Bueno, hasiko gera, pixkanaka, mesedez, 9:30 dira. Pasiak. Bueno, gaur aurrekontuen osoko bilera dugu. Puntu bat bakarrik dugu, lehengo egunean adostu genitun, talde bakoitzak 3 txanda, 10, 5 eta 3 minutukoak. 3 zatitan egingo da eztabaida eta gero azkenean aurrekontu osoa bozkatuko da. Eta zati bakoitzak beren emendakinak izango ditu bozkatzeko. Beraz, hau esan da, hasiko gara. 188. puntua. 2020 urterako Getxoko Udalaren aurrekontu orokorraren proiektua behin-behingorako onesteko proposamena. Uriarte jauna, ez irakurri behar du. Egon badago, hemen bai. Hemen bai. Batzordearen proposamena 2020 urterako Getxoko Udalaren aurrekontu orokorraren proiektua behin-behingorako onestea, sartua dauden erakundetako bakoitzaren aurrekontuan xehetasunak azalduta. Eta gero agertzen da, la kuadro edo laburpen kuadroa. Eztabaidari hasiera emango diogu, hasiko gera Inazio Uriartek izango du hitza eta gero eztabaida edukiko dugu. Eskerrik asko, alkate Anderea. Aurrekontuaren zenbakiak aurkeztuko ditut. Dakizuen moduan, aurrekontu orokorraren kopurua 105,2 milioi eurokoa da, eta banatzen da udalak 69,5 milioi euro, Getxo Kirolak 8,9, borobiltzen ari naiz zifrak, kulturetxea guztiok dauzkazue zerrendatuta eta guztiok dauzkazue zenbaki zehatzak, Getxo Kirolak 8,9, kulturetxea 8,7, udal egoitza 5 milioi euro, Kirol portua 380.000 euro. Udala 11 arlotan antolatuta dago, esan bezala, kopurua 79,5 milioi eurokoa da, eta hurrengoak dira zifrak. Gobernu irekia eta modernizazioa 7 milioi euro, gizarte kohesioa 9,2, herritaren segurtasuna 9,5, hirigintzako plangintza kudeaketa eta disiplina 7,1, azpiegiturak, obrak, zerbitzuak, ingurumena 30,3 milioi euro, kontratazioa, ondarea eta etxebizitza 2,3, sustapen ekonomikoa 2,4, idazkaritza nagusia 3,75, kontu hartzailetza orokorra 2,6, diruzaintza 1,7 milioi euro, eta langileria eta antolaketa 3,7 milioi euro. Zailkatzen baditugu gastuak, aurrekontu orokorrean, langileriak 40,5 milioi euro, ondasun arruntak eta zerbitzuak 43,5 milioi euro, transferentzia arruntak 5,5 milioi euro, inbertsiotan 3,8, eta finantza pasiboak 1,8. Hori guztia gehituta 105,2 milioi eurokoa
esan dugun moduan. Elkarrizketa. Eztabaidarekin hasiko gera, bai? Beraz, lehendabiziko blokea, enmiendas a la totalidad. Eztabaidatuko ditugu, Elkarrekin Podemos, zeureena da hitza. Romero Andrea, 10 minutu. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Buenos días a todas. Egunon guztioi. Gaur, behingoz 4 urte eta gero berriz ere eztabaidatuko dugu udal aurrekontuen inguruan osoko bilkura areto honetan. Azkenengoak 2016ko erdialdean eztabaidatu ziren eta urte horretakoak eztabaidatu ziren naiz eta 2015 egin behar zen hori. Kontuan hartuta kontu hauek gustatuko litzaidake abia puntua kokatzea. Ematen du ziklo ekonomikoak urte gogorrei eman diela amaiera krisialdi ekonomikoaren ondorioz eta konplexuak izan dira urte horiek kudeaketaren ikuspegitik asko murriztu behar izan direlako diru-sarrerak. Hala eta guztiz ere, ekipamenduak eta azpiegiturak hobetu dira. Lortu da horrez gain udal zorra murriztea eta aldi berean diruzaintzak oso egora ona izan du. Halaber, zerbitzu berriak ezarri dira herritarren eskariei erantzuteko eta aldaketa sozialei erantzuteko eta edapeneko ziklo ekonomikoa baiezta daiteke heldutzen ari dela eta ematen du hori islatzen ari dela udaleko diru-sarreretan eta hori ez dugu esaten guk, baizik eta udalaren memoriak eta aurrekontuetan hori esaten da hizkuntza maskulinoa bakarrik erabiltzen duena gainera eta ez gaude bat ere ados. Hala, esan beharra dago ikuspegi hori ez dela benetan egokia eta ziklo ekonomikoa aipatzen da, naiz eta Urkullu lehendakariak iragarri duen krisialdea egongo dela. Ematen du, Euskadi mailan diagnostikoak esaten duela, ez gaudela egoera honean eta alderdi berak getxon esaten du ziklo ekonomikoa edatzen ari dela eta are gehiago. Esaten dute zerbitzu berriak ezartzen ari direla, herritarren eskariei eta aldaketa sozialei erantzuteko, baina nola egin dezakete hori horrelako egoera kontuan hartu gabe? Ematen du egoerak txarrera egingo duela eta politika desberdinak ari gara orain proposatzen eta zuek ikusi nahi ez duzuen zerbaiti erantzun behar diogu. Eta sakonki aztertzen baditugu aurrekontuak zalantza asko ditugu, kontu batzuk beste batzuekin ordeztu beharrean beste zerbait egin beharko genuke. Hala, udal honek esaten du 2020an 96 milioi gastatuko dituela eta hirigintzan 140 iaia gastatuko da. Plangintza urbanistikoan, azpiegituretan, obretan eta bar. Hala, 9,6 gastatuko da gizarte kontuetan eta 3% gutxi gora bera berdintasunean. Eta esan dezakegu horren inguruan berdintasunaren 100koa getxoko udal aurrekontu osoan ez dela 100 heltzen. Eta hauek dira gobernu taldearen lehentasunak eta egon dira ingurumeneko gauza batzuk oso txikiak izan direnak eta txakurren goroskia jasotzeko izan direnak eta oso gutxi kostatu dutenak, baina aurrekontu bera dago berdintasunerako eta dago oso konpromiso txikia getxon gizartearen eremuan eta gainera askok esaten dute ez dagoela etxebizitza eskaririk getxon, baina bai badago, hala ere ez zaio erantzun egokia ematen arazo horri eta oso 100ko txikia bideratzen da etxebizitzara. Bakarrik legeak esartzen duen gutxiengo hori eta etxebizitza gutxi daude babes ofizialeko araubidean eta gainera ez dago gizarte alokairurako eskubiderik. Beraz, ez gaude ados. Lehenik eta behin ez gaude ados dirua banatzeko moduarekin eta hori zertarako bideratzen den. Horrekin ez gaude ados. Gainera esfortzu handia ematen da eskariei erantzuteko. Zeintzuk dira eskariak? Ikusiko dugu 2019ko osoko bilkura honetan daukaguna. Musika eskola. Ematen du gero eta gehiago helburua dela musike barrin jartzea arreta guztia laster amortizatzeko ematen du. Batetik, musike barrik, getxantxokiak eta musika eskolak zutena barne hartzen duela, baina gero bestela kudeatzen dira. Eta gainera, badago arazo bat musika eskolako plazekin. Ez daukagu daturik, naiz eta esaten diguten badaudela eskuragarri, baina ez da egia, ez dakigu zenbat jende geratzen den kanpo. Ez dugu jakin nahi
nor sartzen den eskolan, hori badakigu, baina badaude beste pertsona batzuk eskaera egindakoan kanpo geratzen direnak eta ez daukagu horren inguruko informaziorik eta badakigu jende asko geratzen dela kanpoan. Kulturetxeari dagokionez, berritasuna da kuota jarriko zaizkiela kultura kontsumitzaileei, bazkideak orain klub handia gara. Bakarrik nahi ditugu bazkideak diru-sarrera gehiago eskuratzeko eta ez diegu arreta nahikoa ematen onurei. Ez dakit, udala enpresa bilakatzen ari da, zer nolako kudeaketa da hau? Batzuek esaten dute kuota jarri behar direla eta askok esaten dute ezin dietela familiei kuota finkoak esarri eta badaudela garrantzitsuagoak diren fakturak. Batzuek ordaindu halko dute, baina horrez gain esan beharra dago BIP den klub baten antza daukala udal honek eta ez dela udal bat berez eta kultura kontsumitzeko aukerak eman behar dituela. Udal egoitzari dagokionez, esan beharra dago udal egoitza publiko bat daukagu eta tasa 105 igo da eta horrela jendeak gero eta gehiago ordaindu beharko du bertan egoteko. Zuek benetan alduzue hori ordaindu? 2.200 euro hilean, hori ordaindu behar da, nik ezin dut adibidez hori ordaindu. Hauze ez da aurrera pauso bat, kontziliazioa, arnasketa, bideratzeko eta adinekoak zaindu behar dituzten pertsonak laguntzeko menpekotasuna dutenak. Horregatik getxo elitista eraikitzen ari gara eta ez esan berriro ere hobariak daudela. Arazoa da prezioak ikusita jende askok ez duela planteatzen aukera hori zerbitzua erabiltzekoa, alegia. Agian hitz horietaz gogoratuko zarete esaten duzuenean egoitza publiko batean libre dauden plaza asko daudela. Eta gainera udalerri honetan leku guztietan bezala gero eta adineko gehiago daude eta menpekotasuna duten pertsona gehiago. Hala, arreta ereduari buruz hausnartzen gaudela esaten duzue etengabe eta agian akatzen bat egin duzue eta getxo kirolakeki dagokionez organismo honek diru pilo eskuratzen du urtean, ez bakarrik udalak ematen dionagatik, baizik eta kreditu asko dituelako, mota guztietako obrak, azterlanak eta kontratazioak egiteko. Badaude pertsona batzuk aukerarik ez dutenak instalazio horietara sartzeko, oso garestiak direlako instalazio pribatuen antzera. Eta ez dugu guk esaten bakarrik, orain dela denbora asko aztertu genuen eta auzokide asko kelarazi digute. Agian pentsatzen duzue, kuoten eta bazkideen kopurua murriztu dela jende gutxiago gaudelako udalerrian eta egoitzan bezalaze, agian eraikitzen ari zareten getxo elitista horren inguruan hausnartu beharko duzue, baina hauze ez da hemen amaitzen. Lehen esan bezala, etxe bizitza arazoak daude, eta gazteek ez daukate aukerarik alokatzeko eta daudenak oso garestiak dira egungo enpleguekin ordaindu ezin direnak, eta askok ezin dute pentsatu ere egin etxe bizitza bat erostea hipotekarik ezin duterako ordaindu. Zer egingo dugu? Zein da konponbidea? Etxe bizitza librea, babes ofizialeko etxe bizitzak salmentan edo tasatutako etxe bizitzak oso garestiak? Gainera, erosketari dagokionez, hiri garestienetako bat gara Espainian, eta gero eta zailagoa da getxon bizitzea, eta noski hori harin liteke laguntzekin, obariekin, diru laguntzekin, jendeak ordainketak lasaiago egin alizateko, baina zer egiten ari gara? Orain dela 2 urte, kontribuziorako laguntzak baztertu dira eta gaztentzako alokairurako laguntzak baztertu dira eta harrigarria bada ere 2020rako onartu dira kreditu gehigarri baten bidez eta ez aurrekontuetan aurretik egin den bezala. Horrez gain, OHZ eta trakzio mekanikoko ibilgailuen zerga igo dira eta ez dago inolako errekargurik utzik dauden etxebizitzen jabeentzat eta gainera egoitzako getxo kirolakeko eta kulturetzeko tasak igo dira. Ematen du, zuentzat ez dela krisialdirik egon eta ez dela egongo, baina jendea itotzen ari zarete gastu pilorekin, abantaila gutxirekin eta laguntza gutxirekin. Agian Urkullu lehendakariarekin eta gobernuarekin hitz egin beharko duzue. Haiek argi eta garbi eta publikoki esan dutelako krisialdi bat etorriko dela eta getxon ez zaio jaramonik egiten krisialdi horren iragarpenari. Zue jakingo duzue zer egingo duzuen. Guk ohartarazi dizuegu eta jende asko etorri zaigu esan agobiatuta daudela OHZ ezin dutelako ordaindu. Jakin beharko zenukete zer den horrela bizitzea, horrelako barbaritateak ez egiteko eta etorkizun oparoa eskaintzeko. Amaitzeko oposizioarekiko
jokaera eta jarrera nabarmendu nahi dugu. Legegintzaldiaren hasieran pentsatzen genuen udalbatza berriarekin eta politikako erritmo berriekin kortesia deia egitea ahaztu zitzaizuela eta bilera ezenutela deitu ahaztu zitzaizuelako, baina harrigarria da, orain asanoan gaude, iaia abenduan eta alkatetzatik ez dute erakutsi horrelako errespetua beste taldeekiko. Eta hori espero genuen aurreko alkateak egin zuelako eta logikoa den bezala beste udal batzuetan legegintzaldia astean egin delako. Eta bitxia da aurrekontuak heldu direla eta pizkanaka enteratu garela, karitatea heldu dela gobernura eta desira batzuk onartu dizkigute oposiziotik, emendakin gisa aurkeztu ditugunak onartu dira, baina txikiak direla esaten dugu oso txikiak direlako. Guk espero genuen deitzea, jesartzea eta gauzak adostea. Adibidez, ez da emakumeen etxeari buruz hitz egiteko aukerarik eman. Eta talde askok eskatu dugu hori urteetan zehar eta gainera kalean eta mugimendu feministan hori eskatzen da. Eta ematen du aurrekontu honekin herritarren eskariei erantzuten zaiela esatea ez dela benetan zentzuduna edo behintzat ez dugu hori partekatzen Elkarrekin Podemosen. Eta horregatik guztiagatik onartzeko ekartzen diren aurrekontuak baztertuko ditugu eta horregatik guztizko erabateko emendakina aurkeztu dugu. Eta Diaz Anderea, zeurea da txanda. Mila esker, alkate Andrea, egunon denori. Lehenik eta behin, nabarmendu behar da osoko bilkura areto honetan gaudela aurrekontua eztabaidatzen 2020 ekitaldirako eta naiz eta normala den orain dela 4 urte ezirela aurrekontuak eztabaidatzen 2016tik. Aurreko gobernu taldeak, EAJak, PSEek eta EH Bilduk adostu zituzten aurrekontu horiek eta luzatu dugu aurrekontu hori gaur egun arte. Apur bat atzerago bagoaz, aurrekontua 2011koa da. Beraz, saio hau are garrantzitsuagoa da. Luzatutako aurrekontu batekin lan egiteak zaildu egiten duelako udal ekintza. Batzuek esaten dute rodilloa dela gure jarduteko modua. Asko entzuten da oposizioaren eskutik adierazpen hori, baina egia da gobernu gehiengo bat daukagula eta desberdinen arteko akordioak eragin du gobernu hau. Eta horregatik egitate horrek eragiten du zentzurik ez edukitzea adierazpen horrek. Gehiengoak zilegitasuna dauka proiektua egikaritzeko, izan ere horretan datza demokrazia eta emendakin asko onartu dira, 123 heltzen direnak. Gainera, 20 milioi euro gastatuko dira herritarrek aukeratutako proiektuak egikaritzeko eta guretzat lehentasunezkoak dira. Horiek ez dira modu bakarrak parte hartzeko, aurrekontuan parte hartzeko. Sailek parte hartzeko mekanismo desberdinak dituztelako, elkarteak entzuteko, merkatariak entzuteko, gizarteragileak entzuteko, eta horrela lehenetsi daitezke proiektuak eta jarduketa hildo desberdinak. Tresna hau giltzarria da gure udala kudeatzeko eta herritarren onurako lan egiteko eta beharrak asetzeko. Esan den bezala, aurrekontu honek 105 milioi euro inguru ditu eta igoera 4% ingurukoa izan da aurrekoarekin alderatuta. Eta PSEtik bi gauza nabarmendu nahi ditu, oso garrantzituak direnak. Batetik, diru sarrerak areagotu dira, beste arrazoi batzuen artean, edapen zikloa dago eta zinegotzi arduradunak azalduko du hori, baina kontua da gobernu taldeak eguneratu dituela zergak 1,1 eta erakunde autonomoetako tasak. Adibidez, Getxo Kirolakeen ez ziren horiek eguneratu 2007tik, hau da, orain dela 12 urte zirela eguneratzen. Zergatik, erantzukizunat daukagulako eta jasangarritasuna bermatu behar dugulako zerbitzu publikoetan eta horien kalitatean. Eta horretarako eguneratu behar dira tasa horiek gastuaren arabera. Horrez gain zorra amortizatu da diruzaintzako likinaren kargura eta 2020an hori egiten jarraituko da zorra kendu arte. Horrela, mandatu honetan ez dugu zorrik edukiko legegintzaldi plana egikaritzeko. Hala, proiektu garrantzitsuak ditugu eta konpromisoa hartu dugu itun honetan, koalizio itun honetan eta adibidez, apoa idatziko da, eta horrela gure lurzorua zainduko dugu, denok dakigu oso eskasa dela lurzorua, eta etorkizuneko getxo sortuko dugu berdintasunean eta jasangarritasunean eta errespetuan oinarrituta, ingurumenarekiko errespetuan. Horrela, konponbide onak
emango dizkiogu etxe bizitzaren arazoari. Batzuei gustatuko litzaieke 3 hilabetetan konpontzea, baina hori ezin da egin. 2020an lan egingo dugu eta etxe bizitza beharrak aztertuko ditugu kolektibo guztienak, eta EH Bilduk esaten du ez duela hori behar, oso ondo ezagutzen duelako zein den gizarte ikuspegia osorik eta zeintzuk diren etxe bizitza moten beharrak, non jarri behar dugun arreta, zenbat sortu behar ditugun, zer eskatzen du kolektibo bakoitzak, zein den bakoitzaren profila, zein den guraso bakarreko familien eskaria, bakarrik bizi diren pertsonen eskaria, zenbat pertsona dauden etxea mugikortasunik gabe. EH Bilduk dana daki eta azterlanak egin beharrean agian EH Bilduri galdetuko diogu zer egin. EH Bilduk oso argi dauka diagnostikorik gabe zeintzuk diren beharrak oraingoak eta etorkizunekoak, eta egikaritzeko ez du planifikatu beharrik, kontuan hartuta zeintzuk diren bere ekarpenak, eta guk arreta handiz entzuten dugu berak esandakoa, haiek esandakoa. Guk uste dugu berritu behar direla etxebizitza azpiegiturak gizartearen eremutik hobeto erantzuteko, cohousing ekimenak bultzatzeko, bitartekaritza errazteko, trukeak errazteko, eta guk uste dugu aztertu eta planifikatu behar dugula. Hain zuzen ere 2035erako plan bat ezarriz, eraikuntza beharrak aztertuz, zer nolako eta zein motatako beharrak dauden, zeintzuk ez diren orain arte bultzatu gazteen emantzipazioa albidetzeko eta Europarekiko antza handiagoa izan dezagun horretan. Bakardadeak kontuan hartu nahi dugu eta dimentsionatu nahi dugu ostatua eta ostatu baliabide gehiago eman nahi dizkiegu ahulak diren pertsonei. Mugikortasuna erraztu behar diegu aniztasun funtzionaleko pertsonei eta elkarlanean ibili behar gara erkidegoekin eta gure proposamena ezagutzeko denbora izango dute. Hala gizarte zerbitzuak defendatuko ditugu, kalitatezkoak, eta konpromisoa daukagu prestazio ekonomikoko eskaera guztiak asetzeko eta oinarrizko behar guztiak asetzeko helburua daukagu. De seguir desarrollando e innovando. Garatuko dugu eta berrituko ditugu azpiegiturak, berdintasuna bultzatzeko gizonezkoen eta emakumezkoen artean. Politikak sustatuko ditugu eta Elkarrekin Podemosi gogorarazi nahi diogu 130 igo dela partida eta berdintasunerako 2. planaren diagnostikoa egingo da hurrengoa idazteko. Hala, genero ikuspegia txertatuko da aurrekontuetan eta bereiz egingo ditugu datuak. Hala, aniztasuna txertatuko da getxo hezitzailea eta hartzailea izan dadin, lagunkoia izan dadin getxo adinekoekin eta ahulenak babestu dituen getxo bat eraiki nahi dugu. Gazteak lagunduko ditugu haien mota guztietako gaitasunak eta eskumenak garatuz guantet bezalako programekin. Lasai egon, benetan laguntzak izapidetuko ditugu emantzipazioa bultzatzeko orain arte egin dugun bezala, eta horrez gain beste oztopo batzuk kenduko ditugu uneren batean laguntza hori behar ez izateko. Bermatuko dugu horrez gain konpromiso gisa 0,7 garapenerako laguntza gisa. Hori da gure gizarte konpromisoa eta solidarioki garatu behar dugu hori oso desberdina den mundu honetan. Aurrekontu honekin aurrera egingo dugu gure konpromisoan, jasangarritasunaren eta zaintzarekin, ingurumenaren zaintzarekin daukagun konpromisoa bultzatuko dugu eta gure merkatariak babestuko ditugu, inbertsioa egingo dugu kirolean eta kulturan, hori behar dugulako osasuntxoak, kritikoak, askeak eta aurrerakoiak izateko, eta hori egingo dugu gizarte eragile guztiekin, getxok badaukalako gizarte elkarte egintza handia, konpromiso irmoa duena, eta hor dago gure apustua, eta hori partekatzen dugu, eta horregatik 5% baino gehiago igo da diru laguntzen kopurua eta 5 milioiak gainditzen ditu, eta diru horrekin proiektu asko garatu ahalko dira eremu desberdinetan. Elkarrekin Podemosek osoko emendakinean ez ditu hildo asko aztertzen aurrekontuen proposamenari dagokionez, besterik gabe kesa bat egiten du demokraziarik ez, parte hartze politikorik ez, hori da bere kesa, eta gustatuko litzaidake gogoraraztea ona eta batzordetara ekartzen diren proposamenetan botoa beti dela sistematikoki ez. Horregatik parte hartzea existitzen da eta nire ustez zentzua edo emandako azalpenaren zentzua helburua ez da oso eraikitzailea.
Horrez gain, hau da, esandakoaz gain gustatuko litzaiguke beste proposamen bat egitea eta gauza bera gertatzen da EH Bilduren kasuan. Ez dugu uste lan eraikitzailea denik. Hala, aurreko egunetan aurrekontuak aztertu ditugu eta 2016ko azalpenak aztertu ditugu eta gauzak asko aldatu dira. Ematen du ez dutela gehiegi eraikin nahi eta gainera esandakoaren zati handi bat ez da egia naiz eta errepikatu ez da egia diru laguntzak kenduko ditugula emantzipaziorako laguntzak. Ez da egia bonboi platillo iragarri zenutena soldaten igoerari dagokionez, ez delako hori egin, ez dira soldatak igo, enpapelatu zenuten udalerria baina ez zenuten zuen burua zuzendu. Esaizuelako gezurrik esatea asola. Zein izango da urrengo gauza diru laguntzak kenduko ditugula, gero esateko konpontzen denean edo konturatzen zaretenean esateko zuek konpondu duzuela? Alderdi Popularraren osoko emendakinari dagokionez, zergak eta tasak igo direla esan nahi diet. Udalaren egoera kontuan hartu da eta ezin dira horiek izoztu. OHZ igo da eta zirkulazio zergak igo dira beste administrazio batzuetan ere bai eta hori da beharrezkoa gaur egun zerbitzu ona eman nahi badiegu gure herritarrei. Eta gure galdera da, nola da posible diru sarrerak ez igotzea eta aldi berean erantzutea proposamen guztiei? Batzuetan hobe, besteetan modu okerragoan, batzuetan positiboagoak dira eta besteetan ez, baina hilero ekartzen dituzue proposamen batzuk, nola ordaintzen da zuek eskatzen duzuen hori? Proposamen askoren alde gaude positiboak direlako, baina bete beharra daukagu urtero planifikatzeko, jakiteko legegintzaldi honetan non jarriko dugun arreta eraginkortasunez galtzeko eta gobernuaren lana oso garrantzitsua da, baina horrez gain oposizioaren lana oso garrantzitsua da kontrolean, fiskalizazioan eta proposamenak egiteko eta laguntzeko beharrezkoa denean, baina argi dago oso komendakin hauen bidea eta helburua ez dela hori. Díaz Andrea. Eta Rodríguez jauna zure txandara. Bai, egunon. Bueno, egia esateko, gustatuko litzaiguke osoko zuzenketa aurkeztu beharrez izana, baina ez diguzue beste biderik utzi. Eta aurkeztu diguzuen aurrekontu proiektuak ez die, inondik inora, naiz eta titularrak erabili, baina inolako konkreziorik ez jarri, etxostarrek dituzten beharrei erantzuten. Are gehiago, esango genuke ere, ez dutela betetzen aurrekontuek bete behar duten funtzio nagusia. Eta da, gobernu taldeak 2020 urterako duen egitasmoaren berri ematea. Aurrekontu hauek ez dira politikoak, aurrekontu ekonomia hutsa dira, legeari egin beharreko moldaketa gutxieneko moldaketa bat, eta bai, onartzen dugu guru lau zuzenketa onartu dituzuela, baina horiek aurrekontua pitin bat hobetzen badute ere, ez dira nahikoa, gure bozkaren zentzua aldatzeko. No es suficiente haber aceptado 4 de nuestras enmiendas, las de menor valor. Ez da nahikoa gure zuzenketetatik 4 onartu izana, balore ekonomiko handikoa direnak, gure bozka aldatzeko. Ez dira, ez zalantzan jartzen duelako horretarako arrazoia, zuzenketak onartzaren arrazoia. Gutxi hobetzen dituzte aurrekontuaren proiektuak, baina gauza da guk eskatuta gaudela, ogasun zinegotziak esan duelako benetan harrituta dagoela osotasunari, oso emendakinak aurkeztu ditugulako. Ez dakit horrek zer nolako irudia ematen duen gure lanaren inguruan. Edo bere buruaren inguruan. Benetan ere kezkagarria da. Dira, opakoak eta argitasun eta gardentasun falta da nagusi. Agian itxaropenaren izpirin bat ikus daiteke eta hori onartu behar dugu Getxo Kirolaken aurrekontuetan. Partida guztien izenak berdinak dira, udala aurrekontuetan, eta ugatzoneko zinegotziak esango digu, saiatuko direla, hori zuzentzen, baina gauza bera esan zigun 2016 urtean, negoziazioan eta pleno honetan. Beraz, saiakera baitzak ustu ditu, ustelak bihurtu, eta bere sinisgarritasuna eta aurrekontu proiektuaren sinisgarritasuna eta eraginkortasuna lurperatu. Son presupuestos opacos, si lo hemos dicho más una vez. Aurrekontu hauek ilunak dira, behar bada EAJ eta PSE horrela kontrol politikoa lortu nahi dutelako, bestela estudios y trabajos técnicos izena eman diezaiekegu aurrekontuei, eta hortxe ikusten da gobernu taldearek zer lan egin nahi duen. Hori aztertzen hasten bagara, norbaitek, edo guztiok aurkituko dugu zergatia da bestela, aztertzen jarraitu behar da. Aurrekontua gardentasunatarian jazten behar dira, dauden moduan inok ez ditu ulertuko, baina gero panfleto hau egiteko errazagoa da, ez da? Gobernu taldearen aurrekontu panfletoa egiteko.
Kontzeptua guztiz aldatuta agertzen dira gero panfleto honetan, eta bertan esaten digu gobernu taldeak zer egingo duen. Eta esan bezala ogasun zinegotziak esango dugu, saiatuko direla gardentasuna hobetzen, 2016an gauza bera esan zigun, baina ez du egin, eta zinegotzi berbera da. Eta 4 urte pasatu dira, bera sinesgarritasunik ez du inolaz ere. Baina, Getxo Kirolaken aurrekontuaren kasuan, badugu hor bestelako eszepzio bat, eta esan beharra dago. Ikusko dugu ze partida dauden oraindik promestuta eta zeintzuk ez, baina Getxo Kirolakeko aurrekontuari erreparatuz gero guztiok ikusiko dugu partidak ondo zenbakituta badaude ere legearen arabera, zertan gastuko den dirua, zenbat diru gastatuko den ez daki zertan, 3.000 euro esate baterako korreorekin azterketa baten, 2.000 euro webgune baten, ikus dezakegu kasu horietan, balora daiteke eta guretzat aurrera pausoa da. Uste dugu hori dela bidegokia elkarrekin lan egiten hasteko, baina Getxo Kirolaken aurrekontuan ere badago beste zerbait. Zera erakusten du, ogasun zinegotziak esandako ez dela egia. Aurrekonta beste modu batera aurkeztea posible da, argitasunez jendeak ulertzeko. Aurkeztu diguzuena da oso kontinuista. Azkenean egiten duzue aurrekontu proiektuaren hori hartu, pixkat igo, partida batzuk igo, beste batzuk kendu, eta tira, hori da zuen aurrekontua. Zer gertatzen da horren ostean? Gertatzen da ikusten diren gauzak, eta ikusten diren gauzak ez datoz bat esaten diren gauzekin. Entzun diogu, ointxe bertan, entzun diogu Alderdi Sozialistako bozeramaleari esanez diru laguntzak igo direla. Guk dakigunez, jai batzorretako diru laguntzak, kirol elkartetako diru laguntzak eta kultur elkartetako diru laguntzak bere horretak geratu dira. Ez dira igo, izoztu indira. Badakigu, izoztu hitza ez zaizuele bat ere gustatzen, baina gauzak horrela dira. Esaten duzue ekonomia arloari eman diozuela garrantzia, baina dirutan ez da hori ikusten. Ez da bate ikusten, zenolako garrantzia eman diozue ekonomia arloari. Ekonomia arloan jartzen duzue zuen eredu ekonomikoa dauka funtsa turismoan eta lan prekaritatea, baina turismoan turismo eredu txar batean. Entonces decíamos que los presupuestos son continuistas y son restrictivos. Esan dugu mugatzaile direla zuen proiektuak, Diaz zinegotziak esan duena gorabera izan ere, ikusi behar da PSek asko galdu duela honestasunean, eta esperientziak erakutsi digu hori, eta berak esandakoa gorabera gauzak ez dira horrela. Diru laguntzen kasuan, kultur elkartei, kirol elkartei eta jai batzordearen emandako diru laguntzak izoztuta daude, eta horrek diru laguntza garrantzitsua jasotzen ditu, baina izoztuta daude. Etxe bizitza arloaren kasuan ere, 61,8% murrizketa izan du etxe bizitza arloak. Horiola da, paperetan dago. Nik ulertzen dut, ulergarria egiten zait, urriaren 10. bileran esandakoa ezin jakin izatea, faduran esan ziguten. Ulertzen dut, ez jakintasun hori, baina areto honetan gaude 3 pertsona badakiguna zer esan zen. Eta esan zen emantzipaziorako laguntzak kenduko zirela. Eta nien nintzen egon momentu hartan, baina bai egon nintzen ogasun batzordean komentatu zenean. Eta, audio daukagura ez ikusiko dugunok esaten duen egia. Zer daukate gure aurrekontuek etxe bizitza arloan? Ez naukan asmorik hau honetan sartzeko, baina, esango dut gero. Esan bezala, aurrekontu kontinuistak ditugu, murrizketak barne hartzen dituztenak, eta obsesio bat ere bai. Obsesioa eta jakiteko batez ere guraldetik nora doan dirua. Inbertsioak eta inbertsioie gainera gehienak dira de reposizion, eta ez hori bakarrik, gero aurrekontua egiten, edo prentzaurrekoa egiten duenean gobernu taldeak, zer saltzen du aurrekontua hauetatik? Aurreko urteetan erabakitako proiektuen jarraipena. Ereagako eta Urki Jobasoko maldan konponketa, eta Manuel Gainzako parkina. Aurreko urteetan erabakitako zerbait eta finantzatutako zerbait. Hori da, aurrekontu honen izarrak, nolabait esateko. Baina badago beste izar bat aipatzen ez duena, eta da Getxo Antxokia. Getxo Antxokia edo musike barrik 2.194.000 euro eskuratzen ditu aurrekontu honetatik. Behin baino gehiagotan esan dugu, jakin nahi dugula zelan kudeatuko den eroi, eta improvisazioak dakarrela diru zauketa. Eta momentuz ikusten dugula, Getxo Antxokian 2.000.000 euro baino gehiago inbertituko direla. Y de ellos 1.375.000. Eta horietatik 1.375.000 euro mantenimenduan. Eta diru sarrerak ez dira 700.000 heltzen.
Hori da aurreikuspena, baina improvisazioen kapituluan zer azpimarra genezake, bagunekatuta gaude beti eta beti entzuteaz, Getxo antzokian zenbat diru sartuko den kongresoan gandik, itunen gandik, bileren gandik, 5.000 euro inguruko aurreikuspena dago. 5.000. Karo, diru sarrera horiek izateko plangintza bat izan behar dugu eta ez daukagu horrelakorik. Beraz, lekziorik ez eman. Zerbait, egia da zinkin fadurak egin dituela gauzak ondo, ekarri dituela proposamen ona, baina zinkin fadurak badauka beste arazo nagusi bat, eta batez be dala kirol politika guztia faduran konzentratzen zuela. Etzan egin zinkin kirola, edo etzen egin izinolako hausnarketa Getxoko kirol azpigituren inguruan. Eta zentzu horretan, faduran konzentratuko da inbertsio guztia, baina aldiz ez da pentsaten, zergaitik ez da konpontzen esaterako Andramariko polikiroldegia, zergaitik ez da pentsaten Zubiletan egin daitekela zerbait, edo zergaitik ez da bilatzen neguri langileen esaterako beste aukera bat. Egin daitezke polikiroldegi txikiak edo azpiegitura txikiak balio anitzekoak, baina horretan ez da pentsatzen. Diru guztia jungo da zinkin fadurara a apoyar el deporte, pero para apoyar el deporte no nos parece que Baina ez dugu uste horretarako hoberena izango denik diru laguntzak, kirol elkarte emandakoak, izostea. Baina gutxienez, gobernu taldeak onetsi du diru laguntzen lerro bat, 25.000 eurokoa, guk proposatutakoa, emakumen artean kirola sustatzeko. Musika eskolaren eta egoitzaren inguruan zer esan, arazoa dago. Izan ere, esaten da, kuotak igo behar direla, herritarrek ordaindu behar dituztela igoera horiek, eta gobernuak ez du zerbait eskatzen. Gainerako administrazioen ekarpenak ez ditu eskatzen, Eusko Jaurlaritzari ez dio zer eskatzen musika eskolaren kasuen, eta ez da aldundiare egoitzaren kasuan. Zerbitzu hauek Bizkaiko Foru Aldundiari dagozkio, eta ez diogu ezer eskatzen. Ondorioz, kalitate txarreko zerbitzuak ematen dira. Amaitzeko, udal euskaltegia. Ahaztu zaizue, baina aurrekontuen ondorioz hilzorian dago. Hilzorian dago eta bertako langileak zahartzen ari dira. Eta inork ez du haiengan pentsatu. Inork ez du euskaltegiaren etorkizunan pentsatu. Eskerrik asko, Rodríguez jauna eta Andrade jauna zeurea da txanda. Gracias, señor alcalde. Egunon guztioi da eskerrik asko, alkate Andrea. Gaur osotasunari aurkeztuko diogu emendakina, Getxok behar duen aurrekontua berarentzat ona izan behar duela uste dugulako. Ekintza politikoa islatzen duen aurrekontu bat. Diru sarreren atalean lehenik eta behin ikusten dugu, zuen aurrekontua OHZ-an 5% inguruko igoeran oinarritu duzuela. Incremento del valor catastral de todas las viviendas. Eta katastroan ere ikus dezakegu igoera berbera. Hala ere, zuek ez dituzue aldaketa batzuk onartu, esate baterako hobari batzuk aplikatzea Portusarreko biztanleen kasuan, eta katastroan badute 18% igoera horiek jada, gainera zirkulazio zerga ere Bizkaiko altuena daia da. Eta ez duzu asmorik hobaririk eskaintzeko gutxiago kutsatzen duten ibilgailuen kasuan. Getxo kirolaken tasa ere gora, 5%. Kideak joan ez daitezen. Eta gauza da, kuota ordaintzen dutela zarkituta dauden instalazioak erabiltzeko, eta sarbidea gainera ez da kontrolatzen. Como los frontones, las pistas. Frontoia eta padel pistaren inguruan, tenis pistaren inguruan, jendeak ikusi du, eta ez du ordaindu nahi. Eta ez dirak bazkideak jada. Ez dakit normala den, baina gauza da ez da hobeto izango kuota jaistea, sozioa mantentzeko. Tasak 5% gora, egin nagusien egoitzaren kasuen, musika eskolaren kasuan, eta guk uste dugu administrazionek esfortzu handiago egin behar zuela. Eta ni dio, zertarako? Zertarako igo dituzu zergak? Tasak, ez, PSeko jaun Andreok, ez da zer bermatzeko, ez da zerbitzua bermatzeko. Diru irabazteko baino ez duzu egin. Zue bildutakoa azkenean ezingo duzue arrastratu. Izan ere, urtez urtez, ia erdia gastatu gabe gatzen da. 40 milioi euro sobratu ziren pasaden urtean. 2017an 45 milioi. 2016an? Tasak igo zenituzten azken aldian? 47 milioi euro soberan. Hau da, zergak igo zenituzten dirua irabazteko. 47 milioiko soberakina azken aldian. Hau da, tasak igonda irabazi zenuten zenuten gastatu. Eta bien bitartean zer ikus dezakegu? Diru sarrera modura kontsideratzen dituzula alokairuen zenbatekoak. Eta badituzela aurrekontuan sartu gabeko diru sarrerak. Hori bai, Alangoko lurzatiak alokairuan jartzeko kezka hartu duzue, hainbat urteren ostean. Baina ez astu egin zaizue diru sarrera horiek aurrekontuetan sartzea.
baina ematen du horren arabera egin dituzela aurrekontuak. Eta gainera, euskaltegiko, kafetegiko eta beste kafetegirako diru-sarrerak ez dituzue kontutan hartun. Ez da algortako tokirik onenean dagoen batzokiaren diru-sarrerak ere. Modu berberean, Manuel Gainzako aparkamentu ere ahaztu duzue. 2020rako obrak bukatuta egongo dira zuen arabera. Logika simplea da, eta horrek zertara daramagu, 2020an lurzati horiek, hobeto esan da partzela horiek okupatu behar direla, termibusen bezalase, ez da? Baina gaur egun zuek esan duzue jada ez direla eskuragarri egongo 2020ra arte partzela horiek. Eta beraz, aparkaleko hau ez dela martxan egongo, lotxagarria benetan, espero dugu, urrengo hauteskunden zain egon behar ez izatea, aparkaleko hauek erabilera izateko izan ere, algortak behar ditu. Gure proposamena zein da? Aparkaleko hauen kasuan? Urtean, 500 euro, 51 euro ian, alokairu tasa hori jartzea bizilagunentzat. Eta diru hori guztia, beste aparkaleku bat egiteko inbertitu dezakegu aretan esate baterako. Eta gastuen kasuan zer? Lehenengo galdera. Zergatik sinestu behar dugu proposatutakoa? Zergatik onetsi? 2019an beste batzuk aurkeztu zenituzten. Eta getxo berri begira zer gertatu zen. Esan zenuten 3 milioi euroko inbertzio egingo zela etxe bizitzan. Eta zuek atzo aurkeztu zenuten horretan ikusten dugu 31.000 euro bakarrik gastatu diela. Zer gehiago esan zenuten? 3 milioi gastatuko zela argiteriaren kasuan, espaloiak egiteko, eta bar. Eta 73.000 euro argiteri publikoan 0. Estoldetan eta beste 0 beste imagozatan. Hori ze gastatu da. 2018an? 750.000 euro areetako estazio urbanizatzeko. Eta kasu honetan gauza berbera datorkigu. Eta 2018ko aurrekontua zegoen. Zer gehiago promestu zenuten? Alangoko plaza. Zer gehiago? 750.000 euro argiteria publikoan. Eta 150.000 erosteko lizentziak emateko. Oraindik hortxe dago. 4.250.000 euroko promesa etxe bizitza sustatzeko. Norbaitek ikusi du edo sinesten du? Nik uste dut inok ez duela zua sinesten, baina bueno, goaz errepasatzera aurrean duguna. Gaurko aurrekontuak 180an kudeak eta arrunterako gastatuko dira. Eta ez inbertsioetan. Inbertsioetan gutxiegi daukagu. Gure udalerria hobetzeko gutxiegi daukagu. Eta inbertsore guztiek bezalaze, gaur ere 2018an bezalaze berriro aipatzen dute areetako geltokiko plaza. Baina 2010an ere egin zuten, udal hauteskundea baino lehenago, gauza bera esan zenuten, plaza hori konponduko zenutela. Eta portal guztietatik joan zineten hori predikatzera, oraindik horren zain gaude. Eta Neguri kasuan, Fuertealagale inguruan, San Martinin, Casa de los Maestros izenez ezagutzen dugun eraikina, zer gertatzen da hoiekin guztiekin. Beste horiek eta beste arazo asko ditugu aurrekontu honetan. Ez dira konpontzen. Nagusien etxea abandonatuta dago. Izugarrizko goterak daude, zetasunak, banku edo zerleku bakarra dago kalean. Destrozatuta dago da ez duzu berritu. Gimnazioa eta da guztiak, udal kiroldegian guztiak estropeatuta. Beraz, pentsa dezagun zer egin behar dugun. Proposamenak pila bat daude. Kulturetzeko 3. solairua asko utzi beharra dago, gaztentzako diseinatuta dagoelako. Beraz, ez autu dirua beste gaztetxe bat egiten errekaganen eta erabili 3. solairua. Eta erretiro dunekin zer gertatzen da. 25 metro karratuko lokal bat dute, eta hortik 500 metrotara daukagu beste eraikin bat utxik, urgulekoa. Zuek hauteskundetan espazio hori promestu zenuten. Eta aurrekontuetan zer? Eta zer gertatu da gure kirol instalazioekin nire kide honek esan bezala, ez dago inbertsiorik. Fadura gora eta bera, baina ez da ezer egin eta ez da ezer islatu aurrekontu hauetan. Gainera, prentsaurreko bat eskaini zen aurrekontu horien inguruan aritzeko, eta ez dugu zer ikusten. Gure uste dugu hori egin baino lehenago piztina berri bat egin behar dela Andramarin. Gureak saturatuta dago, Andramarin egin daitekelako berri bat. Guztia antzokian eta kulturrean kontzentratu ordez dibertifika daiteke, Andramari benetan onuragarri izan daiteke getxoren etorkizunerako. Inbertsio falta dago, iniziatiba falta, lidergo falta, paralisiaren islada da. Eta gainera, ikusten dugu izugarrizko denbora luzea ematen dela geldi. Zuek hori baino ez duzu egin. Idazabalgo rampak esate baterako geldiri denbora gehiago egon dira. Zuek ez duzu ezer egin gure udalerrirako eta gu segurtasuna galtzen ari gara. Aurrekontu honetan ez da agertzen herritarren segurtasuna hobetzea. Azken urtean ikusten dugu 125 igo direla lapurreta kotxeetan, udaltzaingoak emandako datuen arabera.
radarren bat daukagu multa jartzeko, eta bar, autobusen paradak eskaintzen dituena, aprobetxan dituena multa jartzeko, hori ez da nahikoa, gauza da gure kaletan segurtasuna irabazi behar dugula. Eta zergatik ez, komisaldegi txikiagoak idieki beharko litzerateke auzo guztietan, gure udaltzain hori laguntzeko, eta horretan gazta ditzakegu baliabide ekonomikoak bankuei eman beharrean. Gure familiengan ere inbertitu dezakegu, 5.000 biztanle gutxiago ditu getxok. Eta gainera gure biztanleak zahartzen ari dira. Etxe bizitza eta lokairu altuena ditugu Espainia osotik. Eta EAJak eraman gaitu horretara. Eraikuntza sustatu beharra dago gure gazteak hemen geratzeko eta berangora edo kanpora joateko. Gure herriguneetan eraikuntza sustatu behar dago. Atzo bertan, osoko bilkura honetan, 64 etxe bizitzaren eraikuntza paralizatu zen Sarriko Baso eremuan, VPOak zirenak. Eta beste 3 urterako horrela geratuko da gauza, hori da zuen politika. Baliabideak behar ditugu gure familientzat. Txekeak, haurtzaindegitarako eta baliabide gehiago behar ditugu eskoletarako. Horretaz gain gure aurrentzarako kultura sustatu beharra dago. Eta nota honenak ateratzen dituztenei sariak eskaintzeko aukera izan behar dugu. Merkataritzen zer? Aurrekontuan hemen ez dago inongo iniziatibarik gurea sustatzeko. Emoten du banku kontuekin kuposi geratzen garela merkataritza arloan, baina ez da horrela. Zalantzari gabe, jaun Andreok, aurrekontu hau ez da getzok behar duena. Baina zer eskatuko dizuegu? Zuek ez arete kapaz udaletxe aurreko barandila konpondu ere egitekota. Eskerrik asko, Andrade jauna, eta Uriarte jauna, zeure. Eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, pues aquí estamos en el debate sobre los presupuestos. Aurrekontuen gaineko eztabaidan gaude. Badut hitz bat oposizioaren jarrera deskribatzeko. Erosotasuna. Zein zentzutan? Esaten da, gehiengo absolutua dagoen kasuetan, EAJaren eta PSren kasuan, eroso izaten dela, baina ikusten dut asko erosago dela oposizioarentzat. Nik ulertzen dut, eta eskerrak eman nahi dizkizuet, EAJaren eta PSek izandako kudeaketagatik. Aurrekontu ditugu hemen, osotasunera emendakinak zein partzialak aurkeztu dira, 100 onetsi ditugu, ez da gutxi. Urrengo gunean, udaltalde batzuek osotasunari egindako zuzenketak mantentzen dituzte, honetxita daudenak kendu ere egin gabe. Eta, klaro, hau aldez aurretik erabakita zegoen, bai, honetxi zeinez, emendakinak, hasierako irizpena daukagu horretako. Baina erosotasunak hor jarraitzen du. Zergatik? Bueno, udaltaldeak honetxiko ditunez, eta honetxiko ez balira ere hor egongo lirateke. Izan ere, gobernu taldeak berriro kudeaketa berdinak ingo du eta kudeatzeko gaitasuna izango du aurrekontu luzatuekin, beraz oposizioarentzat oso erosoa da postura hori. Konpromiso politikotik iesi doan jarrera da, erosotasun hori. Eta udal gobernu taldeari izten dio lan guztia. Bueno, bitugu hemen legegintzaldiko plangintzan arazoak eta aurrekontuaren kontuak aipatu genituen. Eta gauza da, ez da urte honetako kontua bakarrik. Informazio batzortan esan genuen pauso utza direla legegintzaldi osoko aurrekontuetarako. Eta oso ondo planifikatuta dagoela nola joango den finantzaketa guztia, inbertsio guztiak legegintzaldi osoan zehar egin beharrekoak babesteko. Eta gastu arrunten kasuan ere, aipatu ditu Eduardo Andradek eta dio 180 pertsiana irekitzeko dela, eta bere mozioaren gainontzekoan esaten zuen, beste aurrekontu bat egin behar dena, 0 oinarrikoa, baina bueno, eske 100 izugarri altua beharko genuke gai batzuk ordaintzeko, gero azalduko ditudanak. Eta oposizioak ez du hoiek egiterik nahi. Emendakinetan proposatu den bezala. Erabaki politikoei dagokienez, aipatu denez, pasaden legegintzaldian 2 egon ziren aurrekontuetarako. Gobernatzen ari ginen gutxiengoarekin, eta 2016an EAJak Bildurekin aurrekontuak onetsi zituen, geroan Ciudadanos ere batu zen, beraz 6 talde politikotik 4 zeuden, 2 abstentzen minutu ziren eta 2 babesa eman ziguten, negoziazioari esker.
Urrengoetan EAJak akordio bat zeukan, negoziazioa martxan jarrita zeukan, PSrekin eta gobernatzeko gauza bera egin dugu legegintzaldi honetan, eta aurrekontuak EH Bildurekin adosten saiatu ginen. EH Bildu garai hartan beste estrategia politiko bat zeukan eta esen saiatu gurekin aurrekontuak adosten. 2018an zer gertatu zen? Alderdi Popularrarekin negoziazioa eta akordioa lortu genituen. Eduardo Andradek esan zuen akordio historikoa izan zela, eta gero zentzura mozioa aurkeztu zitzaion Rajoiri eta atzera bota zen guztia, baina getxon bazegoen akordio hori. Bi alderdik adostuta, beste bat oposizioan. 2016an ez bezala. Gainera, Ciudadanos, ezin du publikoki esan, baina nik uste dut abstentzio batekin utziko zigula bidea egiten. Eta 4 aldeko boto izango genituela azkenean. Alderdi politiko bakarra egon zen, gugetxo, esena saiatu guri laguntzen. Eta Elkarrekin Podemosek orain gauza bera. Beste bi talde politiko gehiago daude haien aldean, erosotasunaren ondorioz hori aurten. Oposiziotik erosotasunez dihardutelako. Horregaitik osotasunari emendakinak aurkeztu eta gurekin ez dute akordiorik egin nahi. Hala ere, ziklo ekonomiko espansiboa aipatu da hemen, eta hori diola memorian, ez da? Bai. Azkenean BPGA urtean 100 gora igotzen denean ziklo espansiboa daukagu eta hori urteetan errepikatzen denean eta gero ikusten dugunean deselerazioa dagoela, esan nahi du helduta dagoela. Eta esaten zaio ziklo ekonomiko espansiboaren heltzea. Terminoa argia da, erabiltzen da, eta ez du zalantzarik sortzen, ez dugu berriro interpretatu behar. Hori bai, momentuz hazkunde ekonomikoa dago, ikusten dugu diru-sarreretan islatu dela, bai aldundiarekin udalkuntzaren bitartez itundutakoekin, hori bide batez igoera hori diru-sarrerena ez dago batuta aurrekontuetan, baina 2020an islatuko dugu, hau lehen azaldu dut, ezin izan dugu islatu batatengatik, epeengatik, oraindik ez egolako argitaratuta aurrekontuak adostu beharreko epean. Horrez gain, aurreikusten dugu hobekuntza bat egongo dela orain arte lortutako datuen arabera ziklo horren inguruan, eta ikusiko dugu udal zergak ere bidea hobetzen joango direla. Badakigu aurreikuspena daukagu. Zergatik horren beste azpigiturei eta zerbitzuei? Azkenean arlo horrek, zerbitzuenak esate baterako, hondakinen bilketa, garbiketa, lorezaintza, udal brigadak, eta barne hartzen ditu. Eta hor partida batzu daude, hondakin bilketarena, lorezaintzarena, eta beste batzuk, zergetan igo direnak. Bestak beste hondakinen tratamenduan, organiko hobetu delako. Apostua hori egin delako. Aldi berean, igotzen dira zerga horiek, zerbitzua hobetu nahi delako, diru gehiagorekin. Azalera handiago garbituko delago, lorategi gehiago tratatuko direlako eta garbiketa hobetuko delako hori aurrekontuan dago. Eta hori ez dut onartuko oposizioko hiru taldeek. Erosotasun horren baitan gobernuak hala ere aurrera aterako du aurrekontua. Hemen langileriaren gaineko aurrekontu ere egiten ari gara. Esan beharra dago, behin baino gehiagotan defendatu den bezala, barne sustapena egon behar dela, barne promozioa. Hau da, auxiliar administratibo izatera pasatzea, gehiago kobratuko dute, kapazitazio gehiago eskatuko zaielako aldi berean. Udal brigadeetako langileak ere ofizializatera pasatuko dira, eta hori aurrekontuetan dago. RPT edo langile zerrendan ikusiko denez, udal zerbitzuak hobetu nahi dira, hobeto antolatuta egongo da langile zerrenda hori, eta ikusiko dugu, nola, udal langileak ere zerrendan ageri diren, hori aurrekontuetan islatu da, eta hori oposizioak ganera ez du onartuko. Horren alde egin badute, gauza ere, asko esaten dela hemen, eta gero ordaindu behar denean horren alde egiten dugunean, oposizioak geldi geratzen dela edo ezetzan baten duela erosotasunagatik. 2. kapitula esan dut, 4. transferentzia Carmenek esan du. Eta zorra. Hemen aurrekontuan esaten da, zorra murriztuko dela. Termino amortizatiboa baita ere, eta ondorioz, hobekuntzak egin ditzakegu gizarte gastuetan, diru laguntzetan, eta gastu orokorretan. Eta beste kontu bat. EH Bilduri. Bozera mailari edo ordezkoari ez dakinok hitz egin duen EH Bildutik, berari. Igor Rodríguez, gezurra esan zenuen. Gezur handia. Udal soldatak aipatu zenituenean, legegintzaldi hasieran. Beste gezur bat, musika eskolaren tasaren inguruan, gerosoko bilkuran zure burua zuzendu zenuen, baina
proposamen erakutsi behar izan genizun, musturren aurrean zenuena, berriro gezurra dio emantzipazioari emandako laguntzak kendu direla dionean. Gauza da, egiten duela 170 hartun informazioarena eta beste guztia osatu nahi duen informazioarekin. Eta aipatu du bilera bat, bi zinegotzirekin batzartu zen. EAJ-ko 2 zinegotzi, etxebizitza arlokoa eta ogasun eta langile arlokoa. Eta etxebizitza arloko zinegotziak argi eta garbi esan zuen, benetan aurrera atera nahi dituela emantzipazioari emandako laguntzak. Eta beharrezko den etxebizitza politika oro. Eta bizenegotzi horiek, elkarrizketa pribatu batean esan zuten benetan zailtasun asko zegoela antolamendu aldetik, baina gobernu taldeak esan bezala, bileratan esan bezala, aurrera atera nahi dituenez laguntza hauek, obstakulo horiek, zailtasun horiek gainditu ditu. Gainditu ditu, noski baietz. Eta determinazio hori hortxe dago. Etxe bizitzarloko zinegotziak esan zuen. Berak kudeatu behar du gainera. Eta zalantzarik gabe egingo du. Noski baietz. Manuel Gainza parkea. 2020 amaierarako egongo da prest. Ez dago egin ja gainera administrazio arloko araudia guztia, oraindik, kuantifikatzeko gastu guztiak. Eta, ez du denborarik jarraitzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte jauna, Amieba Anderea, bigarren txanda. Eskerrik asko, alkate Andrea. Egia esan zaila da erantzuna hastea. Entzun duguna zaila da ordenatzen, horregatik da zaila erantzutea. Alderdi sozialistatik esaten da rodilloa dela, baina desberdinen arteko akordioa dela. Desberdinen arteko akordioa bai, baina rodilloa esaten dugunean ez da hori. Badakigu zer den itun bat desberdinak direnen artea, baina ez du zertan rodilloa izan baizik eta zubiak eraiki. Zubiak eraiki daitezke lehenengo hitzaldian esan dugun bezala, erraz daiteke informazioaren sarbidea, opakoak eta ilunak izan ez daitezen eta gauzak argiagoak izan daitezke oposiziotik esan den bezala. Rodilloa eta desberdinen arteko akordioa ez dira gauza bera, batak ez du bestea ekarri behar eta noski ados gaude aurrekontu parte hartzaileekin eta emendakin batzuk onartu zaizkigula, baina horrez gain uste dugu ez direla nahikoak. Horrez gain, deigarria iruditzen zaigu gobernutik defendatzeko proposamena, defendatzeko eta justifikatzeko posizioaren aurka joatea. Nahiko modu alferrikakoan, ezta? Guk besterik gabe kontuak aztertu ditugu, zergatik uste dugun akats bat dela, zergatik uste dugun ez direla zuzenak, besterik gabe, baina esatea oposiziotik oker gabiltzala, arreta deitzea, eta esatea ez ditugula gauzak ondo egiten eta zergatik aurkezten dugun hau, nola nahi duzuek guk funtzionatzea baldin eta ez bagaude ados aurrekontu batzuekin, zuek aurkeztutakoekin, alegia? Zer nahi duzu egitea? Eta alokairurako laguntzei dagokienez, beste taldeek argiago esango dute. Kreditu gehigarri batekin gaitzea niretzat zalantzagarria da konpromiso hori mantenduko den. Orain dela gutxi esan zen, hausnartzen ari zirela horren inguruan, eta orain nahiko argi daukazue mantenduko dituzuela, zergatik hori ez dago aurrekontuetan bertan? Naiz eta egiteke dagoen hausnarketa, ez dakigu nondik izango den hausnarketa hori, zeintzuk izango diren nondik norakoak, baina beno. Kontu zehatzei buruz ez dugula ezer esaten, lehenengo hitzaldian hori esan dugu, eta Díaz Andereari jakinarazi nahi diot, osoko emendakina kritika politikoa dela beste gauza batzuen artean, eta gauza zehatzetara bagoaz, aurrerago emendakin partzialak ditugu, eta ez sistematikoki ez dugu gobernuak aurkeztutakoaren aurka bozkatzen. Gonbidatzen zaitut batzorden saioak berrikustera ikus dezasun guztiz okertzen ari zarela. Ladroiak pentsatzen du denak direla ladroiak ziurazki eta normalean ohikoagoa da zuek gure aurka bozkatzea, guk ez dugu aurka bozkatzen sistematikoki, abstenitu egiten gara normalean batzordeetan horregatik, humiltasun osoz gonbidatzen zaitut
saio guztiak berrikustera, nola funtzionatzen zenuen zuk oposizioan, zer egiten zenuen? Aurrekontuen aurrean, baldin eta ados ez baseunden? Agian ezinen egon batzorde batean, 5 ordu baino gehiago iraun zuen batzordeak eta partida guztien inguruko zalantzak plazaratu genituen. Oso zehatzak izan ginen eta ez da oso ulerkorra erasotzea, gure taldea erasotzea eta ez justifikatzea. Nola ez, eskerrik asko EH Bilduri eta Alderdi Popularrari bere hitzengatik nahiko ados gaude neurri handi batean. Agian ez analiziaren ñabardura batzuekin, baina oro har ados gaude eta asko falta zaigu Getxon egoera horretara heltzeko. Kontu hauek ez ditugu Getxon merezi, ez dira merezi ditugunak eta Uriarte jaunari zer esan. Oposizioa eroso dagoela eta konpromiso politikotik ihes egiten dugula. Konpromiso politikotik ihes egiten dugula, benetan. Osoko emendakinak mantentzen ditugula eta partzialak mantendu ditugula. Honetzi direnak gauza bat azalduko dut horren inguruan. Ez diguzue askotan esaten nolakoak diren izapideak, horregatik normala da emendakin guztiak aurkeztea. Ez badiguzue azaltzen nola jarraituko duen aurrera horrek, irizpenak, normala da danak ekartzea. Irizpenean jasoko badira ez dira bozkatzen, hori da gaurko zailtasuna, baina kontua da erosoa da informaziorik gabe egotea eta ordu pilo pasatzea gauzak eskatzen, eskuragarri dagoen diruarekin egindako kontuak zer diren eskatzen. Nola jakingo duzu zuk zer den oposizioa baldin eta ez bazara inoiz egon oposizioan? Asko gustatzen zait atzetik erantzutea mikrotik entzuten ez denean, oso polita da, bai. PIB, barne produktu gordina aipatu da, niri gustatuko litzaidake horren inguruan hitz egitea, ekonomia ikasi dut nik ere bai eta badakit zer den, baina horrez gain 2020ko kontuen inguruko diagnostikoa guretzat arazo bat da eta gaizki dago, ez da bat ere zuzena. Krisialdia arazo bat izango da eta ez dizkiegu getxostarrei proposamenak egin. Mi esker, alkate Andrea. Bueno, recuerdo... Talde guztiei gogorarazi nahi diet bi aldeek eraiki behar dituztela zubiak baldin eta biek nahi badute. Elkarrekin Podemoseko bozeramaileak esan du ez dugula aurrekontua defendatzen. Oposizioari erantzuten ari garela baizik. Gogorarazi nahi dizut, aurrekontua babesten dugula eta defendatzen dugula, baina horrez gain oposizioaren osoko emendakinak eztabaidatzen ari garela. Horrez gain esandakoaren harira, zuek aukera daukazuen nahi duzuena esateko, nahi duzuena esan dezakezuen, nahi duzuena esaten duzue, eta hori eraikitzea da, baina guk erantzuten badugu erasotzea da, nahiko bitxia da, ezta? Irizpidearen balorazioa nahiko bitxia da. Txanda honetan gauza asko aipatu dira aurrekontuaren inguruan. Gizartearen aurkako aurrekontua deskribatu da, beltza, iluna dela esan dela, mosketak dituela naiz eta igo den, desidia aipatu da, nagikeria eta sinesgarritasun falta aipatu dira. Gustatuko litzaidake Alderdi Popularrari gogoraraztea desidia aipatzerakoan gobernu talde honek 5 hilabete daramatzala lanean. Ondo da. Horrez gain, aipamen pertsonalak egin dira. EH Bilduko bozeramaileak pentsatuko du mintzen nauela. Bozeramaile sozialistak esperientzia gehiago zeukan aurreko legegintzaldian, baina ni berria naiz eta ez nau iraintzen niretzat, Txef Holanda eta taldearentzat erreferentzia bat da. Beraz, iraindu nahi baduzu ere ez duzu lortzen. Etengabe aipatu dituzue sozialaren aurkako aurrekontuak direla, eta niri hain zuzen ere dagokit gizartearen edo gizarte kontuen arloa kudeatzea, eta gustatuko litzaidake gauza batzuk argitzea. Berdintasunerako aurrekontua 30% igo da aipatutako partidetan besteak beste. Elkarrekin Podemosek emakumeen etxea aipatu du, bai, gure konpromisoa da, hauteskunde konpromisoa, ez bereganatu mesedez, emakumeen etxea guztiontzat da, emakume guztiontzat. Bi alderdion konpromisoa da, gobernu taldeko bi alderdion konpromisoa da, eta aurrera aterako dugu, ez
mindu, ez irainduta sentitu. 2020ko enmendakin hori proposatu duzue, 5.000 euro proposatu duzue eraikuntza hori egiteko. Agian, lehenik eta behin ikusi beharko dugu nola adosten dugun, zein den eredua kokapena bilatu. Horretan ari gara lanean eta kontseiluan horretan hasiko gara lanean. Orain arte bakarrik bat ospatu egin da eta bestalde aldatu ditugu diru laguntzak, material eskolarrerako diru laguntzak eta orain irizpidea sozialagoa da eta hori ikusten da errenta gaitasuna aplikatzen dugulako. Kulturartekotasunaren aurrekontua igo da eta harrera plana sortu da eta 2 hitzarmen sinatu dira. Bat Inmigranten Plataformaren Federazioarekin eta bestea Perualderekin pilotu proiektu bat garatzeko Eusko Jaurlaritzarekin eta Ministerioarekin errefuxiatuak hartzeko. Proiektua komunitarioa da, guztiz, erabat eta oso harro egon behar gara Getxon Eusko Jaurlaritzak bultzatu duelako 1.000 eurorekin. Eta horrela 2020ra sartuko gara proiektu Europar handi baten barne. Esan bezala, 0,7ko konpromisoa dago lankidetzarako konpromisoan eta ondoko udalerriek ez dute hori egiten, ez dute hori betetzen eta gainera garapeneko gobernuz kanpoko erakundeekin ari gara lanean eta gizarte kohesioko laguntzak ditugu. Aniztasun funtzionaleko pertsonekin lan egiten duten elkarteentzat eta inklusio zerbitzuak eskainiko ditugu. Eta goiz osoa egon ninteke horren inguruan hitz egiten belaunaldi arteko politikak, gazteria politikak eta horiek guztiak aipatzen. Esan duzu ez direla barne hartzen, baina batzordean etengabe ari gara horren inguruan informazioa ematen eta zer egiten ari garen azaltzen. Nola garatu dugun zorroaren dekretua eta 2020an finkatuko ditugula zerbitzu horiek eta kalitatea areagotuko dugula. Horrez gain, ostatuari dagokionez zorroak esartzen duenaren gainetik gaude gauza asko, baina ezin duzue esan gizarte arloaren aurka doala hori ez delako egia. Mila esker. Sí, nosotros creíamos que... Bai, aurrekontuen ingurukoa zela uste genuen, baina desberdina da, gaia, ez dakigu zer egingo duen gobernu taldeak, orain ideia batzuk bota dira, gizarte kohesioaren inguruan, ez dakigu zein den horietako bakoitzaren partida ekonomikoa edo zeintzuk diren bere helburuak, baina ideia batzuk bota dira. Ematen du batzuek EH Bildu erasotu nahi dutela eta batzuek ozen edo basu nahi dute esan gezurrak esaten ari naizela, baina gustatuko litzaidake zerbait argitzea. Alderdi sozialistako bozeramaileak esaten du iraintzen ari naizela, ez da nire helburua, baina zuretzat erreferentzia bat bada, Txefo Landa jauna, gomendatzen dizut berarekin hitz egitea eta berak esan zer ari garen egiten etxebizitzan. Nik uste dut etxebizitza plana alderdi sozialistak eta EAJak sinatu zutela. Beraz, etxebizitza planaren ondorioak zuen erantzukizuna da. Edo, behintzat, etxebizitza plan hori da horren arrazoi bat. Guk ez dugu dena, ez dakigu dana, eta aurretik horregatik akordioetan eta elkarrizketa ugari izan ditugu etxebizitzaren inguruan zure aurrekoarekin eta EAJaren ordezkari batekin eta etxebizitza eredu desberdinak aztertu ditugu. Cohousing hori ematen duzuk asmatu duzula, baina ez, Bartzelonako Madrilgo beste pertsona batzuk egon dira hemen, Euskadikoak ere bai, aukera desberdinak eta konponbide desberdinak aztertzeko hori egin dugu eta horregatik aurrera goaz. Agian zuk pentsatzen duzu orain dela 3 hilabete hasi zela mundua. Beno, bakoitzak nahi duena pentsa dezake, nola ez? Edo nola ere, ikasi nahi baduzu gutaz fidatzen ez bazara hitz egin Txeforekin. EAJaren bozeramaileak esan du gezurtia naizela. Eta gezurtiari dagokionez gero aztertuko dut. Gezurtia bera da, erosotasunari dagokionez EAJaren boseramailea den Ignacio Uriartek aipatu ditu 2016ko aurrekontuak eta beste gezur bat esan du 2017aren inguruan. Ez dakite zergatik ez zuen EH Bilduk nahi izan. Arrazoi bera izan zen garai hartakoa eta gaur eraman gaituena osoko emendakina aurkeztera. Batek pentsatzen duenean oso gutxirekin konformatuko dela bestea eta berak eskubide osoa duela lehen esandakoa. Edo pentsatzen duzu aurkakoa nahiko inutila dela edo agian zure ikuspegia negoziatzeko aukeraren inguruan
errealitatetik kanpo dago. Horregatik, hain zuzen ere, EH Bildu negoziazio bileren ostean esan zuen ez zegoela egoera edo ez zeudela baldintza egokiak hori onartzeko, aurrekontua onartzeko. Hala, gobernu taldea da aurrekontuen proposatzailea eta gobernu taldeak dei bat egiten zuen denok biltzeko, baina aurten EAJaren bozeramaileak oso ondo pasatu du korridoretatik, esan esagian emendakin batzuk onetsiko ditugu, ja esango dizuegu zeintzuk diren, eta hori izan da gobernu taldearen edo talde negoziatzailearen jarrera eta Ogasuneko zinegotziak esaten digu eroso gaudela eta gainera esan dut gezurrak esaten dituela, nik okerrak egiten ditut, nik akatsak ditut, bai, agian zuk ez, baina nik bai, akatsak egiten ditudanean nik nire burua zuzentzen dut, musika eskolaren kasuan gauza bera esan nuen eta aktan jasota dago nire burua zuzendu nuela, akatsak egiten ditudanean nik nire burua zuzentzen dut, zuk ez. Soldata esen igo guk pentsatu genuen bezala guk, aztertu genuen webguneko informazioarekin, eta hori asko gertatzen da udal honetan informazioak aldatzen direla norbaiti interesatzen zaionaren arabera. Edonola ere soldata igo egin zen etengabe aurreko legegintzaldian, eta nahi duzue hori berriro ere egitea. Horregatik gezurrak esaten ari garela esatea mesedez kontuz horrekin. Bilera bat egon zen, eta nik elkarrizketa errepika dezaket, baina horrez gain, eta audioa eskatu dugu, bat dago audio bat, non galdetu genuen laguntzak mantentzen ziren, eta zuk ezetz esan zenuen. Audio eskatu dugu erregistro bidez, eta ikusiko dugu orduan nork esaten duen gezurra. Plana eman zenutenean, eta zuk esan zenuen baliabideak berrantolatzen ari zirela, eta nik esan nuen, horrek esan nahi du zuen erritmora, ez duzuela 4 urte baino lehen egingo, ez, baina 2020-rako gutxienez, eta esan zenuen ezetz, horrez gain, sozialistekin zeneukaten akordio baten zain zeundetela esan zenigun, naiz eta bere eskumena ez zen, Carmen Diazek gizarte kontu batzuk gehitu nahi zituen eta horregatik zain zeudetela. Hori esan zenuten, badaude 3 pertsona pleno honetan badakigula gezurrak esaten ari zarela, eta orain ere bai ari zarela gezurrak esaten. Hauze ez da lehenengo aldia. Zuk badakizu gezurrak esaten ari zarela, nik ere badakit eta beste pertsonak batek ere badaki gezurrak esaten dituzula. Gracias, alcaldesa. Eskerrik asko alkate Anderea, saiatuko naiz aurrekontuen inguruan hitz egiten eta gobernu talde baten gobernuez ari gara, planteamendu politiko batez ari gara eta gustatuko litzaidake eztabaida politikoetan zentratzea. Nik uste dut kontu pertsonalez ari garela eta horregatik mailaren gainean aurrekontuak ditugunez uste dut hobe dela aurrekontuen inguruan hitz egitea. Lehenengo irizpideari dagokionez aurrekontuez ari gara, baina nork sinesten ditu? Hemen honesten den guztiarekin bezala aurrekontua ez da beteko eta aurretik esan dut joan den legegintzaldiko aurrekontuei dagokienez, 50% ez dela bete, eta 2011an antzekoa gertatu zen. Izan ere, une horietako batean, 56 milioi geratu ziren gastatu gabe. Aurrekontu honek konpromiso politikoa islatzen duela esan duzu. Esan du hori zinegotziak, baina utxala da eta faltsua da ez delako betetzen. Nik, hile urdina daukat dagoeneko, eta badakit zer hitz egin den hemen osoko bilkura areto honetan. Aipatu da konpromiso politikoa dagoela, partidak areagotuko direla, eta barluze bat. Gobernu taldekoek esaten duzu igoko direla, baina ez da, betetzen geldikinak gero eta handiagoa da. 2011ko aurrekontuari dagokionez, lehen aipatu da, honetzitako aurrekoa izan zen, EH Bilduren akordioaren aurretik, proposatu zenuten bideragarritasun proiektu bat Andramariko igerilekuentzat, lurzoru publikoak erosiko zenituztela areetako lurpeko aparkalekua, alarmaren instalazioa maltratatutako emakumeentzat, ez zenuten egin gaueko aisialdiko programa gazteentzat. 2011an esan zenuten topagune bat sortuko zela Getxon eta emendakin gisa ekarri behar izan dugu, ez duzu egin. Zin egin zenuten erreforma egingo zenutela nagusien etxean. Txandakako parkina zin egin zenuten. Babes ofizialeko etxe bizitzen eraikuntza zenuten egin. Zubietako enpresen gunea, zain gaude, oraindik ere. Erosiko zenutela lurzorua babes eta babestutako etxe bizitzak egiteko zerga obaria kutsik dauden etxe bizitzak alokairu merkatura atera zitezen maltratatuako emakumeentzako, tratu txarrak jasan dituzten emakumeentzako neurriak. Ez dituzue horiek martxan jarri, gazteentzako
aizialdia ez duzu egin eta lanpostuen zerrendaren balorazioa. Hori zin egin zenuten aurrekontuetan 2011an getxo berri bat egin zenuten, argitaratu zenuten, dituzuen baliabide guztiak erabili zentuzten hori egiteko, baina ez duzu egin 2019an gaude 2020erako aurrekontuekin. Hori zuek onetsi zenuten gehiengo absolutuarekin, baina ez duzue egin. Nork sinetxiko ditu aurrekontuak? Podemoseko eta EH Bilduko kideek esan bezala utzala da aurrekontua, gauza asko falta dira, utzik dago aurrekontua osoko emendakin bat ekarri dugu azalduz zergatik, baina beste batzuek beste ideia batzuk ekarri dituzte eta guztiak falta dira aurrekontu horretan, adibidez esaten da, Inaziok esaten du, ez daukagu udalkutzaren dirua. Zuek emendakina egin zenezakete aurrekontuak egiterakoan esenekiten, baina orain badakizue 3-5 milioi dituzuela. EAJak aukera hori zeukar eta proposamenak ekar zitzakeen ona, eztabaidatzeko ez, nahiago dute utzik ustea ez dutelako beteko. Geltokietako plaza 2010an hor bazegoen. Hori da proposatzen duten gauza bakarra. Hori da erosotasuna desidia. Ezer ez egiteko gogorik ez eukitzea, dirua edukiko du, talangoko diru sarrerak ez ditut sartzen. PPek sartuko du, baina ni ez naiz kezkatzen. Baina aukera zegoen horretarako, eta aurrekontuetan espaloiak eta estolderia konponduko da, eta aurtengoa zerokoa izan da, 30.000 honetan, 30.000 horretan, ez duzu ezer egingo, berdin dio zein den aurrekontua. Bide batez, esan da aurrekontuan sartu dela garbiketako partiden igoera, eta oraindik ez daukagu pedalik edukiontzietan. Eta bide batez, zuk baiestatzen duzu guk esandakoa, garbiketa kontratua esleitu zenean, esan genuen gaizki zegoela, kostuaren betik zegoela, eta orain konpentsatzen ari gara, hau da, etengabe igotzen dugu partida hori, gero eta diru gehiago ematen diogu kontratu horri, eta horrek islatzen du desidia, gero eta zikinago gaude gure kaleak, edukiontziak ez dira egokiak, ez dira garbitzen, ez da jasotzen, ez da zaborra jasotzen, eta hori etengabeko kesat da gure udalerrian, eta orain diru gehiago emango diezue, benetan, ez, esleipenak gaizki egin zen, eta esleitutako enpresa ez da egokia, honi esleitu zaio kontratua, eta orain etengabe igo behar dugu partida, ordaintzen duzuenarekin ez delako nahikoa, eta orain igoko da, esan bezala, laburbilduz, aurrekontu hau ez da getxok behar duena, eta horregatik guztiagatik osorik emendatu nahi dugu, mila esker. Andrade jauna eta Uriarte jauna bigarren txanda duzu. Bai, alkate Andrea, eskerrik asko. Bueno, este presupuesto... Aurrekontu hau badago prest desazelerazioa egotekotan. Gerta daiteke krisialdi bat astea edo hazkunde ekonomikoa geldiaraztea eta prest dago. Horren aurrean prest dago eta horretarako zuhurtziaz jokatzen dugu. Lehenik eta behin zorra murriztu dugu eta begibistakoa da aurrerapen bat dela, baldin eta desazelerazio ekonomikoa badago, horretarako prest egongo gara eta aurrekontu honetan 5 milioi eurokoa izango da zorra 2020ko amaieran, eta horrez gain egia da, ez da aurrekontuan jaso, baina aurre ikusten da eta publikoki esan dugu, arazorik egonez dadin gardentasunarekin eta informazio gehiago euki desan herritargoak, saiatuko garela eta diruzantzako geldikinak hori baimentzen badu 2019ko ekitaldiaren kargura gure konpromisoa da zorra guztiz kentzea eta aurrekontua prest egotea hori egin ahal izateko. Badago beste neurri bat eta hori da dirusarrerak indartzearena, batez ere ohikoak. Horien kudeaketa eta oinarria. Hau da, ikuskaritza prozesua eta kudeaketa osoa. Eta bermatu nahi da oreka gastu eta dirusarreren artean. Hori badago jasota aurrekontuan, 3 hanka ditu aurrekontuak eta gainera indartu egingo dira legegintzaldiko gainerako aurrekontuak batzordetakoren batean esan den bezala eta saiatu nahi gara 7% heltzen, aurrekontuaren 7% inbertsioetan. Horrez gain beti erabil dezakegu udal aurrezpena. Hori sortzen doa apurka-apurka aurreko urteetan joan da sortzen hori bestelako inbertsioak egiteko eta hori egiten da dagoeneko. Dirusarrerei dagokienez, aurrekontuan jasota daude zuhurtzia printzipioa jarraituz. Batzuk ez genekizkien aurrekontu proiektuan eta horiek ez dira jaso besterik gabe udalkutza esen ziurra eta oraindik egin zenean eta aurkeztu zenean aparkalekuena ez zegoen ziur. Alderdi Popularrak esan bezala, aukera dago gero aitortzeko eta aukera dago horiei norako bat esleitzeko. Gardentasunari eta informazioa emateari dagokienez, zorionez,
aurrekontuek arautegi berriarekin badaukate tratamendu desberdina beste izapideekin eta espedientekin alderatuta. Hala, urrian entregatu ziren eta osorik azaldu ziren urriko batzordean. Ebatzi ziren zalantza guztiak eta bertan erantzun zirenak posta elektronikoz erantzun ziren. Horrez gain, emendakin partzialak eztabaidatu dira azaroko batzordean. Luzea izan zen, aurrekoa baino laburragoa, baina luzea izan zen eta bozkatu dira partzialak eta osokoak eta aurrekontu arauaren ingurukoak eta ezoiko osoko bilkura ari gara ospatzen horretarako hain zuzen ere. Beraz, denbora egon da aurrekontua osorik aztertzeko, galderak egiteko horren inguruan eta are gehiago, udal kontu hartzailetzatik emendakinak kudeatzean aukera eman da, emendakinak zuzentzeko baldin eta akatsak bazeuden jatorrizko testuetan. Eta hori guztia eginda errasteko prozesua eta aurrekontuak ahalik eta hoberen hel daitezen eta emendakin guztiekin humiltasun osoz gobernu taldeak aurkeztu duena beste taldeek hobetzeko aukera eman da eta 11 emendakin aurkeztu dira eta emendakinen 20%ra heltzen dira. Partzialak dira eta eduki zehatza daukate guztiek, baina mosketei dagokienez ezin da mosketarik egon, baldin eta kontuan hartzen badugu lehenengo kapituluan, langileriaren kapituluan 1.000.000 bateko igoera dagoela. Hori kontuan hartzen badugu ez da mosketarik egon, argi dago. Infraestructuras, obras y servicios también tiene... Azpiegiturak, obrak eta zerbitzuak atalari dagokionez, bigarren kapituluan igo eginda ere bai. Hala, dirulaguntzetan eta transferentzietan 800.000 euro ingurukoa da eta bigarren kapituluan 1.000.000 euro baino gehiagokoa inbertsioetan mantentzen da, gutxi gora bera, 12.000 euro gehiagorekin eta badago murrizketa bakar bat, 600.000 eurokoa eta hori da zorra dena. Amortizazioan, hor bai, mosketa egon da, Getxoko udalak eta herritarrek gutxiago gastatzen dute zorra ordaintzen. Interesetan 0 ordaintzen dugu eta amortizazioan 600.000 gutxiago eta besteetan igo egiten da eta erakunde autonomoei dagokienez gauza bera, Getxo kirolaken, kulturretxean, musika eskolan, bakarrik udal egoitzan gertatzen da beste zerbait, gizarte zerbitzuen zorroa garatu delako eta gure eskumena ez dena aldatu da. Bizkaiko Foru Aldundiak bere gain hartzen du dagokiona eta hor murrizten da eta guk eraikina baliatzen dugu zorroen dekretu hori garatzeko. Nik uste dut edatzailea dela 4%, gutxi gora bera. Mila esker. Eta Ami Banderea, hirugarren eta azkeneko txanda parte honetan. Eskerrik asko alkate Andrea. Bueno, Ideia argi batzuk, laburki erantzunalizateko alderdi sozialistari emakumeen etxea noski ez dugu bereganatu nahi, inoiz ez dugu hori nahi eta argi utzi nahi nuen. Hori aurkeztu genuen emendakin bezala, emendakin partzial bezala, hori honesteko aurrekontu hauekin. Eta alde bozkatu izan bazenute gobernu taldetik, bostetik 4 akordioa lortuko genuke proposamen horrekin. Ez da bereganatzea, saiatzen ari gara gehiengora lortzen. Uste dugu ideia horrek adostasuna sor lezakeela eta gainera alderdi popularrarekin hitz egingo bagenu ados egongo lirateke ziurazki. Eskola materialari eta laguntzei dagokienez, agian irizpide sozialagoak dira, baina guk dakigula jendearen erdiak kanpo geratu dela esan digut eta kezkagarria da. Agian aztertu behar ditugu konparazioak zer gertatu den urte batetik bestera irizpideen aldaketaren ondorioz. Eta alderdi nazionalistari esan behar diot, Inazio Uriarteri bai zorra murriztu dela, egia da, aipatu da, askotan eskertu dizuegu publikoki apustu hori egin izana, zorra murriztu nahi izan da eta hori babesten dugu, baina ez esan zuhurtziaren printzipioa, etengabe eta urtero jarraitzen da, baina ez da, nahikoa, baldin eta krisialdiari aurre egin behar badiogu, eta hori hurbil dago, ezarri behar ditugu laguntza gehiago, eta hori askotan eskatu dugu oposiziotik, jendearen txat laguntzak behar ditugu, eta ez dugu bakarrik zorra aztertu behar. Arautegia aipatu da, eta nola kudeatu diren aurrekontuak, zalantzak argitu dira, bai, nola ez, baina partida asko
askotan, zuk batzorde horretan esan zenuen, partida horietako askok dirua zutela historikoa zelako. Hori ez da azalpena, guretzat behintzat, ez da azalpen egokia, eta baliatu nahi dut aukera hau kontu hartzailetzari eskerrak emateko azalpen asko eman zizkigutelako eta diruzaintzatik ere bai azaldutako guztiaren inguruan, baina zure aldetik azalpen batzuk nahiko motzak izan ziren eta hori jakinarazi genizun. Eta langileriari dagokionez areagotu da eta valorazioa ona izan da. Zain gaude, nahi dugu jakin nondik aterako den proposamena, batzorde batzuk daramatzazue, valorazioa aipatu gabe, hori aztertu gabe, esan duzue hausnartzen ari zaretela, horretan zaudetela, eta horrez gain jakinarazi nahi genuen, atzerapen handia dagoela horretan, urte asko daramatzagulako eta daramatzalako langileriak itxaroten. Horrez gain, sindikatuak kezkatuta daude negoziazio maila bildu ez delako eta negoziazio maila biltzen ez bada, ez dakigu nondik aterako den gobernuaren proposamena urtea amaitu baino lehen. Mila esker. Eta Díaz Anderea. Mila esker. Bueno, empiezo por el final. Amaieratik hasiko naiz. Nik esan dut emakumeen etxearen emendakin honekin apropiatu nahi duzuela, zuzenduko dut. Honetatik ez da atera behar emendakin bat. Adostasunan oinarritu behar da emakumeen etxea, berdintasun kontseiluaren adostasunean. Eta ez emendakin batetik, partida batetik, eredu proposamen batetik. Eskola materialeko diru laguntzen kasuan, nik esan dut jende asko kanpoan geratu dela. Igual zu dituzu datu gehiago, ez da? Arlo egokiak baino. Eskaini diren datuak, batzordean bertan, non esan den eskaera kopuru bat aurkeztu dela, eta erdia islatzen duela, eta ondo azaldu zen, esan da, lehen familia bakoitzeko, seme-alaba bakoitzeko aurkezten zela eskaera, doin familia bakoitzeko da. Hori zapidetuko dela esan dugu. Eta harritu nau benetan zure ikuspegi sozialak, izan ere, ez dakigu jendea kanpoan geratu den, baina errenta irizpidearen araberakoa izango da. Eskola materialerako emandako diru laguntzengatik, errentara mugatu gara. Nik uste zure ikuspegi soziala hori askotan aipatu duzula, baina gauza da, 50.000 eurotik gorako errenta duten pertsonak aipatu dira, ez da? Ez nahi zenbakiaz gogoratzen, igual horre geratu dira kanpoan, beraz, benetan harritu nau zure irizpide sozialak. Bestalde, benetan saiatu gara integratzen eta egokitzen beste alderdi politiko batzuen emendakinak, eta nik ulertzen dudanez, zuen lehentasunak islatzen dituzte aurrekontu arloetan, ez da? Beraz, benetan Elkarrekin Podemosen bozeramaileak esan duenean emendakinak onetsi direla balori gabekoa, benetan harritu nau. Esan baitu txikiagoa diela. Ludopatia kaso ari garenean, animalien babesa, CES metodoa, txakurren babesa, autokarabaren gaineko azterlana, aurparkeak mantentzea, horiek ez dira bera zure lehentasunak? Gero alderdi popularrari zer esan parte hartze falta eta bizilagunei esentzutea aipatu da. Gardentasun falta. Eta zer dira parte hartze kontseiluak eta txukun programak, auzo programa, zer dira talde motorrak, lagunkoia. Eta zer da esate baterako proiektu zehatzetan izandako parte hartzea, esate baterako ajedrez plaza garatzeko eratuko dena. Bai, parte hartzaren alde egin beharra dago, ez daukagulako hemen guztia idatzita. Administrazio publikoen parte hartze izateko aukera berria da, eta horretan lan egiten jarraitu behar dugu izan ere. Kontutan izan, onartutako emendakinetan ageri den inbertsioa aurrekontuaren 10% direla. Eta EH Bilduri zer? Benetan, zure kritika pertsonalek nire proposamen politikoa berresten dute. Niri gehiago kezkatzen dit, utsuneak erakusten dituen udaltalde baten halago horrek. Ni zuen zain egon nintzen, terrorismoko biktima komentzeko ekitaldian eta zinetan agertu. Eskerrik asko, Díaz Anderea. Eta Rodríguez jauna. Zeurea datxan. Por empezar por el final, porque esto al final... Amaieratik hasiko naiz. Bilduren talde politikoak eskari egin nahi dizuegu alkatea eta EAJ-ko bozeramailearekin bilera bat izateko hitzorduaren helburua memoria eta normalizazio politikoaren inguruko omenaldiaren inguruan hitz egitea litzateke. Zuen erantzunaren zein. 18 de septiembre del 2019. 2019ko iraiaren 18an aurkeztu zen, hau beraz, lekziorik ez eman. Eta
En sartuko ya en la honestidad de quién intelectual, porque cada uno se retrata a sí mismo. Nahi dut, Eusko Alderdi Jeltzaleak esan du, 20% aurkeztutako emendakinen 20% onartu dituela. Eta zer? Eusko Alderdi Jeltzaleak seguru dakiela edo ez dela jakin beharko luke garrantzia ez dagoela zuzenketen kopuruan, baizik eta zuzenketa horiek eragiten dutena edo zuzenketa horien eraginan. Eta beraz, 20%ra ez da heltzen. Esan bezala, gure kasuan, 86.000 euro onartu dituzue okerrez banago, eta soilik ekonomia arloan 500.000 euro inguru ez ginen heltzen aurkezten genuen. Gero, konturare ekarri dau pertsonal arloko igoera. Astu zaio ezatea, balorazioa eta agian horrek ere lagunduko lioke gauzak batzutan ulertzea, balorazioa bera gogora ekartzen baldin badu 2016-garreneko aurrekontu negoziazioan izan genuen. Y la preocupación de H. Bildu era poner fechas. Y la preocupación del concejal de Ogasun eta langileria arloko zinegotziak zioen datek eskatzen zutela eta prozesu hau udalaren menpekoa ez zela eta datak behar zirela. Datak eskatu genizkion orientatiboak, esan gezurra badiot edo ez, datak ezarri ziren, orientatiboa ziren, eta ondorioz data gainditu ziren, baina balorazioa 4 urte geroago heldu da eta izan du adierazitako babesa gainera zinegatziak esango di gezurra den edo ez. Horren ondorioz dator langileria arloko kapituluaren igoera. Eta emakumeen etxearekin bukatuko dut. Emakumeen etxearen kasuan ere parte hartze prozesua proposatu zen 2016an egin zena. Eta EAJaren ondorioa zein izan zen emakumeen etxea zela fisiko izan behar. Beraz, 4 urte beranduago dator lekzioak ematera horren inguruan, eta berandu gabiz berriro ere etxebizitza arloa bezala ze berandu gabiz hori horrela da, eta ez esan zenutela, bai, batzordean esan zenuten emakumeen etxea ez duela espazio fisikoa izan behar, jarduketa modu bat baizik. Horregaitik, zetzi zenuten Esterlan parte hartzaile hura, emakumeen etxean eraikuntza, eta alderdi sozialistak bestalde eskatzen zuen hori egiteko. Andrade jauna. Eskerrik asko alkate Andrea, bukatzen joateko. EAJaren ordezkariak esandako hori erantzuteko esaten du aurrekontu honetan zorra murrizten dela. Ongi etorri klubera, ezta? Guk hori eskatzen daramagu luzaro. Diruzaintzako soberakinetik tiratu gabe mantentzen delako. Edozein gurasok zer egiten du soberan duenean dirua? Zorra murriztu, hipoteka murriztu. Hori egiten du soberan dirua duen norbaitek. Udal honek ez du hori egiten. Bankuetan jolastu nahi izan duelako inbertitzen, epe finkoarekin, gero berriro atara, berriro eman, eta horrelaritu izan gara joko horretan bankuekin. Zuk gainera diozu, diruzarrerak indartu edo sendotu behar dira, 10 milioi euro dituzu kobratu gabe, ez da? Zerbait egin beharko duzu. Urtez urte udal honetan esaten da, bizilagunen 10% ez dituela zergak ordaintzen eta udalak ez duela ezer egiten horrek kobratzeko. Zerbait egin zergabilketa hobetzeko. Izan ere, zuen formula bakarra zergak igotzea da, ohitura zaharra da, batez ere eskerreko alderdi politikoena tasak zergak igo bizilagun guzti eta gero nahi baldin badu da, zerbait itzuliko dut, ekarpen modura, laguntza modura, ekarpen eta diru laguntza modura beste modu batera esaterren. Baina nahi baldin badut, baina nahi ez denez, aurrezkia lortu eta gero esango dugun bezala aurrekontu arauaren arabera nahi du bezala gastatzen du. Eta gardentasuna aipatu da mesedez aurrekontu gaineko eztabaida da hau. Eta gobernu taldeak nahi duelako ez da, hau da Roma aldatzea proposatu zelako, eta horregaitik esaten da ona etorri behar garela, eztabaida honetara, ez beste bategaitik, gu ez gara ona zuengatik etorri, zuek alma kandidoa zaretlako gu behartuta gaudelako etorri gara. Eta gastuen kontuan zer esan behar? Mesedez, gutxienez nire taldearen kasuan ez aplikatu irizpide hori, zenbait emendakin onartu dituzuela, haize txarrak garen emendakinak daudela eta gure aurrekontu ez duzela honetzi nahi. Ez guk emendakinak 3.920.000 eurotan proposatu dugu eta 1.000 euro bakarrik onartu dituzu gure emendakinetan. Erridikula da, 1.000 euro.
Eta inbertsioa hasieran 3.920.000 eurokoa zen. Erridikuloa da. Beti egiten da gauza bera osoko bilkura honetan. Orain ez esan mesedez, ez diguzue aurrekontua onetxi, 100.000 euro nartu diguzue zuek guri. Eta, gaur goizean esan dugun bezala, nok sinestuko dugu gobernu taldea. 2011ko aurrekontuetan adibide bezala, proposatu zenituzten gauzak, 2016an berriro, 2017, 2018, 2019, eta 2010an nola egin zenuten getxo paperez bete bizilagun guztiek gogoan dute. Kartelak etxe guztietan esanez, geltokiko plaza egingo zenutela eta ez zenuten egin. Ez arete kapaza benetan barandilla antolatzeko ere, barandilla konpontzeko, aurra jauzi ziren da barandilla konpondu ere nok sinestuko da aurrekontu hau. Zuek aizarete gainera kalez kale joateko. Eta ez dira kaleak garbitu ere egiten. Udaletxe honen ataria zikin dago, inorrez da pasatu garbitzera, eta horrek islatzen du nola jokatzen duen gobernu talde honek, eta gu salatu dugu goiz honetan, eskerrik asko. Eta, Uriarte jauna, zurea da txanda. A pesar de que estamos en el turno de enmiendas a la totalidad. Ni petxetan nuen oso komendakin jantxandan geundela, eta bukatzen joateko eskerrak emango dizkit oposizioko taldei emendakin partzialen gandik, osoari aurkeztutako argi dagoenez. Partzialen kasoagatik eskerrik asko, gero eztabaidatuko ditugu, hoietako batzuk ziurraski lagungarriak izan direlako aurrekontuen gaineko irizpena hobetzeko. Kontu hartzailetzako eta diruzaintzako zinegotzi nahi zenean eskerrak eman nahi dizkizuet funtzionario guztien izenean. Eskerrik asko erabilgarria izan delako Podemos taldeko bozeramaileak esan bezala, zuen lan erabilgarria izan da oso. Beraz, zinegotzi bezala eskerrak eman nahi dizuet, funtzionario guztien izenean, EH Bilduri gauza bera. Praxi egoki bezala zera jarri duzu, getxo kirolaken aurrekontua egitea, ezta? Horregatik ere eskerrik asko, kontu hartzailetza arloko zinegotzi bezala. Informazioa kontutan hartuta egin dugulako getxo kirolaken aurrekontua, haiekin batera. EH Bildu eskerrik asko baita ere, repetearen inguruan esandakoagatik berriro esango dut, askotan esan badut ere. Eskerrik asko, balorazioa zirati babestu duzulako. Eta uste dut informazio gehiago duela EH Bilduk Elkarrekin Podemosek baino, eta suposatzen dut hori horrela izango dela EH Bildu, zein Alderdi Popularra, EH Bildu espesuki. Honetan egon delako, ados egon delako, eta Podemos kontra egon delako. Hau da, posizionatzeko orduan kontra egon dira, eta horregatik ez dute informazioa jaso negoziazio mailaren inguruan. Balorazioa honetzi zela, katalizatu zela, bukatuta dagoela, eta berriro abenduko informazio batzordera eramango dugu. Eskerrik asko Uriarte jauna, eta beraz bozketetara pasatuko gara. Bai? Orduan, lehendabiziko emendakina zenbakia 00 eta registroa 36.408 emendakina. Aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrako bozkak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Beraz, bertan bera. Zenbakia bat erregistroa 36.286. Aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Eta zenbakia 0, registro zenbakia 36.329. Aldezko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos, eta aurkakoak PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ PNV. Beraz, ez dira onartzen. Eta orain bigarren partera pasatuko gara, enmiendas a la norma de ejecución presupuestaria. Berriro 3 txanda izango ditugu, 10, 5 eta 3 minututakoak. Beraz, Amieba Anderea,
Robles jauna, zeurea da txanda. Bueno, egunon, guk emendakin tekniko batzuk aurkeztu ditugu Aragonen inguruan. Alkateari eskumen batzuk eman zaizkiolako eta guk ustegu osoko bilkurak izan beharko lituzkela eskumen horiek. Horrelako eskuordetzak egiten diren bakotzean nola justifikatzen da? Izapidetzeak azkarrako egiten direla, baina kontuan izan beharra dago, askotan agilitate horrez hitz egiten dugunean, izaten da, prebiziorik ez dela egon gobernu taldearen partetik. Guk uste dugu horren erraz konpondu badira prebizio kontuak, gastotan ere gauza bera egin daiteke. Eta, gero eskuordetza batzuekin konpondu behar bada, konponduta. Gainera guk ustegu osoko bilkurak izango balitu funtzio hauek, kontrol gaitasun gehiago izango zuela eta kalitate demokratiko hobea izango zela. Lehenengo emendakinean arau honen 9. artikuloko 3. puntua kentzeko eskatzen du. Hau da, osoko bilkurari ematea eta ez alkateari eskumenak kreditu transferentziak egiteko programa talde desberdinen artean eta baita anulazioagatiko bajetarako ere. Honela, aurrekontuaren bitartez onetsitako gastoa berrorientatu ahalko litzateke, erabaki batzuetan. Eta Ignacio Katxo esan bezala aurrekontu haue ala bai onetsiko dira, baina behar bada etorkizunean urrengo aurrekontuak onesteko orduan, igual ez da horren arraza izango onestea. Eskuordetza honekin, ez litzateke arazoa izango, azken finean alkateak aurrekontuen prebizio egin ostean, nahi duen proiektua finantzatu ahalko lituzke negoziatzeko beharrik gabe. Beraz, azkenean eskuordetza honek gobernu taldearen interesa babesten du eta aurrengo legegintzaldietan errazago onetsiko dituzte aurrekontuak. Bigarren emendakinaren kasuan nahi genuen proposatzea lehenengo onartzen ez bazuten ero. Eta kasu honetan esaten da 9. artikulori zerbait gehitzea. Honela esango duke, aurreko ataleko eskuordetzak ez du baliotasunik izango aurrekontu hau luzatzen bada. Horrela konpentsatuko genuke lehen esandakoa. Datozen legegintzaldietan gobernu taldearen interesa sustatuko litzateke aurrekontu berriak onesteko. Eta gero 3. eta 4. emendakinak zerbait antzekoa planteatzen dute, baina 12. artikuluko 3. puntuaren kasuan, zeinen arabera plenoari kentzen zaion eta alkateari ematen zaion diruzaintzako soberakin erabiltzeko aukera, efektu bera izango luke. Azken batean gauza da osoko bilkurari bueltatzea eskuordetza batzuk, eskumen batzuk. Kontrol gaitasun gehiago izateko. Eta kalitate demokratikoa eta gardentasuna irabazteko. Horrela, aurrekontua luzatu ahalko dira eta gainera gobernu taldearen prebizio falta ekidingo da. Haiek beti eskusa modura jartzen badute arintasuna. Haue dira emendakinak eta EAJaren arabera erosotasunera batu gara gu. Hoiek aurkezten ditugu. Gogora ekarriko du gauza bat, udaletxe honetan batzuek lana amaitzen dute eta badoaz, baina guk denbora libre eskaintzen diogu. Ni adibidez, guardia egin eta gero etorri nintzen ona, osoko bilkurara ordu eta erdi lo egin eta gero. Beraz, hau esaten digutenean, eroso ari garela esaten digutenean, min egiten dit. Gainera, konplikatu egiten dago guztia. Legegintzaldi honetan, gure taldeak erabaki delako, beto esan da baliabide batzuk kentzea, Ciudadanosek utzitako baliabideak ez dira banatu, eta horrei ruedillo esaten diogu, gustatu ezarren. Eta hau da, egin behar den guztia egiten dela, zerra sola gabe. Eskerrik asko. Diaz Anderea, Aio jauna. Zeurea da hitza. Eskerrik asko, alkate Andrea, egunon guztioi. Kreditu gardentasuna, esateko, barkatu, hobeto emendakinetatik hasiko naiz. Teknikoa dire zuk esan bezala eta bestaz, zentratu beharko gara alderdi teknikoan. Horretan baitu eragina. Kreditu transferentziak, anulazioagatiko baja, kreditu gehigarriak, eta azken finean kreditu aldaketak, tresna batzu dira, benetan zilegi direna gai zerrendan egoten dira, eta osoko bilkuretan ikusten dugu ez bakarrik
administrazio honetan, beste batzuetan ere bai. Hilero ikusten dugu. Tresnauen helburua ez da prebizio faltarek, ez du loturari prebizio faltarekin. Kudeaketa eraginkortzea dute helburu. Izan ere argi dago, beti ez direla berdinak izango, errealitateak aurrekontu orokorra aurkezten denean, ez da? Gero aurrekontuak ikarituko denean, desberdina izango da realitatea da 2008an beste gauza asko ager daitezke. Eta alkate Andrearengan eskuordetzea ahalmen batzuk, anulazioagatiko baja, kreditu transferentziak edo kreditu gehigarriak, 100% igoera proposatzen ez denean behintzat hasierako kredituaren gainean, ahalmen hori aitortuta geri da, erreferentziazko arauan, aurrekontuaren gaineko foru arauan, beraz, ahalmen hori ez da arbitrarioa. Foru arauan aitortuta dago. Eta horregatik esan dugu kontu teknikoa dela, nik uste dut horren zergatia ondorengoa dela. Ez da eztabaida politikoa. Ez dugu eztabaida politikorik izan behar. Legegileak berak foru arauan, sarreran, adierazten duelako hori. Irakurri egingo dut. Sistema bat dago kreditu aldatzeko, informazio publikoaren irizpidea mantenduz, eta horrek beti moteldu izan du eta arrazoirik gabe benetan garrantzitsua diren kasu ekonomikoen kudeaketa. Gauza da kontu orokorrean datu ekonomiko guztiak urtekoak berresten direla eta azken balorazioa egin behar dute udalbatzak zein herritarrek. Hau da, kontrol kalitatearen galera dago eta foru arauak argi dio ez dagoela galera horrelakorik, zuk esandakoa bezalakorik. Gainera, foru arauak bertak obligazio bat ezartzen du. Kontu hauen berri eman beharra dago. Osoko bilkuretan. Beraz, ez dago gardentasun galerarik, ez da eztabaidarako gaitasun galerarik, hau guzti osoko bilkurara ekar daitekelako. Aurreratzen joateko, maileguen birfinantziaziorako eskumena eskuordetzea. Alderdi Popularrak hori kendu nahi du, ezta? Esan beharra dago, udal, aurrekontuak ikerritzeko udala arauan, horren aldeko baldintza daudela, baina ez du ulertzen zergatik kendu nahi duten. Osoko bilkuretan honen guztiaren berri eman behar dela aipatu da, eta alderdi sozialistatik uste duguna zera da. Ikusi dugu aurkaritza handia dagoela oposiziotik kontu hauen inguruan, kreditu gehigarrien eta aurrekontu aldaketen inguruan, eta ondorioz guk beti esan behar dugu kudeak eta kontu gati dela, esaten digute kudeak eta txarresto egiten dugula, eta guk uste dugu emendakin hauek honesten baditugu benetan gobernu talde moduan erantzukizun faltarekin jokatzen egongo garela. Posizioko talde bien bitartean traba jartzen dizkiguzue bidean. Baina bien bitartean proiektu berria sor daitezke, norberaren iniziatibaz bakarrik ez, mozioen bitartez, oposiziotik datozen mozioen bitartez, edo beharrizan ekonomiko berria sor daitezke martxan dauden proiektuetan. Kontu horiek benetan lehentasunezkoa dira eta askotan ez ditugu oposizioko taldeak gure alde izaten eta ezin ditugu horiek aurreratara. Horregatik eskuordetzen da hori eta zuzenean eragiten die Getxoko herritarrei. Adibide bat. Zer egingo dugu, aurrekontu zuzkidura gehiago baldin behar badugu, gizarte larrialdatarako diru laguntzak emateko. Osoko bilkurara ekarri eta eztabaidatuko dugu, edo osoko bilkuran bozkatuko dugu izapide guztiak egin eta gero beste izapide gehiago egin beharra dagoela jakinda, eta bitartean prozesua paralizatu, adibide ona da. Baina, defendatzen ari garena islatzen du. Atzo bertan zera esan ziguten. 2008ko aurrekontura bi kreditu gehigarri eraman behar direla, lehentasunezko kontuengatik. Eta zertarako ziren 2019ko ekitaldirako lehentasunezkoak ziren, eta atzo esan zen, ez da aurrekontu honetan sartu beharko zirela. Ez da baitzen ari garen honetan.
eta gero 2008 urtean egikaritu. Kontu hauek lehentasunezkoa ziren 2019an egikatu behar izan ziren eta ezin dugu gehiago itxaron. Azaldutako guztiagatik. Beraz, kontrako bozka emango dugu, emendakinek kontrako bozka eta beste zer gehiago eskerrik asko. Eskerrik asko Aio jauna eta EH Bildutik Rodríguez jauna, zurea da hitza. Yo antes de empezar le Hasi baino lehenago, Alderdi Sozialistaren bozera mailari esan nahi diot, egiaztatzeko, benetan ez dela egia traba jartzen ditugula, oposiziotik beti diogu, alderantziz izaten dela gobernu taldea jartzen dituela trabak, baina bueno, egia ez dela ikusteko hurrengo kreditu gehigarria duzuenean, planteatu aldez aurretik, hau eta monetarako behar dugu, eta bueno, gero bozkatzeko orduan, 27 kreditu gehigarri ez pilatzea, banan ekarri. Igual momentu horretan egiaztatuko duzu. aurrean zestazio kontrajarria ditugu guk. Batetik uste duguna, eta bestetik Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSek egiten duten erabilera. Eta bi kontu desberdin dira, baina bi kontu garrantzitsuak gure ustez. Bai Elkarrekin Podemosek eta bai Alderdi Popularrak, alkateak kreditu gehigarriaz eta kreditu moldaketaz baliatzeko duena ahalmena ezabatu nahi dute. Eta gu printzipioz horrekin ez gaude ados. Eta horrela azaldu dugu aurreko urteetan ere bai. Udal kudeaketa astuna da batzuetan, eta aurrekontuak aurre ikuspenak dira, baina bide arautuegia eta zurrunegia bihurtzen dira ere bai. Eguneroko kudeaketaren emergentziak sor daitezke, edota premia duten bapateko kontuak, eta horretarako funtsezkoa ikusten dugu alkatea gaitasun hori izatea. Beste kontu bada, 4%, 5% edo 3% izan behar den. Eraginkortasuna eta bizkortasuna ematen diolako kudeaketari. Eta hori beharrezkoa da. Ideia honetan oinarrituta, ezetza emango diegu norabide horretan doazen zuzenketei, beste batzuetan egin dugun bezalaze. Baina hala ere onartzen dugu edo salatzen dugu Getxoren kasuan, udal gobernu taldeak tresna horren erabilera maltzurra egiten duela. Batzuetan osoko bilkura eta aurrekontuen kontroletik ihes egiteko bide bat bezala. Getxo antzokiaren prozesu osoa horren adibide garbia da. Dirua hemendik hara mugitzen dute, kreditu gehigarriak sortzen dituzte, euren beharren arabera eta ez herritarren beharren arabera. Eta hori salagarria da. Baina, arestian esan dugunez, aurrekontuen opakotasunak aukera hori ere ematen die. Programen tituluak oso zabalak dira, zehaztu gabeak eta horrek kontrola zailtzen du. Gobernuak egiten duen tresna honen erabilerak zalantzan jar dezake, tresna horren jatorrizko helburua gure iritziz. Baina, hala ere, eta oraindik, tresna hor egon behar dela uste dugu, Getxon eta hainbeste lekuetan. Elkarrekin Podemosek bigarren helburu bat duten beste bi ekarpen proposatzen ditu, eta hori babestuko ditugu. Batez ere bilatzen duten helburuagatik. Jakinda ere, gehiengo absolutoko egoera batean, aldarrikapen ideologiko bat besterik ez direla. Elkarrekin Podemosek proposatzen diguna zera da. Aurrekontuen luzapenaren kasuan, alkatearen ahalmen hori ezabatzea. Finean, gobernu taldeari luzapena egiteko oztopoa jartzeko modu bat. Ados gaude. Beti esan dugulako aurrekontuen eztabaida urtero eman behar dela. Urtero, gehiengo absolutoa izan edo simplea izan. Eta ez dezala eztabaida eman soilik zuen proiektua bermatuta dagoenean. Ados gaude beraz, Elkarrekin Podemosen proposamen honekin, baina onartu behar dugu ez daukala eraginkortasunik. Gehiengo absolutua dute, aurre ikusi dezakegu, urtero eztabaidatuko ditugula aurrekontuak eta ondorioz urtero eztabaidatuko dugula arau hau. Beraz, esan bezala, aldarrikapen ideologiko baten aurrean gaude, edo hobe esan da guk ere konpartitzen dugun ezin egon baten aurrean. Eta egia esateko gehiengo absolutuaren egoerak eztabaida guzti honen eraginkortasuna kolokan jartzen baitu. Baina esan bezala eztabaida honek aukera ematen digu baita ere Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSren ikuspegi ez demokratikoa gure iritziz eta gardentasun falta konprobatzekoa. Beti aldarrukatu dugu, esan dugun bezala, eztabaida hau irabazi ala galdu, honetan eman behar dela. Eta pleno honetan duela gutxi, aipamen edo aipatu izan da plentziako udaletxea, EH Bildu alkatetzan zegoenean, eta hori ekarri nahi dut ere gogora. Plentziako udaletxean, EH Bildu alkatetzan zegoenean, aurrekontuak eztabaidatu ziren, eta gobernu taldeak galdu egin zuen. Eta sartu behar izan zuen oposizioaren aurrekontuak, baina eztabaidatu egin ziren. Hori da beti aldarrikatu duguna. Eta horren lekukoak ere badauz, bada espadan. Decía que siempre hemos defendido que la alcaldía debe tener la representación
Bueno, esan bezala guk beti kudeak eta tresna izan dugu hemen, aurrekontuak onesteko, eta gauza da aurrekontuen kontu hau aurreikus daitekela, eta beraz bete daitezke edo ez, horregaitik dira aurreikuspenak, eta behar bada kudeak eta arloan behar izan batzuk egon daitezke larrialdien ondorioz, ustekaben ondorioz, edo gertakari batzuen ondorioz, eta horretarako daukagu alkatetzatik eskumen hau. Gero gauza da zenbatekoa izango den, 3, 4, 5, baina, bueno, beti defendatu izan dugu eskumen hori. Beste kontu bat. Gaitasun edo almen horren inguruan egin den erabilera. Getxo Antzokia da horren adibide. Osoko bilkuraren eskumenetatik haratago joateko erabili da hau, hoiek kontuan ezartzeko. Eta nola erabiltzen da normalean, hori adibide da. Honek lotura zuzena du aurrekontuak aurkezteko moduarekin, partidak irekiak dira, oso irekiak, eta gero mugitzen ibili behar gara partidatxo bat beste batetik, leku batetik bestera, programaren ondorioz, kreditua gaitu behar da horrakoetan. Eta hori nola egiten da, partida irekiei benetako izena jarri behar zaie, hitzarmenak aipatu behar dira, zenbateko aipatu behar da, eta horrela ez dugu kredituak dik gaitu beharko. Hori esaten da aurrekontu gaineko arauan. Beste aukera pare bat, daudela esan dugu, Elkarrekin Podemosek beste 2 emendakin aurkeztu ditu, zer helbururekin? Aurrekontua luzatzen bada, klausula hau beraz ez bada mantentzen, aurrekontuak ezingo dira luzatu eta ezingo denez eztabaidarik egon, guk horren alde egingo dugu. Eztabaida garrantzitsua iruditzen zaigulako, aurrekontuena urtero egin behar delako. Gehiengo absolutu egon, zein ez. Eta gainera, berdin du honetziko diren edo ez. Hori da demokrazia gure ustez. Aurrekontuen eztabaida izatea eta gehiengo absolutua ez badago eta onespena bermatuta ez badago, parte bakoitzak egin dezala bere partekoa, ezta? Eta horrela gainera aurrekontuak bat etorriko dira udalerriko realitate sozialarekin. Kasu honetan guk badakigu kontu hau ideologikoa dela, aldarrikapen bat dela, eta gehiengo absolutua dagoenez, PSek eta EAJ zerretzen ez bada, hau 4 urte mantenduko da, 4 urtetan arituko gara aurrekontuaren inguruan, arau honen inguruan, eta beraz luzapen hau ere litzateke beharrezkoa izango, baina hori gertatuko da. Hori bai. Gauzak denboran zarrez dian mantentzen. Zer mantentzen da? Sentsazioak. Beraz, hemen askotan aipatu da rodillo hori. Eta hori ez da botoa gehitzea. Inok ez du ukatuko gobernu taldeak, gobernu programa aurrera emateko duen zilegitasuna. Baina rodilloak honekin du zer ikusia. Lan egiteko modua, demokraziarekiko ikuspegia. Aurrekontu edo proiektu horretan, nola egin gauza? Beste gauza da representazio kontua, ezta? Edo hori ulertzen dugu guk behintzat, 25 zinegotziren artean, 11 egotea, gobernu taldearen ikuspegiaren bat ez datozenak, hori islatzen du zerbait. Nola ez, zilegitasuna daukak gobernu taldeak gehiengoa duelako aurrekontuak egiteko, baina horrez gain, ona da jakitea egiten denak arrastroa uzten duela, eta arrastroek ondorioak dakartzate. Batzuetan, dinamikak esartzen direnean oso zaila da horiek apurtzea. Eta gehiengo absolutuak ere ez dira amaigabeak, ez dago amaigabea den ezer. Andrade jauna. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko alkate anderea, gure emendakinak ditugu arauaren inguruan eta 4 puntu hartzen ditugu barne. Eskatzen dugu alkatetzaren delegazioak kentzeko, eskumena eskuordetzen zaio alkateari kreditu aldaketak onartzeko, eta eskuordetzen zaizkio alkate andereari kasu honetan, alkateari eskuordetzen zaio eskumena kreditu gehigarriak onartzeko, eskuordetzeak kentzeko eskatzen dugu alkateari bete beharrak aitortzeko, baldin eta aurreko gastuek eragin badituzte eta alkateari egindako eskuordetzea kentzea gustatuko litzaiguke EPI dagokienez. Hizkera teknikoa da, baina asmoa da osoko bilkurari itzultzea dagozkiegun eskumenak. Adibidez, gure herritarren diruaren kontrola eta fiskalizazioa. Atzo ikusi genuen jakinarazi zizkigutela zenbait kreditu gaikuntza, kreditu transferentzia edo kreditu gehigarri. Hori
egin beharrean, hau da, kontu eman beharrean, ona ekarri beharko lirateke eta horiek onartu. Asko onartu ditugu hemen, gehigarri asko, baina beste asko gobernu taldeak onetsi ditu gehiengoa duelako eta eskuordetuta daukalako eskumen hori. Hala, aurrekontua aurkeztu denetik gaur arte, gobernu taldeak prentsaurrekoak eman ditu iragarriz, emantzipaziorako laguntzak emango dituela esanez. Aurrekontuan agertzen ez diren arren, geldikinetik aterako dira. 6 milioi euro gastatuko dira faduran, baina aurrekontuan ez dago horretarako dirurik eta honetan ere geldikinera joko dute. Orain dela urte batzuk ezinezkoa zen osoko bilkuran eta askotan hitz egin dut honen inguruan Ogasuneko zinegotziarekin arbitrarioa den erabilera egiten dutenak guztiak oraingoa eta aurrekoa geldikin horren gainean. Soberan daukagu aurrekontuaren erdia gutxi gora bera eta 43 milioi euro izan ditugu soberan azkenengo aurrekontuan. Eta batzuk konprometituta daude, adibidez Manuel Gainzako aparkalekurako gastua konprometituta dago, baina bestea non nahi eta nahieran erabil daiteke. Hala, webguneko datuak konprobatu ditugu eta 2018 urtean kreditu gehigarriak onetsi ziren. Zehazki, 9 milioi euro baino gehiagotan onetsi ziren horiek. 2018an habilitazioak onetsi ziren. Gutxi gora bera 3 milioi eurokoak zirenak habilitazioak guztira. 2018an kreditu geldikinak areagotu ziren eta zenbatekoa gutxi gora bera 31 milioi eurokoa izan zen eta 2018an zuek ere kreditu transferentziak egin zenituzten 1 milioi euro baino gehiagokoak kasu honetan guztira zuek dirua mugiarazi zenuten. Asko gainera, kasu honetan 46 milioi euro mugiarazi zenituzten. Hau da, aurrekontutik 100 milioi euroko aurrekontutik 46 milioi euro mugiarazi ziren eta saiatzen ari gara hori ekartzen plenora. Partida batetik bestera mugitu zen dirua eta horren inguruan informazioa bakarrik eman ziguten hemen. Hau ez da larrialdia, ez da premia. 46 milioi euro ez ditu behar alkate andereak gauza bat konpontzeko. Abusu bat da, herritarren dirua kontrolik gabe mugiarazten delako eta esan bezala, legegintzaldi honetan EAJaren eta PSOEren rodilloarekin funtzionatzen hasi dena, gerta daiteke eskumenak itzultzeak zentzurik ez izatea gehiengo absolutua dutelako eta naiz eta osoko bilkurak eskumenak eduki eta ona itzuli honetxiko da gehiengo absolutua dutelako, baina hala ere nabarmendu nahi dugu beharrezkoa dela. Horrez gain, Elkarrekin Podemosen emendakinak honetxiko ditugu gurean antzekoak direlako eta kasu batzuetan gureak hobetzen dituztelako adibidez aurrekontuen luzapenei dagokienez bezala. Mila esker. Andrade jauna eta Uriarte jauna zeurea da txanda. Eskerrik asko, Alkate Andrea. Bueno, empiezo... no sé si empezar por el final. Ezakit amaieratik hasi edo nondik hasi. Zifra batzuk eman ditu Andradek. Egia da, zuzenak dira eta ondo laburtzen dute egoera, baina interpretazioa ez da zuzena kasu honetan. Transferentziak 1 milioi baino gehiago. 1 milioi euro baino gehiago, 1,6 zehazki. Atzo bat ekarri genuen atzo, ona osoko bilkura honetara, eta aipatutakoak 2018koak dira. 1,6 milioi. Aurrekontuaren 1% gutxi gora bera. Horren 60% hemendik pasa zen, noski. Begibistakoa den bezala esaten dut, aurrekontuaren 10% delako. Eta alkateak 4% egikaritzeko gaitasuna bakarrik zuen eta esen guztiz erabili. Hala, kredituak gehitu dira, kreditu gehigarriak honetzi dira, eta bai, kredituak gehitu dira, baina nola? Egin dira, urte anitzeko inbertsioak daudelako. Alderdi Popularreko bozeramaileak aipatutakoak baino gehiago eta 2018an likidatzen ari ziren obrak funtsean eraikin berrietan, funtzionamenduan jarri direnak aurreko legegintzaldian, Romo Kulturetxeaz eta Musike Barrizari naiz, kasu honetan, noski. Eta hori da laburpena. Hau da, interpretazio zuzena. Beraz, alkatetzak gutxi, baldin eta urte anitzeko inbertsioak hartzen baditugu kontuan, lotutak zeudenak, eraikin horiekin eta horiek egikaritu behar ziren, nola ez. Eta hori da geldikinen norakoa, baina emendakinetan ekartzen dena, lotuta dago horrekin, eta funtsean zer da? Foru arauak albidetzen du zerbait egitea eta Gonzalok
Partido Sozialista Euskadiko Eskerraren bozeramaileak ondo azaldu du, arintasuna bultzatzeko eta EH Bilduko Ibon Rodríguez bozeramaileak azaldu du, naiz eta ez gauden ados eunekoari dagokionez. Eta azalpena zera da herritarrek ulertzeko, ordezkariok oso argi daukagulako, besteek uler dezaten kontua da, kreditu gehigarri bat, hau da, diruzaintzako geldikinaren kargura egiten dena, aurrekontuaren kargura, erabilera bat emateko, alkatetzatik ematen bat da, berehala dago diru hori eskuragarri. Hau da, irailaren 15 bada, edo urtarrilaren 15 bada, eta alkatetzak zerbait behar badu, premiazkoa delako, edo aukera dagoelako, 15.000 behar dira, 35.000, 25.000, dana delakoa. Diruzaintzatik hartzen da eta berehala dago eskuragarri arintasuna bermatzeko eta arin hartu alizateko eta horretarako erabiltzen da. Eta azkenengo 5 urteotan hala eginda, horrela erabili eginda. Osoko bilkurara etorri behar bada eta oro har hala egiten da, berak ez du zehaztu, nik zehaztu dut, baina Alderdi Popularreko bozeramaileak Eduardo Andrade ondo esan du eta hemendik pasatzen dira. Zifra handiak hemendik pasatzen dira, ona ekartzen dira. Honetziak esan daitezen. Baina denbora behar da, espedientea egiten denetik eta osoko bilkura ospatu arte, adibidez, irailaren 15 bat da eta batzordean ezin bada aurkeztu irailean, urrira joan behar zara, eta behin honetzik bada urriaren amaieran esposizio epe bat dago. 4 aste ingurukoa, bera, zerbait egin behar bada, irailaren 15ean, diru hori plenotik pasa behar bada, ez da eskuragarri egongo azaroaren hasierar arte. Eta beranduago, azaroaren amaierar arte ez dago eskuragarri 2 hilabete eta piko behar dira askotan dirua edukitzeko, baina alkatetzatik egiten bada egun horretan dago eskuragarri. Beraz, 2 hilabete irabaz daitezke, 2 hilabete kudeaketaren eremuan eta kasu batzuetan, erabilera batzuetarako oso egokia da, eta horregatik foru arauak eskumen hori eta gaitasun hori aurre ikusten du. Hau da, eskuardetzen dio osoko bilkurak alkatetzari eta ohikoa da hori egitea administrazio publikoetan eta horregatik aurrekontu proposamenean eta arauan aurre ikusten da eta hori defendatuko dugu eta horregatik honen inguruko emendakinen aurka bozkatuko dugu. Kudeaketa beti dago mugatuta zenbatekoan, horretarako udal aurrezpena egon behar da, horren baldintzapean dago, eta azaldu den bezala, beti ematen zaio horren kontua osoko bilkurari, ez orokorrean, baizik eta zenbaitetan urtean zehar, eta gainera eztabaidatzen dira puntu horiek guztiak, bai transferentziak, bai kreditu gehigarriak, bai gaikuntzak, puntu bereiziak dituzte, eta eztabaidatzen dira, atzo egin genuen bezala. Eta esan behar dut berriz ere, transferentzia bakarra zegoen 1.000 eurokoa. 1.000 eurokoa altzari batzuk erosteko idazkaritzarako apurtuta zeudelako, besterik gabe, beharrezkoak zirelako. Beraz, nik uste dut, interpretazioak ezin direla desberdinak izan. Kontzeptua arintasuna da, hau da, kudeaketa arintza gainera, muga bat dago, kopuruei dagokienez. Eta argi dago muga hori beharrezkoa dela. Aurrekontu osoa ez mugiarazteko eta gainera udal gobernuak legegintzaldi honetan eta aurrekoan osoko bilkura honetara ekarri ditu apelazioak, aurrezpenaren apelazioak baldin eta beharrezkoak badira, negoziatzen dira eta eztabaidatzen dira eta hala izango da beharrezkoa denean, baina arinak izan behar garenean, harin jokatuko dugu eta hori egingo dugu, agilizatxagatik eta arintxagatik. Eta Robles jauna, zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko. Bueno, nosotros... Ez dugu inoiz zalantzan jarri zilegi den edo ez egiten dena. Foru araua jasotzen du eta zilegi da horregatik. Baina zalantzan jartzen dugu egokia den edo ez den egokia. Hori da zalantzan jartzen duguna. Ados gaude oposiziotik, gauza batzuetan ez gaude ados, baina denok gaude ados kasu honetan, ahalmen hau gehiegi erabiltzen dela gainera modu deskaratuan, ados gaude horretan. Eta hori egingo ez balitz, ziurazki ez ginatekeen honen inguruan eztabaidatzen arituko. Aipatu da, beharrezkoa dela apurka egokitzea legegintzaldian zehar aurrekontuak egoera desberdinetara eta suertatzen diren proiektu desberdinetara. Gure helburua ez da hori ekiditea. Gu saiatzen gara ekiditen hori alde bakarretik egitea. Ez egitea. Saiestu nahi duguna da alde bakarrik egitea. Hori da
guk saiestu nahi duguna, eta gardentasunari dagokionez, ez da gauza bera guretzat informazio maila, hau da, zenbat informazio ematen den, gauza bat eztabaidatuko denean, edo besterik gabe informazioa ematen denean derrigorrezko izapidea delako eta gutxieneko informazioa ematen denean, ez da gauza bera guretzat. Horrez gain ulertzen dugu, bai, emendakin teknikoak direla, bai, hala da, hori uste dugu, baina horien ondorioak politikoak dira, ez teknikoak, eta bai, pentsatzen dugu, erabakia politikoa dela, eta ez teknikoa, mila esker. Perdón, Barkatu, eskerrik asko EH Bilduri eta Alderdi Popularrari benetan emendakinak onesteagatik, eta nola ez Alderdi Popularraren emendakinaren alde bozkatuko dugu. Aio jauna. Sí, muchas gracias de nuevo. Eskerrik asko berriz ere eta laburki esango dudana. Besterik gabe esan behar dut Inés Uriartek oso ondo azaldu duela, nik baino beto, baina kreditu gehigarriak eztabaidatu egiten dira osoko bilkuran, eztabaida daitezke informazioa eskuragarri dago, eta badago alde bakar bat onespenak izango duen ondorioaren artean eta ondorioa esortzearen artean. Badaude gauza batzuk osoko bilkuran bozkatzen direnak eta atzeratzen dutenak izapidetzea. Premiazkoak direnean gauzak, liteke 2 hilabete atzeratzea, eta kasu honetan kudeaketaren arintasuna begibistakoa da, eta hain zuzen ere zilegi da foru arauak hori albidetzen duelako eta hori adierazten duelako, eta zilegi da eraginkorra delako, besterik gabe hori izen esan nahi nuen, mila esker. Eskerrik asko, Rodríguez jauna, zeura da hitza. Bai, labur, zoilik agian gauza bat ez da argi geratu Alderdi Popularrari entzun da gero. Hau da, guk esaten dugu gure jarrera ideologikoa edo guk uste dugula ahalmen hauek egon behar direla. Baina era berean salatzen dugu udaletxe honetan, udal gobernu taldeak egiten duen erabilera. Beraz, argi dago, egin dituzten kreditu habilitazio asko edo kreditu transferentzia asko edo kreditu gehigarri asko ez ziren beharrezkoak diren beraien interes politikoi erantzun zizkietenak. Eskerrik asko, Rodríguez jauna, Partido Populara, bai. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko alkate anderea. Gaur, eskuordetxe hauen onurak saltzen dituzue, gastu txikiak direla, 1.000 euro, 10.000, 15.000 euro, hori saltzen duzue gaur. Baina, esan bezala, joan den urtean 45 milioi euro mugiarazi ziren udal honetan. Eta ondo egingo bazenute 2018ko aurrekontua, 2019koa ez genuken beharko dirua mugiaraztea hain modu ohikoa. Desidia aipatu dut goizean, gobernu taldearen desidia aipatu dut aurrekontua egikaritzeari dagokionez eta horrelako gauzez ari naiz. Esfortzu pizka bat egin beharko luke gobernu taldeak eta hori egin izan balu, balorazioan, aurrekontuaren balorazioan, partidak bere lekuan egongo ziratekeen eta horrela ez genuke dirua mugiarazi beharko aurrekontua, baina alkateak dauka eskuordetzea eta gainera gehiengo absolutua daukate hemen osoko bilkura honetan, baina esan beharra dago 2018ko aurrekontuak daudela eta horiek argitaratu ziren getxo berrin, postontzietan banatu ziren, atarietan jarri ziren eta 6 milioi euro horiekin bukatzean, gobernu taldearen iragazki horretatik pasa ostean, transferentziak aldaketa, geldikina, takatitakato, 100 milioi horietatik, hasierako partidetatik 46 milioi euro inguru mugitu dira. Hau da, postontzietan banatutako aurrekontuaren erdia gutxi gora bera, eta orain beste gauza bat esan beharko zenukete, gauzak bestela egin ditugu, eta iragarritakoa ez dugu hala egin. Guk uste dugu kreditu transferentzia horiek, aldaketak eta kreditu gehigarriak ez direla alkatearen eskumena, osoko bilkurarena baizik. Eta lehenik eta behin gobernu taldeak bere aurrekontuak ondo egin beharko lituzke eta ez lituzke erabili beharko horrelako figurak eta udalaren martxaren arabera egokitu beharko lituzke partidak. Uriarte jauna. Únicamente puntualizar. Besterik gabe zehaztearren,
Andrade jaunak esandakoa. Gustatuko litzaidake esatea 100 milioi euroko aurrekontua dagoela ez. 105 milioi euro dira orain eta lehen 100. Kopuru horiz desberdina da. Gero, diruzaintzako geldikina daukagu eta bertan kopuru bat dago eta esan bezala gehiengoa bideratuta zegoen dagoeneko eta hori apurka murriztuko da denboraren poderioz. Hala, Romo Kulturetxeko eta Musikebarriko obra ziurtagiriak ordaintzera zeuden bideratuta. Eta badaude hirian beste obra batzuk eta horretara zeuden bideratuta, baina ez da ezer transferitzen aurrekontutik zenbateko horietan. 2018ko aurrekontuan 101,6 transferitu da. Andradek ondo esan du, 1.600.000. Hori da aldatu den bakarra, 101,6. Hori da aldatu den bakarra. Gainerakoa aurrezpenaren kargura egin da. Beraz, ez dira 40 milioi euro mugiarazi. 100 milioi zeuden eta 1,6 milioi mugiarazten dira. Hau da, 1,6 mugiarazi da. Gainerakoa beste zenbateko bat da, beste kopuru bat, eta hori da aurrezpena. Ez ohiko aurrekontua eta hori nagusiki bideratzen da ziurtagiriak, obra ziurtapenak ordaintzera bideratu da eta eraikin handien ekipamenduak ordaintzera bideratu da diru hori. Herritarren zerbitzura daude orain eraikin horiek eta badaude martxan gainera. Robles jauna ez. Aio jauna ez. Rodríguez jauna ez. Beraz, bozketara pasatuko gara. Bai, prest. Zenbakia, bat zenbakiarekin eta erregistroa 36.262. Aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra, EAJ eta EH Bildu. Bigarren zenbakiadun enmendakinak, registroa 36.263. Aldeko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. Hirugarren zenbakidun enmendakina, registroan 36.265. Aldeko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontrako bozkak, PS Euskadiko Ezkerra, Bildu eta EAJ PNV. Laugarren zenbakiadun enmendakina, registroan 36.266. Aldezko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. Eta lehenengo zenbakiadun enmendakina, 36.336 erregistroan. Aldezko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Beraz, bertan bera geratzen dira. Eta enmendakin partzialen atalera pasatuko gara. Orain bai. Ahora sí. Zeinek Elkarrekin Podemosek, Amie Banderea, zeurea da hitza. Bai, eskerrik asko, alkate Andrea. Bueno, tras presentar... Gure osoko emendakina aurkeztu ostean eta orokorrean azaldu ostean zein den gure ikuspegia 2020ko aurrekontuei dagokienez, gure proposamen zehatzak azalduko ditugu. Gustatuko litzaiguke horiek kontuan hartzea bidezkoagoak eta sozialagoak izan daitezen. Gure aldetik 24 aurkeztu ditugu eta horien artean teknikoak eta aurkeztutako osokoak daude. Beraz, 19 aurkeztu dizkiogu antolakuntzako eta kontuetako batzordeari eta horien zenbatekoa guztira 3 milioi eurokoa izan da. Batzorde horretan, gure harridurarako
onetsi egin ziren, eta 5 onetsi egin ziren, kasu honetan, eta hauek azalduko ditugu kontuan hartuta ez direlako bozkatuko proposamen orokorraren barruan. Ludopatiaren aurkako kanpainak, 5.000 euro. Guk uste dugu nahitaezkoa dela prebentzio neurriak martxan jartzea. Sustantziarik gabeko mendekotasun hau saieste aldera. Mantentze lan handiagoa aurrentzako parkeetarako 50.000 euro. Zenbaitetan ikusi ahal izan dugu gobernutik esaten digutena ez dela egia, hau da, ez direla berrikusten parke guztiak egunero, eta horregatik neurri hau proposatzen dugu. Ez aurrekontua gehitzearren, baizik eta beharrezkoa delako egungo eredua hausnartzea eta horren inguruko hausnarketa bultzatzea eta aldatzea. Horrela, parkeak hobeto mantentzeko, modu eraginkorragoan mantentzeko eta bestelako sistema bat esartzeko sabuak apurtuta egonez daitezen. Sakarrontzi eta paperontzi gehiago txakurrak paseatzeko guneetan, 3.000 euro. Oso bitxia da, neurri hau aurkeztu genuen uztaileko osoko bilkuran, eta uste dut aurka bozkatu zutela, baina zerbait gertatu omen da, desberdin ikusteko haiek eta emendakina honesteko. Baina guk hala ere eskertzen dugu. CES metodoaren eserpena, 60.000 euro. Naiz eta arraroa eta harrigarria ematen duen, honetzi egin da. Urte asko eman ditugu eskatzen CES metodoa modu eraginkor eta errealean esartzeko. Hala, animalistak diren kolektiboek eta auzokideen elkargoek arazoa helarazi digute eta ematen du gobernu taldeak ez duela konpondu nahi izan, baina ematen du orain pentsatzen dutela zuzen gabiltzala eta orain arte egindakoa esela eraginkorra. Eskertzen dugu, baina hori abian jarri arte ez dugu sinestuko eta neurgarriak diren emaitzak ikusi arte ez dugu benetan sinestuko errealitate bat izango denik. Autokarabanentzako gune bat esartzeko estudioa 10.000 euro. Guretzat oso bitxia da onespen hau. Behin baino gehiagotan ekarri dugu osoko bilkura honetara. Hasieran esaten zen esela egingo modu pribatuan egingo zela, baina gero esaten zen esela ingarrantzitsua, baina azkenean orain proposamena honesten dute. Eta agian, bakarrik agian, koherentziaz eskatzen dugunaren hasiera izango da. Hau da, bestelako turismo mota baten inguruan eztabaidatzeko aukera emango da, jasangarriagoa eta alternatiboagoa den turismoa alegia. Espero dugu kruzeroei bidea apurtzea, apur bat eta bestelako turismo aukerak sustatzea, baina egin arte nahiko eseptikoak izango gara. Hala, aurkeztutako 24 emendakinetatik 5 onetsiko dizkigute eta proposatzen genuen 3 milioi euro aldatzeko eta kasu honetan aldatutako edo mugiarazitako kopurua 138.000 eurokoa izango da. Ematen du ez dela nahikoa, baina modu orokorrean aztertzen badugu eta kontuan hartuta apetagatik egin dela eta ez akordiotara heltzeko asmoagatik, uste dugu ez dela bat ere nahikoa. Hau da lehenengo aldia emendakinak onartzen dizkigutela aurrekontu batean, baina guretzat ez da lan egiteko modurik egokiena, baina gehiengoek hauze ekartzen dute. Kasu honetan, nabarmendu behar da, Bilbon gehiengoak dituztela eta oso modu desberdinean lan egin dutela oposizioarekin. Deitu dituzte talde guztiak eta urtero aukera eman diete neurriak honesteko eta zenbateko handiak negoziatu dira, bitxia, ezta? Badakigu gobernatzen dugun lekuetan, EH Bildurekin, Elkarrekin Podemosek eta EH Bildu gobernatzen duten lekuetan, harremanak eta hurbilketak desberdinak direla eta politika hurbilagoa dela, simpleagoa eta ez hain prepotentea. Gure emendakin gehienak eta besteenak ez dira honetsiko. Eta horregatik gustatuko litzaiguke gure proposamen batzuk azaltzea aberatsagoa izan dadin eztabaida. Gizartearen mailan zenbait gai proposatu ditugu. Guk uste dugu beharrezkoa dela zenbaketa gehiago egitea gauez eta egunez. Getxon datu gehiago edukitzea. Guk uste dugu ez dela nahikoa 2 urtean behin horiek egitea Eusko Jaurlaritzaren eskutik. Beste udalerri batzuetan hori egiten dute, baina ez da logikoa getxon egin nahi ez izatea aukera eta bitartekoak izanik. Horrez gain, gustatuko litzaiguke oinarrizko gizarte laguntzen sistematik kanpo geratzen diren pertsonak laguntzea. Horretarako, bateratuta dagoen informazioa eman behar da sistema hobeto ezagutzeko eta horrela gure helburua da azterlan bat egitea getxonen egoera hobeto ezagutzeko. Nola ez? 1,1 milioi baino gehiago eskatu dugu emakumeen etxean martxan jartzeko, naiz eta lehen aipatu den berriz ere aipatu nahi dugu. Emakume askok eskatu dute hori, mugimendu feministak ere bai eta udal honetako talde askok eskatu dugu gainera. Guk besteak beste eta 2016an azterlana egin zen eta aldeko emaitza
izan zen. Hau da, proiektua egin behar zela, baina ez dugu gehiago itxaron nahi. Nahi dugu emakumeen etxea martxan jartzea jada. Nahi dugu aurreskolen kopurua areagotzea. 80.000 biztanle ditugu Getxon eta udal aurreskola publiko bakarra dago. Eta Beherangon, biztanleria txikiagoarekin, aurreskola bat dago, eta horregatik askotan kesatzen gara, jendea ez datorrela Getxora, baina askotan zaila da aurrak edukitzea hemen, ez dago udal zerbitzurik bizitza eta kontziliazioa errazteko. Agian, kontzertatuei edo pribatuei ematen zaie lehentasuna, edo agian lotz handia duzu eta esango duzu ez dagoela eskaririk. Nola ez, bullying kasuen aurkako jarduketa bultzatu behar dira. Ez da nahikoa egiten denarekin. Uztailean, Getxostar adingabe baten buruaz beste egitea jasan izan dugu, eta udalak ez du ezer egin, ez zuen inor ezer esan publikoki hori salatzeko eta ezateko neurri gehiago behar direla. Eta beste gauza batzuen artean, proiektu gehiago eskatu ditugu, besteak beste, nabarmendu behar dugu, nagusien etxearen eraikina mantentzeko eskatu dugula. Ematen du hiltzen utzi nahi duzuela eta orain sartze aktiboa deritzo zuen horren jarduera zentralizatu nahi duzue Romo Kulturetxearen 3. solairuan eta horrela udala koordinatuko du dena eta historikoa den Ibar Nagusien etxeari autonomia kenduko diozue. Badakigu proiektu bat duzuela horretarako, baina esan beharko diguzue zer demontre egin nahi duzuen edifizio eraikin ospetsu horrekin. Eta bien bitartean hor manten dadin eskatzen jarraituko dugu. Eta badaude pertsona asko esan dutenak bere bizitza bertan jarraitu nahi dutela garatzen. Horrez gain, nabarmendu behar dugu, arazo bat dagoela Getxoko edukiontziekin, Alderdi Popularrak esan bezala. Bi gauza proposatu ditugu. Bat, edukiontziak erre daitezkeen gune arriskutsuetan Romon gertatu zen bezala irailean lurperatzeko aukera aztertzea segurtasuna areagotzeko, eta bi, pedala bertzere jartzeko eskatu dugu edukiontzietan, eta herritarrek etengabe eskatu dute hori, baina EAJak ez du hori egin nahi ereduen aldaketan egindako akatsa ez onartzeagatik, eta aurreratzen dugu aukera daukatela eta proiektu bat dutela ahoak jartzeko edukiontzietan, eta nik uste dut EH Bildurekin egindako edo proposatutako hau ez duela herritargoak babestuko. Etxebizitzari dagokionez bi gauza eskatzen ditugu. Batetik, etxebizitza espazio edo bulego bat sortzea, hobekuntza energetikoak egin nahi dituztenek erreferentzia bat eukitzeko. Baliteke, aholkularitza behar izatea eta guk uste dugu garrantzitsua dela aukera hori ematea espazio presentzial batean. Horrez gain leku horretan kontsultak dituzten pertsonak, hau da, etxebizitzarako dirulaguntzen informazioa nahi dutenak aukera izango dute bertan eskatzeko. Eta gainera kontribuziorako laguntzak berriz ere gaitzeko eskatzen dugu. Ez dira aurrekontuetan agertzen eta 2019an esen gertatu. Zer gertatzen ari da? Joan den hilean OHZ eta igo zenuten eta gainera laguntzak kentzen dira. Berriz ere Getxo elitista eraikitzen ari gara non OHZ ordaintzeko laguntzarik ez dagoen. Lotsagarria da guretzat zuek ez ikustea pertsona asko oso agobiatuta daudela gastuekin eta ez daukatela aukerarik horrelako diru laguntzarik gabe bizitzeko. Ez dakit zer egiten ari zareten, baina mesedez berreskuratu horiek. Eta azkenik, gustatuko litzaiguke Getxoko akuariumeko udal zerbitzua udala kudeatzea. Kontratatutako enpresa batek kudeatzen du orain eta horrek ez ditu bere gain hartu nahi langileriaren parte batek jasaten dituen arazoak. Ez da gastu handia eta horrela langileen lan eskubideak bermatuko genituzke. Eta atzo esan zuten bezala greban daramatzate hilabete bat baino gehiago. Nahi dugu Getxon jendeak baldintza duinetan lan egitea eta gutxieneko gastuak ordaindu ahal izatea udal laguntza eta diru laguntzekin. Nahi ditugu zaintzak erdian jarri. Gazteek aukera izan dezaten bizitza proiektuak hemen garatzeko. Nahi dugu leku bat eraiki gustora bizitzeko. Ez dugu nahi etxebizitza pribatuei lehentasuna eman, aurreskola kontzertatuei. Nahi dugu zerbitzu municipalak udal zerbitzuak eman bermeekin irisgarriak direnak, eta nahi duguna da Getxo udalerri elitista bat izan ez dadin. Nahi dugu norabide aldatu gure etorkizuna hobea izan dadin. Mila esker. Díaz Andrea, zeurea da txanda. Mila esker. Bueno, benetan bitxia da, emendakinak honesten ez badira aurreko ekitaldian bezalaze txarto goaz, eta honesten badira ere txarto, horri kapritxoa esaten zaio, ba ez, esfortzua da eta ez kapritxoa.
Esfortzua da, zergatik gobernu talde honek baduelako akordio bat, baduelako proiektu bat, eta beraz eskubidea du proiektu aurrera eramateko. Eta proiektu honek konpromiso du oinarri. Zein konpromiso? Hauteskundetara aurkezteko bere gain hartzen duena, eta gobernurako proiektu komun bat eratzen duenen bere gain hartzen duena. Nik uler dezaket, eta zuk ere bai. Gu ez gaude gobernuan zure proiektu aurrera erateko, geurea aurrera eramateko baizik. Horrekin aurkeztu ginelako hauteskundetara argi eta garbi. Horrek esan nahi du, zure proiektuaren emendakinak onestea ez da kapritxoa, benetan elkar ulertzeko esfortzua da. Edo nola ere nik ulertzen dut, hobekuntzarako obrak planifikatzen diran zure etxerako esete baterako lehentasunezko gauzak egiten ditugu lehenik eta behin dena ezin dugu egin. Sukaldea badago okerren, sukaldea konponduko dut eta komuna datorren urterako. Hori bezain simplea da. Orain emendakinen eztabaidan zentratuko naiz, erantzuten saiatuko naiz proposamenei eztabaida ez luzatzeko. Hay una enmienda. Badago emendakin bat, Elkarrekin Podemosek aurkeztu duena, eta bertan herri kontsulten plana da 250.000 euro agertzen dira. Ez gaude ados duplizitatea delako, ez da gaizki iruditzen zaigula plan hori egitea, gu nahiago dugu inbertitzea, herritarre parte hartzeko beste elementu batzuetan jada baditugunak, lehen aipatu ditudanak, eta emendakin asko direnez orainena hasiko honetan sakontzen. Etxerik ez duten pertsonen kontaketari dagokiona ez esaten da egunean eta gauean kontaketa gehiago egin behar direla. Suposatzen dut etxerik gabeko pertsonez ari dela, ez da emendakinean aipatzen. Baina, zer dira kontoketa horiek? Eguneko kontaketa zuretza zer dira? Dagokion arloko langilek ez dutela, ez dakitelako horren inguruan ezer, ez dakite zer den. Egunean kaldetik kontatzen joatea, jendea, etxea duten edo ez, azaldu mesedez. Kaleetan laguntza eskari diren pertsonezari bazara, gizarte zerbitzuetatik identifikatuta ditugu, pertsona horiek asko ez dira getxokoak, eta lanean ari gara gizarte zerbitzuetatik. Gaueko kontaketei dagokienez gu 2 urtero egiten saiatzen gara Eusko Jaurlaritzarekin batera Euskadi osoan eta zertarako ikuspegi osoa erakusteko EAE osorako. Getxon identifikatuta ditugu kalean lo egiten duten pertsonak eta badakigu eskaintzen ditugun zerbitzuak egunekoak zein gauekoak ondo dimentsionatuta daudela. Memorian datu horiek agertzen direlako. Gizarte zerbitzuen plan estrategikoaren garapena, 2016-2019koak programa bat ezartzen du. Jarraibidea markatzen ditu. 19 plaza daude gauerako eta 7 egunerako. Guk 17 egunerako eta 17 gauerako eta 10 egunerako eskaintzen ditugu, baina hori bai zaintza lanak aurrera egin behar du, bilakaera aztertu beharra dago, eta horregaitik plan estrategiko berrian, urte honetan definituko den honetan, datuak hartuko ditugu oinarri udaletxek emandako datuak, eskaeraren arabera. Horren bestez ezin dugu emendakin hori babestu. Lo mismo decimos para la enmienda del Elkarrekin Podemos. Elkarrekin Podemosek badiote baita ere, gizarte kohesiorako aurrekontu parte izan behar dela, bai, gu bagaude euskal plataforma bat montatzen, gizarte zerbitzuena, momentu honetan ezartze bidean ari garaia da. Beraz, helburua zein da, jada sistemak definitutakoa aurrera eramatea. Ezin ditugu bestelako gauzak egin, gainera getxoren kasuan, harro egon behar gara, guk eskaera osoari erantzuten diogu, partidak 145 handitzen dira gainera kasu askotan, Eusko Jaurlaritzak emandako baina 145 gehiago bideratzen dugu, gainera udal laguntzak ematen ditugu oso osorik estaltzen dituztenak eskaera. Beraz, Elkarrekin Podemosek esaten digu aurrekontu zuzkidora gehiago behar dela, ezin dugu onartu gure konpromisoa beti izan delako, aurrekontuan sartutakoa betetzea ez bada ere, diruzaintzako soberakin tiretzea eskaera osoari erantzuteko. Esan da baita ere 2020ko gidaliburu bat egin beharko litzatekela. Badago da, webgunean dago, bideo badago labur biltzen duena, zerbitzu guztien berri ematen duena, urtero editatzen da, eta 2020ko ere aurrekontuan sartuta dago. Gidaliburu berri bat egingo da, zerbitzu guztien berri emateko.
Beraz, San Martin eraikinaren inguruko kontu negatiboak aipatu dira, familien topaketara areagotzeko helburua daukate inbertsio handiarekin, baina gu ez gatoz bat horrekin hori Eusko Jaurlaritzaren eskumenekoa delako. Beste inbertsio bat Bildu 231.000 euro emakumeen etxerako. Lehen esan bezala badago aurrekontu partida bat horretarako. Elkarrekin Podemosek proposatuta 576 euro proposatzen ditu Elkarrekin Podemosek emakumeen etxearen diseinurako. Horren inguruan aipatu badugu ere zer esango dugu, proiektu partekatua dela gobernu taldetik datorrena, oposizioko taldeak ere entzun ditugu, eta behin da berriro esan dugu martxan jarri nahi dugula hori legegintzaldi honetan. Baina hau bezalako proiektu honetarako adostasuna behar da. Momentuz ez dugu lortu. Azterlanaren bitartez ze lortu genuen, ikustea zeudela desadostasunak alderdi politikoen artean eta elkarte sareen inguruan ere bai. Eta ez ereduaren inguruan bakarrik. Beraz, 2020an, aurrekontuiek 2020koa direlako, zertan zentratuko gara berdintasun kontseiluak esandakoan. Eztabaida bat egin behar dugu deno batera eredu bat definitzeko. Eta gainerako guztia etorriko da. Etorriko da, baina ez aurrekontuaren ekitaldi honetarako. Familien topagunari dagokionez, asko gustatuko litzaiguke, eta uste dugu ondo egongo litzatekela hau bezalako espazio bat eskaintzea gure udalerrian. Eta Eusko Jaurlaritzari kontuan izateko esango dugu, baina kosto importantea da, eta ez gatoz bat horrekin, ez datelako gure eskumenekoa, eta horrez gain, konpromiso handia eskatzen duela aurrekontuen partetik, eta ez dagokigu guri. Orain, ludopatiaren gaineko emendakinei dagokienez, sentsibilizazio lanetan ari gara, prebentzio lanetan, ez da egia ez dela zer egiten. Ez da zilegi hori esatea talde guztiek egindako lanaren berri dutelako. Hala ere, kontu larria denez, presazkoa denez, esfortzu honetan, eta ez da kapritxoa, esfortzu honetan emendakina kontuan izango ditugu guztionak, EH Bildu zein Elkarrekin Podemos, 15.000 euro hoiek adikzioen plan berri bat sortzeko erabiltzeko. Eraginen mantentzelanei dagokienez, uste dugu honek ez dela eragin behar gizarte zerbitzuen arloari, horretarako daudelako mantentzelanetarako partidak, udal eraikinen mantentzelanetarako. Bestalde badago emendakin bat aurreskola sortzeko. Gauzat esango dizut, alderdi sozialistak ere proposatu izan zuen kontua, hauteskunde programan, baina hezkuntza sailarekin harremanetan jarri ginen eta datuak ditugu. Datuak eskuan ditut, ez dago eskaerarik. Eta gainera horrela da. Aurreskolen partzuergoak eskaera horren arabera eman behar dizkigu eskumen batzuk. Guk ez ditugu eskumen horiek momentuz. Eskaera hori aldatzen badatorkizunean gobernu talde hau seguru prest egongo dela aurrekontu zuzkidura bat bilatzeko eta horri irtenbide emateko. Bullingen kontua. Batzordean azaldu zen. Arazo larria da, oso larria. Prozedura batzuek badauden edo ez daude. Ez daude, gidaliburu oso argia dago esku hartzeko hezkuntza zentroetan. Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza zentro guztietan protokoloak esku hartzeko faseak, ze administrazio arduratu behar den fase hauetan, zentroetan ikuskaritzak nola egin behar diren hezkuntza arlotik, beraz, bai, eskumenak definituta daude, erakunde batzuk daude honetan lan egiten, eta beraz ezin diegu prozedura izena jarri. Gu prebentzio lanetan ari gara, hori baita gure eskumenekoa. Tailerrak eskaintzen ditugu, adikzioen prebentzioaren inguruan ere lan egiten dugu, ziberbulina, sextina bulina, eta jazarpen mota guztiak ekiditeko lanetan ari gara familiekin batera ere. Bai, beraz, ezin dugu emendakina babestu, ez da ados ez gaudelako, baina ezin dugu babestu. Aipatu da baita ere partida badagoela, eta bai, horren alde bai egingo dugu, Alderdi Popularrarena da. Zahartze aktiboaren aldeko partida areagotuko dugu, egokia iruditzen zaigulako, eta ados gaudelako. Ez di denborarik emango gehiagorik esateko, gerorako utziko du, denbora bukatu zaiteta. Eskerrik asko, Díaz jauna, Anderea. Eta pasatuko gara orain Rodríguez jaunara, ezta? Bai, gure zuzenketa partzialak aurkeztu horretik hitz egin nahi dugu finantziazio bideaz. Gogora ekarri nahi dugu ogasun batzordean ogasun zinegotziak esan zuen okerrez banago, oposizioak aurkeztutako emendakin batzuekin ados edo
ados egoteko modukoak izan zitezkela, baina zalantza asko edo desadostasuna handia da zeuzkatela finantziazio bideen inguruan. Gu suposatzen dugu etxiren gure elmendakinak gustatzen zitzaizkionak, azken finean guri etzigun inolako proposamenik esan egin finantziazio bideak aldatzeko. Horretarako prest geunden azkenean finantziazio bideak etziren garrantzitsuena. Gu finantziazio bideetan saiatu gara bi gauza bat egiten, lehenengo eta behin. Arlo sozialeko finantziazioa ikutzen eta ikutu baldin badugu batez ere partidak horren barrutik mugitzeko. Gero, saiatu gara txiringito batu kentzen, gure ustez ez dugu ezer pintatzen la Federación Española de Municipios y Provincias, ez da ere Bilbao Metropoli 30 adibidez. Eta saiatu gara baita ere propagandarako erabiltzen den dirua murrizten. Hori izan da, finantziazio bidetik erabili dugun guztia, baina onartzen dugu finantziazio bideak, pues que tal vez no son las más ajustadas, pero es que tenemos dificultades. Baina zailtasunak ditugu, batez ere partida horretatik atera dugu dirua, beste azterlan eta proiektu batzuk izenekotik. Presentzia handia dauka ekonomiak, eta gero azalduko dugu zergaitik, eta presentzia handia daukate baita ere hainbat bidetatik herritarrek eskatutakoa. Kasu honetan, adibidez, herri autobusaren inguruan ari gara, ero diru laguntzak igotzearen inguruan, onartu zuen txakarrentzako parkea eraikitzearena, sakabanaketari aurre egiteko diru laguntzak, emantzipaziorako eta etxe bizitzarako diru laguntzak eta bar. Baina, goazen orain batzuk aurkeztera. Bueno, proposatzen dugu sakabanaketari aurre egiteko diru laguntza 2016 ezarri zana, eta oraindik ere diru laguntzen plan estrategikoan mantentzen dana, baina Eusko Alderdi Jeltzaleak ezabatu zuena bere momentuan batez ere betetik akordioa zuelako gurekin lortu 2017 urtean eta bestetik PPren akordio bilatzen zuelako. Guretzako sufrimenduarekin ez da politika egin behar, eta kasu honetan ere gauza bera pentsatzen dugu. Sakabanaketa erabaki politikoa da. Gaur egun Alderdi Sozialistak mantentzen duen erabaki politikoa eta persona inozenteak zigortzen duena. Eta hori horrela da. 16 pertsona hil dira dagoeneko horren ondorioz. Bat, gutxienez Getxostarra Antxoni Hernandez, bere gaixotasun larri baten ondorioz eta oraindik askatasuna eskuratu gabe hiltzen Angel Figueroa Algortako presoaren amama bera bizitatzera zijoanean. Baina sakabanaketak badauka beste zigor bat, da zigor ekonomikoa, hau da, familiak, aita, ama, anai arrebak, lagunak, milaka kilometro egin behar dute astero, bere familiak ikusteko. Agian presoak zigorra izango dute, zigorra badaukate ezarreta, zigorra izango da justu ala injustua, baina euren zenitarteek ez dute ezer egin, eta zigortzen dute. Hori da, sakabanaketaren helburua. Ludopatiarien inguruan ezer gutxi izateko, gure proposamena handiagoa zan, ikusiko dugu nora doan, onartu duzue Elkarrekin Podemosena, oso ondo. San Martin parkearen emakumeen etxea, baina ezke emakumeen etxea Alderdi Sozialistak proposatzen zuen 2015an ez dakagu, proposatzen du 2019an, auskara honoiz izango dugun. Orduan, San Martin parkea ez dala leku egokia, bale, az gaitezken, beste bat bilatzen. Emakumeen etxen inguruko adostasuna bilatu behar dela, bale, az gaitezen adostasuna egiten, baina aldi berean az gaitezen, emakumeen etxe hori gauzatzen. Ze lehenengo urratsak ematen direnean zerbait eraikitzeko gero lutzeak izaten dira urratsak atzetik. Eta San Martin etxea berreskuratu behar da herriarentzat. Eraikin publikoa da eta urtero txarrera egiten duen eraikina. Bilamonteko tunelaren proposamena onartu diguzue, edonork ikus dezake nola dagoen hori. Ez da gure proposamena, babesten dugu, baina da herritar batzuek eginiko proposamena eta gauza bera zan genezake txakurren parkeari buruz. Herribusa planteatzen dugu, herribusa, ez dakit, hemen Pemusa aipatu zen bere momentua, baina egia da metroak gure herria zeharkatzen duela, baina konta idazue nolatan egingo dau Portuzarrean bizidan pertsona nagusi bat adibidez metroa erabiliz Fadurara joateko. Edo Zubiletan bizidan beste pertsona nagusi bat adibidez autobusez edo metros ambulategira joateko. Herribusa inguruko herrian jarri dute, Leioan, Barakaldon ere badago, bi herri horietan zuek ari zarete gobernuan, ez dugu ulertzen herribusa honen kontrako jarrera tematia. Eta gero, herribusaren barruan ere badauz Getxoko Andramariko estartak. Eta alokairurako diru laguntzak. Bueno,
Emantzipaziorako diru laguntzen inguruan nahikotxu esan da hemen, bakoitza jakingo da zertan sinesten duen, argi dagoena da aurrekontuetan ez dauzela. Eta gure asmoa dela emantzipazio diru laguntza horiek mantentzea aurrekontuetan. Y proponemos blindarlas. Eta gainera, blindatu egin nahi ditugu gobernu taldea 2021 blindatuko dituela esan du. Igual txarto esan du, baina ez dakit ikusiko dugu blindatuko dituzten edo ez. Proposatu dugu baita ere, askotan aipatu dugun kontu bat, gobernu taldearekin landu izan duguna, aurrekoarekin, baina EJ eta PSeren landu dugu. Zer da? Bigarren diru laguntza lerro bat, emantzipaziorako diru laguntzena, eta karo urtebeterako dira, baina ezkezu urtebeten etxetizoaz eta ondo ordaindutako, baina gainerako urtetan zer, beste 250.000 euro proposatu ditugu, eta antza denez ez da proposamen hau onartuko. Zer gehiago proposatu dugu? Goazen arlo ekonomikora. Diru laguntzak areagotu, hau onartu da. Irabazasmorik gabeko erakundei eman beharrekoak. Eta bueno, getxostarra txartela planteatu genuen duela denbora asko norbaitek esan zigun proiektu interesgarri izan zitekela hasiera batean, gu hori lantzen segitu dugu, eta azken finean ez da fidelizazio txartelutxa. 3 helburu ditu. Kontsumo zirkuito bat sortzea, barnekoa, komunitatea sortzea eta aberastasuna sortzea gure udalerrian. Filosofia zein da? Tokiko monetarako erabiltzen den berbera, eta gure ustez aukera hau, euneko eunean ezin da bermatu eta ez du gure merkataritza arloko arazoa konponduko. Baina tira, gainera ezin dugu orokorrean hitz egin, baina uste dugu aukera ona dela, leku batzuetan erabiltzen hasi dira, eta gero ikusiko dugu munduan zehar hainbat adibide daudela, ikusteko kontsumorako tokiko zirkuito bat nolakoa den, eta nola merkataritza bultza daitekeen udalerri mailatik. Beste proposamen bat dakargu ez da gurea, getxo enpresak aurkeztu zigun, eta diote behar dutela transmisio programa bat merkatalguneak edo beto esan da establezimenduak traspasatzeko programa bat. Orain indarran dagoena funtzionatzen du, baina gauza da jabeak jubilatzen diela eta familiakoek ez badute hartu nahi, bat desagertu egiten dira. Ikusten dugu bestalde badauela jendea, proiektu berri bati ekin nahi diola, merkataritzarroak eta getxoan, eta guk uste dugu kasu honetan hau bezalako programa interesgarri izan daitekela. Bi errealitateak kontaktuan jartzen dituelako eta horrela belaunaldien arteko transmisioa gertatzen delako. Honek funtziona deza, baina antza denez hau ere ez da onartuko usteot 150.000 euroko partida zela. Serifalari programa pribatuarentzako ere ekarpen txikia proposatzen genuen, programa honetako jendeak doan egiten du lan, oso diru gutxi ateratzen dute, eta behin eta berriro kopiatu da beste udalerri batzuetan, hasiz doa, referentzia askoa da, penintsulari iparralde osoan, baina antza denez hemen ez du merezi ura sustatzeak. Bestalde proposatu dugu baita ere, eta hau akats bat da, eta hau badakigu aitortzen dugu, kirol erakundeentzako diru laguntzak gehiago nahi ditugu, gauza da kultur erakundeentzarako eta jai batzorderako plantute ditugula dauek astu ditugu, hori zuzendu dugu eta nahi dugu diru laguntzak egotea. Partida txikiaz litzateke, baina esanguratsua. Izan ere, diru laguntzak izostea, ekonomia eta KPI-a gorantza doazen tarte batean, murrizketa izango litzateke. Eta kirol instalazioak baditugu, baina zertarako balio dute gero kirolariek ez badute babesi jasotzen. Eta hori non ikus dezakegu? Diru laguntzak izosten ez diren kasuetan. Gero 3 minutu izango ditut, baina EH Bilduk eta Elkarrekin Podemoseko beto esan da, aurkezutako emendakin partzialak eztabaidatzeko erabiliko ditu gero. Eta Andrade jauna, Eskerrik asko, alkate Andrea. EH Bilduk bezalaze 10 minutuak beste emendakin batzuk aurkezteko erabiliko ditut eta gerokoak gure kideen emendakinen inguruan hitz egiteko. Guk 25 emendakin aurkeztu ditugu, 3.900.000 euroren gandik uste dugu bat datozela gure herritarren eskaerekin, eta hori murrizketak egin behar izan ditugula, dirua zaitzagula heltzen
egin nahi genuen guztia egiteko. Lehenengo atala, azpiegiturak eta zerbitzuak proiektu asko ditugu gure zerbitzuak hobetzeko, lehenik eta behin edukiontzietan pedalak jartzea, hau behin eta berriro eskatzen digute eta 300.000 euro proposatzen genituen horretarako. Izan ere, enpresari esaio eskatu, esleipendun esaio eskatu hori hasieratik egita. Beraz, udalak erreakzionatu eta kesa hauek entzun behar ditu. Gero, agility parke bat txakurrentzako proposatu dugu Portu Zaharraren inguruan. Bertan, arana aprobetxatu nahi dugula eta esiekin agility parke bat nahi dugulako jabeentzat. Horretarako, 31.000 euro aurreikusten genituen. Alderdi Popularrak bestalde basuen aldarrikapen zahar bat. Komun publikon sarea izate udalerri osoan zehar. 2018ko urrian kreditu gehigarri bat onetsi zen, Bizkaia Zubiko, San Ignacio Parkeko eta Bizkaia Parkean baita ere komun publikoa jartzeko, baina oraindik gure udalerriko lorategietan eta parketan eta bar behar dira. 100.000 euro honetarako proposatu genituen. Baita ere, Andramari polikiroldegian aire zabaleko piztina bat jartzea eskatzen genuen, gaur goizan lehen esan dugu, eta gauza fadurarekin ez dela nahikoa, kirol instalazio gehiago behar dira. Horrela, gure ustez, Andramari handitu egin beharra dago eta kanpoko igerileku bat jarri beharko litzateke beste 2 polikiroldegiei karga kentzeko. Jendez gainezka daudelako. 328.000 euro horretarako. Beste emendakin bat, Lurrazpiko pasabideen vigilantzia. Atzo, debekatutako hiriaz ari ginen, Ciudad Prohibida gaztelaniaz, tunelak identifikatuta ditugu, ikusgarritasun askorik ez dagoelako, eta horretarako 70.000 euro bideratu nahi genituen, EAJak onartu du, aurrekontuetara gehitu du, eta eskerrak eman nahi dizkiogu. Zer gehiago proposatu dugu, aipatu da jada. Udaletxeko barandila konpondu, gobernu taldearen utzikeriaren adibide. Duela 2 urte apurtu zen, eta ordudanik hortze dago erdi presentatuta eta esiekin eutxita, baina uste dugu badela garaia hori konpontzeko eta horregaitik eskatzen dugu 150.000 partida bat aurrekontuetan hori konpontzeko, ezin dugu gehiago itxaron. Bigarren emendakinen blokea, merkataritzarako laguntzak. Hori baita lehentasunetako bat, Alderdi Popularren lehentasunetako bat, eta nortasun adierazletako bat. Lehenik eta behin, kale nagusiko parkea areetan. Badakigu bertako merkataritzak aparkaleku faltaren ondorio pairatzen dituela, eta horretarako zer proposatzen dugu? 300.000 euroko partida bat, aparkaleku berria egiteko areetako kale nagusian, 200 partzelarekin, helburu nagusia merkataritza babestea. Pasaden legegintzaldian lortu genuen Manuel Gainzako obrak hastea, ea legegintzaldi honetan hau lortzen dugun. Zer gehiago proposatu dugu? Gure aldarrikapen garrantzitsuenetako bat, merkataritzaren bizitegi bat sortzea. Hau askotan ekarri dugu osoko bilkurara. Proiektu piloto bat sortu nahi dugu. Algortan egin zen eta hainbat establezimendu abandonatu sartu ziren proiektuan eta Algorta zentroan horrela merkataritza bizi berritu genuen. Zer gehiago proposatu dugu? Merkatari elkartei dirulaguntza gehiago ematea. 50.000 euroko partida batekin. Diru gehiago behar dutelako kudeaketa lanetarako eta beste urte baten getxon moda sustatu nahi dugu, modaren erreferente izaten jarraitzeko Bizkaian, Euskal Herrian. 30.000 euro horretarako. Mugikortasun iraunkorraren arloan zer eskatu dugu? EH Bilduk eskatu bezala, hiriko autobusak ezartzea. Gure ustez oinarrizkoa da auzo guztiak konektatuta egotea polikiroldegiekin, hondartzekin, osasun zentroekin eta barrekin, ikusita mugikortasun defizita dagoela gure udalerriko puntu askotan. Eskatu dugu baita ere aurrentzako bizikletak eta bizikleta elektrikoa jartzean getxo bizi programaren baitan, aurreko osoko bilkuran aurkeztu bezala, eta mozio bat aurkeztu genuen bizikleta elektriko hauek barne hartzeko. Mozio hori osoko bilkuran onetsi zenez, betetzea nahi dugunez, guk 100.000 euroko partida proposatu dugu bizikleta horiek erosteko. Planteatu dugu baita ere aurrekontu hauen baitan Gobela ibaiaren ertzetik joango den pasea leku bat, toki
iraunkorragoa izan dadin, eta areetatik eta andramarira batuko gaituena gure udalerriaren aberastasuna aprobetxatuz eta aisialdi ekologikoa eta iraunkorra bultzatuz. Gainera, pasealeku honekin proposatzen dugu oinezkoentzako pasarela bat sortzea Arrigunaga eta Portusarraren artean aprobetxatzeko udalerri honek duen kostaldea. Azterlan bat egin nahi genuen, gero proiektu bat lortzeko pasarela horretarako Portusarraren amaieratik Arrigunagako hondartzaraino. Udal eraikinen reformarako guk uste dugu badaudela hainbat eraikin presasko eskuartzea behar duten udalaren partetik. Lehena, zein? Neguriko estazioa. Hainbat arinen behar du eraberritze lan bat. 400.000 euro proposatu genituen horretarako. Udal jabetzakoa da, eta oraindik ez da udal jabetzakoa eta lagatzea itxaroten gaude, baina guk baliabidea jarri behar ditugu udalera bilera emateko. Horretaz gain, turismo bulego bat eta bar behar ditugu eremu horretan. Romo ere daukagu hor, gure alderdi politikoak askotan eskatu du Romoko Consideramos prioritario. Nagusien etxaren kasuan ez duela beraz bezalako instalaziorik eta txarto komunikatu da dola. Bestalde, gizarte zentro bat behar da, bainu komun publikoekin, jolas eremuekin, aisialdiako eremuekin, inguruko biztanlentzat. Horretarako proiektu honi 75.000 euro ematea proposatu dugu. Romoko nagusien etxenarako badago partida bat, baina lehentasunezkoa da. Ura mantentza lehentasunekoa da, 226.000 euro eskatu genituen horretarako. Eta batez ere Romoko kulturetxeak ez ditu kalitatearen gutxieneko baldintzak betetzen. Gure adineko pertsonentzat behintzat. Zer gehiago? San Martin erakine topagune bat sortzea. Eraikin hau, eta hau beste alderdi politiko batek ere zerbait proposatu du, abandonatuta dago Algortaren erdian. Toki privilegiatua da eta presaz jardun behar dugu erabilera bat eman. Topagune modura proposatzen dugu, gazten eta familien artean, familientzako topagune bat. Horretako lankidetza behar da, Aldundia, Udala eta Jaurlaritza. Eusko Jaurlaritzak egin beharra du, Bizkaiko Foru Aldundia egiten ari da beste udalerri batzuetan, eta hemendik ere egin behar dugu. Eta Uribe Kostan, eskualde honetan, aitzindaria litzateke topagune hau. Horrela, familiak bertan topagune izan dezakete adingabeekin arazoa dituztena. Algortako gasolindegiaren erreforma, beste proiektu bat alderdi popularretik aurkeztu duguna programaren parte modura. Eta uste dugu, hainbat arinen egin behar dugula zerbait. Guk hain zuzen ere uste dugu estazio horietan autobusentzako markesina bat jarri beharra dago. Eta baita ere dendatxo bat eta bizikletetan gurpilak inflatzeko leku bat. 20.000 euro inguru horretarako. Getxoko institutua ere eraberritu beharra dago, abandonatuta dago, eta ideien lehiaketa bat deitu nahi dugu instituto horren berriketa lanetarako, eta bizilagunek esatea zertarako nahi duten, abandonatuta dagoelako. Eta Fuerte la Galea ere konpondu nahi dugu, eraberritu 140.000 horretarako, beste ideien lehiaketa bat egiteko, eta horrela eraberritze lanak egiteko gure ondare historiko eta kulturala babesteko horrela. Zahartze aktiboaren arloan ez ditugu gure adinekoak astu nahi. Partida proposatu ditugu haientzat. Lehenik eta behin Urgulleko lokala ireki nahi dugu, BBKarena. Guretzat sartze aktiboa, ekintza politikoaren oinarritako bat izan behar da. Lokalak behar ditugu prestatutakoak hori egiteko, eta Urgul lokalaren kasuan BBKarena topagune polita izan daiteke. Horretarako 70.000 bideratzea eskatu dugu Urgul lokala konpontzeko. Jarduera kultural eta kirol arlokoetarako 30.000 euro gehiago eskatu ditugu kultur eta kirol jardueretarako eta zahartze aktiboa sustatzeko. Partida hauek gehitu da aurrekontuetara. Hori guztia ordaintzeko Alderdi Popularraren aterako dirua? Beste partida batzutatik atzeratzen dugu dirua. Gastos jurídicos. Gastu juridikoen partidat dago, abokatuei dagozkie, finantziazio pribaturako bideratu beharko lirateke horiek, eta beste batzuk diruzaintzako geldikinarekin ordaindu beharko lirateke, baina badaude diru sarrera batzuk gobernu taldea kontuan hartu ez dituena. Esan bezala, Manuel Gainzako partzelak aipatu dira, eta horietan zautu da dirua kasu batzuetan. Eta Uriarte jauna, zuen eurea da txanda. Bai, alkate Andrea, eskerrik asko. Bueno, son zenbait emendakin aurkeztu dira, partzialak,
guztira 42 eta beste 11 onetsi ziren batzordean. Gero zehaztuko dut apur bat gehiago horren inguruan, honetzitakoen inguruan, baina gustatuko litzaidake azalpen bat ematea, azaltzeko zeintzuk diren gutxi gora bera irizpidea kontuan hartzen direnak kasu honetan aurrekontua esartzeko. Batzuk kontuan hartzen dira emendakinak onartzeko edo ez eta oinarrizkoak hauek dira. Lehentasunak. Gobernu akordioan lehentasunak daude esarrita. Eta nik uste dut horretan islatuko dela, islatuko da onartutako emendakinetan hori ala egin dela, lehentasunekin lotuta daudelako, legegintzaldi planean ari gara lanean, eta lotuta dago bi hauteskunde programen ideiekin, hau da alderdi sozialistaren eta alderdi nazionalistaren ideiekin dago latuta, hori lehentasunik dagokienez eta gero kontuan hartu behar ditugu jatorriak. Emendakina dagoenean leku batetik kendu behar da bestean jartzeko eta jatorriei dagokienez, desadostasun gehiago daude, nola ez? Adibidez, alderdi popularrak zifra bat eman du, eta erdia lotuta dago jatorri batekin ez dena emango diru sarreretan 2020 eta horregatik ezin da aurre ikusi. Manuel Gaintza ez da ustiatuko urrengo urtean. Urtea amaitu arte behintzat ez da ezer kobratuko. Horregatik alderdi popularrak aurkeztutako emendakin horiei dagokienez, ez dira bozkatuko ez dutelako arautegia betetzen. Baina kalkuluaren zifra sartu du eta kentzen badugu gehiago izango da. Jatorri horietatik partida batzuk utzik geratuko lirateke edo oso murriztuta behintzat. Batzuk lotuta daude azpiegiturarekin, batzuk lotuta daude adibidez hirian jardutearekin, adibidez babes kontratuekin. Hau da, zerbitzuetako eta obretako lagileak babesten dituztenak, argiteriarako, argiztapenerako, estolderiarako, uretarako eta jatorri horietako batzuk hortik datoz. Gaur egun ez daude konprometituta kontratuak, baina beharrezkoak izango dira, eta uste dugu lehentasunezkoak direla eta kasu batzuetan ezin direla utzik geratu partida horiek naiz eta ados egon gaitezkeen erabilera batzuekin. Naiz eta emendakinak esan bezala azkenean ez diren onartuko. Ez gaude ados murriztearekin, beste batzuk murriztearekin. Ez dugu uste kulturaren aurrekontua murriztu behar denik. Aipatzen da euskara murriztu beharko litzatekela, euskararako aurrekontua eta ez gaude ados. Zenbatekoekin ere dago lotuta aurrekoaren ildotik batzuetan aurkeztutako emendakinei dagokienez zenbatekoak gehiegizkoak dira. Helburua kontuan hartuta, erabilera kontuan hartuta edo kontuan hartuta zuzkidura nahikoa dagoela udalean egiten denaren harira. Batzuek iradokitzen dituzte erabilera batzuk udalaren eskumenak ez direnak. Harago doaz, udalaren eskumenetik harago doaz eta batzuetan udalok aurrera egin behar dugu gureak ez diren eskumenekin, historikoak direlako, edo adibidez udalegoitzaren kasuan ala jardun behar dugulako, historikoak delako, eta musika eskolaren kasuan esan bezala, badago 100% udalak ekarpen handiagoa egiten duena, eta gizarte zerbitzuetan, ekintza batzuetan, harago goaz, gure eskumenetatik harago goaz, gizarte zerbitzuen zorroak esartzen digunaren gainetik gauden, batzuetan badago kasu hori, baina zergak guztiekin ordaintzen da eta zaindu behar dugu eta kontuz ibili behar gara eta gureak ez diren eskumenak hartzearekin kontuz ibili behar gara eta gainera kasu batzuetan eskumen horiek gure gain hartzen ditugunean gureak bai diren beste eskumen batzuk narriatzen ditugu. Hori esan da, laburpen gisa eta aurkeztutako eta ezestatutako emendakinak kontuan hartuta, zaila da ados ez egotea filosofia horrekin, erabilera guztiekin ados egon gaitezke planteatzen diren guztiekin, baina lehentasuna esan bezala beste bat da, bestelakoa da, eta horiek esartzeko irizpide horiek hartzen dira kontuan egia da, irizpide horietan eta udal gobernuak aurkeztutako irizpenari dagokionez oposizioak esfortzua egin du, eskertzeko esfortzua da, eta gobernu gisa eskertzen dugu irizpena hobea delako, gurea baino hobea delako. Hala, aurkeztutako 11 emendakin aurkeztu ditugu, bakoitzak bere azalpenean, bozeramaileek oso ondo laburtu duzue, oposizioko taldeek emendakinak laburtu dituzue,
onartu direnak laburtu dituzue, baina gustatuko litzaidake horietan sartzea. Positiboki azaldu behar da zergatik onartu diren, eta horrela beto ulertuko da zergatik ez diren besteak onartu. Elkarrekin Podemosen 5, EH Bilduren 4 eta Alderdi Popularraren 2, okerez banago. Helburua da aurrekontua areagotzea gizarte kohesiorako 400.000 euro gehiago eta horietatik, hau da, kopuru horretatik zifra bat bideratuko da gizarte bizikidetza hobetzeko, animalien bizitza hobetzeko, bide segurtasuna hobetuko da, promozio ekonomikoan 20.000 euro gehiago, mantentzen lan gehiago parkeetan 50.000 eta berdintasun politikak gizonezkoen eta emakumezkoen artean kirolaren eremuan. Horretarako 25.000 euro gehiago bideratuko dira. Hala, irizpenera, hau da, aurkeztutako irizpenera gehituko dira. Emendakin zehatzak daude, eta zetasun horretara joango naiz, eta 15.000 euro Podemosetik ludopatia prebenitzeko kanpainetarako, zalantzagarriak dira, hau da, ez dakigu udalaren eskumena den, baina atzo, eztabaidatu genuen bezala, ohiko osoko bilkuran, begibistakoa da esfortzua egin behar dugula udal mailan ere bai, saiesteko ludopatia eta saiesteko gazteen artean mendekotasun hori sortzen dela. Hori saiestu behar dugu jokoarekiko mendekotasuna eta funtsezkoa da mendekotasuna eta horregatik esfortzu bat bideratuko dugu horretara eta eskerrak eman nahi dizkiogu Elkarrekin Podemosi aurkeztu izanagatik eta detaile hori euki izanagatik eta horregatik babestu dugu. Alderdi Popularrak bestalde ekarpen bat egin du sartze aktiborako eta hori ere onetsi egin da. Nola ez udal politika bat da, garatzen ari dena eta indartzea adostasunarekin garrantzitsua da. Noski, herri segurtasunari dagokionez, Alderdi Popularrak eskatzen ditu 70.000 euro lurpeko pasabideak zaintzeko eta hori onetsi egin da eta bai, uste dugu garrantzitsua dela eta indartzeak hobetzen duela dagoeneko aurrekontuan aurkezten dena eta proposatzen duena gobernu taldeak. Elkarrekin Podemosek mantentze gehiago eskatzen du aurrentzako parkeentzat eta onetsi egin da, honetan ere bai, onetsi da. Nola ez, udal azpiegitura politikak horretan jarduten du eta indartu behar bada eta oposizioak eskatzen badu, ados gaude. Gehiengoak eskatzen badu, esan bezala, bultzatzen da eta irizpenera gehitzen da. Sakarrontzi gehiago, txakurren aizialdirako guneetan gorozkiak botatzeko 3.000 euro Elkarrekin Podemosek proposatutakoa eta onesten dena. Hobetuko da Billamonteko tunela, sarbidea ematen duena Villamontetik Algortako metro geltokiraino eta gainera hori agertu zen aurrekontu parte hartzaileetan eta horretarako 30.000 euro inguru bideratuko dira. Txakurrentzako parke bat atontzea, ez da esitu edo itxi behar, baina uste dugu beharrezkoa dela udalean txakurrentzako parke bat egotea EH Bilduk esan bezala 20.000 eurorekin, politika berean, animaliekiko bizikidetzaren politikaren eremuan 60.000 euro CES metodorako esarri dena, baina ekonomikoki indartzen bada, hobe. Gerta daiteke horrela ekintza gehiago burutu ahal izatea, oposizioa entzuten, eta ziurazki ekintza gehiago bultzatu ahalko dira etorkizunean arrakastatxoagoa izan dadin. 10.000 euro autokarabanen azterlana egiteko Elkarrekin Podemosek aurkeztutakoa, udal gobernuak ulertzen du, eta babes teknikoarekin gainera garrantzitsua dela. Garrantzitsua dela turismoarentzat autokarabanentzako gunea egotea. Zailtasun teknikoak garrantzituak izan dira historikoki eta desatostasuna beti egonda hildo beretik. Oposizioak babes gehiago ematen badigu, hobe eta gobernu taldeak hori kontuan hartuko du, nola ez, EH Bilduk proposatu ditu 10.000 euro enpresei diru laguntzak emateko, elkartei diru laguntzak emateko, eta nola ez, baietza da gure bozka diru asko ematen da, baina indartu behar bada 10.000 eurorekin, hala egingo da. Oposizioak nabarmendu duelako eta gobernu taldea horren jakitun delako eta kirol femeninoa babesteko hildoa proposatu du EH Bilduk 25.000 eurorekin, kudeaketa zailtasunak ditu horrek, baina erabaki politiko eta bultzada politikoa argiak dira, udal gobernuak argi eduki du beti eta palanka lana egingo du EH Bilduk eta horregatik irizpenera gehituko da. Esetzi direnen artean, berriz ere esan nahi dut, ehuneko handi batean lotuta daudela jatorriekin edo lehentasunezkoak ez direlako, ez dira onetzi. Badaude lehentasunezko partida batzuk gobernuarentzat, baina
hori pentsatu dugu jatorriekin eta norakoetan, hau da, hori kontuan hartuta, pentsatu dugu hori bidezkoa eta bideragarria zela. Aukera geneukan beste batzuk agian honesteko, baina hurrengo batzordeetan eztabaidatuko dugu horren inguruan, aurrekontuen inguruko hurrengo batzordeetan nik uste dut aukera izango dugula gehiago aprobetxatzeko eztabaida emendakin gehiago honesteko, mila esker. Eta Amio Anderea, zeure txanda. Bai, eskerrik asko alkate Andrea. Ordenean joatearren, alderdi sozialistak eta EAJak esaten dute lehenetsi behar dutela. Lehentasunak aipatu dituzte, bai ulergarria da, baina argi dago lehentasun desberdinak ditugula, logikoa da, eta horregatik gara desberdinak eta goiz osoan esan dugun desberdintasunaz ari gara. Kontsulten planean inbertitu nahi duzuela, bai, ados, baina guk nahi dugu gutxieneko jarraibideak esartzea, kontsulta bakoitzean, herritarren parte hartzerako sistema guztiak desberdinak izan ez daitezen zuen erabakiagatik, baizik eta gutxieneko jarraibide batzuekin oinarrituta egon daitezen. Bilbon egiten dute eta ez da berria, horrez gain gizarte kolektiboek eskatu digute eta batzordeetan eztabaida dezakegu arazorik gabe. Aipatu da ondo dimentsionatuta daudela aterpeak, ez gaude ados. Oso simplea da, aurkeztu zenigutenean aterpea Portu Zaharrean dagoena, esan zen apirila baino lehen txikia zela. Beraz, agian buelta bat eman behar diogu horri, zer eskaintzen diogun horri. Gizarte zerbitzuen zorroak proposatzen duenaren gainetik gaudela, ados, guk uste dugu hala ere eskaintza eskasa dela kontuan hartuta eskaria zein den. Gerta daiteke zerbaitegatik izango da eta emakumeen etxeari dagokionez ez dugu errepikatu nahi, baina gure proposamenarekin gure helburua ez zen irizpideak inposatzea. Guk nahi dugu aurrekontuetan jasotzea 2020an konpromisoa egon dadin eta eztabaida ematen den bitartean, berdintasun kontseiluan edo beste leku batean gutxienez partida bat egon dadin konpromisoa egikaritzeko besterik gabe. Inork ez du inposatzen irizpiderik eta aurreskolei dagokienez bagenekien ez dagoela eskaririk, hori esango zela zergatik daude beteta itunpekoak. Daude beste udalerri batzuk non eskaria handiagoa den, agian getxo da leku bakarra non ez dagoen eskariarik desberdinak izango gara, nork daki, batek daki. Eta beste taldeari erantzutearren, EAJari erantzutearren, gustatuko litzaidake esatea. Uriarte Jauna, laburki izango dut, lehentasunak aipatu dituzuen, gauza bera esan nahi dut, baina bitxia da lehentasunak aldatzea hilabete batetik bestera. Esan zenuten ez zegoela sakarrontzi gutxi eta orain honetzi dituzue gure emendakinak horren inguruan. CES metodoaren kasuan gauza bera gertatzen da eta autokarabanen kasuan esan zeniguten ezela beharrezkoa. Orain honesten duzue. Eskerrik asko benetan eskertzen dizuegu baina harrituta gaude. Partidak mosteari dagokionez ados hori konpon genezakeen aurreko bilera batekin, elkarrizketekin horretara gaitezke baldin eta arazo bakarra hori bada, hau da, arazo bakarra bada nondik kentzen dugun dirua hori konpon daiteke. Alderdi popularrarekin hori egin zenuten gustatuko litzaiguke talde guztioi gauza bera egitea gurekin eta bilera bat egiteko aukera eduki izana hori eztabaidatzeko, baina ez da gertatu eta ez dakigu zergatik eta zenbatekoei eta eskumenei dagokienez, nik uste dut konpon genezakeela hori bilera batekin, aurreko bilera batekin. Baina, horrekin guztiarekin esaten denean esfortzua egin dela, ez dakit esfortzu erosoa lehen esandakoa kontuan hartuta. Erosotasunaren kontua kontuan hartuta, aintzat hartuta, ez dakit zer esan nahi duzuen, baina eskertzen da eskerona. Nik uste dut horrela islatzen dela borondatearekin, zailtasunak gora behera gauzak lortzen direla. Beste batzuetan aitzakiak egon dira gureak onartzeko baina nahi denean lortzen da. Eta Alderdi Popularraren emendakinei dagokienez, proposamen batzuekin ados gaude, nola ez eta alde bozkatuko dugu. Adibidez, ados gaude nagusien etxea konpontzearekin, ideien lehiaketarekin, galdeako gotorlekua berritzeko, urteak daramatzagulako
horren zain, ibai pasealeku bat egiteko beharra, aurrentzako bizikletak eta bizikleta elektrikoak erostearekin ados gaude, nola ez, eta gainera jakin badakigu beharrezkoa dela aurrekontua areagotzea musika eskolarentzat ikasle gehiago hartzeko. Esan bezala, jende asko geratzen delako kanpo, eta emendakin hauek argi usten dute gobernu taldeak ez dituela honetzi nahi, eta oso argi usten dituela bere lehentasunak. Hala ere, ados egoten jarraituko dugu zuekin, noski beste batzuei dagokienen zalantzak ditugu. San Martineko eraikinarekin zerbait egin behar dugu, baina kasu honetan ados gaude EH Bildurekin eta uste dugu bertan egin behar dela emakumeen etxea. Funtzean, eskatzen dugu zerbait egiteko eraikin horretan eta konponbide asko proposatu ditugu azkenengo urteotan. Ez dakigu zer gertatzen den, EAJak ez dituen emendakin zehatzak onartzen, ez duelako nahi edo proiektu desberdinak dituelako eta urrengo txandan esango dut oso ados gaudela EH Bildurekin, proposamen askorekin eta batzuekin zalantzak ditugula adibidez presoen familien kontuarekin zalantzak ditugu, baina ziur aski horren inguruan hitz egingo dugu diru laguntzen planarekin edo horren inguruan hitz egiten dugunean behintzat. Díaz Andrea. Gizarte bazterkeriaren kontuan serioki hartu behar dugu gaia. Zorro dekretua esartzeari dagokionez oso garrantzitsua da esartzea getxon ezin dugu bazterkeria guztiz ezeztatu. Horretarako Eusko Jaurlaritzaren plan estrategikoa dago, berritu egiten da hori eta eskariaren eta beharraren arabera guri dagokiguna esaten digut eta beti gaude gainetik, esarritakoaren gainetik. Askotan esaten da hori, oso gaizki erabiltzen da argudioa. Hain zuzen ere, zuen galderari erantzun genuen eta esan genuen ezin dugu premia guztia ase, gizarte bazterkeriaren premia osoa, baina ez da getxon gertatzen dena baizik eta lurralde osoan gertatzen dena eta serioki hartu behar dugu. Emakumeen etxerako partida aipatzen denean, etengabe esan dugu ados gaudela eta ez dut berriro aipatuko, esarriko dugu eta guri dagokigu hori bultzatzea. Gobernuaren sail honetatik, baina 500.000 euro baino gehiago guretzat ez da zenbateko egokia 2020an hasteko. Aurrezkolei dagokienez eskariari buruzko datuak ditugu. Izan ere, urtero eskaera desberdinak egiten dira jaiotza tasaren arabera. Eta une zehatzen batean gerta daiteke eskaria apur bat handiagoa izatea, 2 edo 3 plaza handiagoa, baina zehatza izaten da eta batzuetan gertatzen da, bai, baina datuek esaten digute eskaria ase egiten dela, eskaria eta eskaintza bat datozela eta batzuetan eskaria eskaintza baino txikiagoa dela jaiotza tasa ez delako homogeneoa. Nola nahi ere, beti egongo gara horren zain eta beharra asetzen saiatuko gara. Eta lurpeko pasabideen zaintzari dagokionez alde bozkatu dugu, uste dugulako beharrezkoa dela ikusgarritasuna ez dagoen lekuetan segurtasuna hobetzea. Arriskuak deusestatzeko. Guretzat hori beti da positiboa eta bideo zaintzako sistema bat positiboa izan daiteke hori lortzeko. Udaleraikinak mantentzeari dagokionez badago partida proposamena errepikatzen da, zentro zibikoa aipatu da, poligono gorrikoa eta guretzat beharrezkoa da proposamena. Izan daiteke beharrezkoa auzoarentzat, baina ezin da hori egikaritu diru horrekin ez delako nahikoa eta horrekin ezin delako eraikina prestatu irisgarritasuna bete desan. Proiektu ikaragarria izan daiteke eta autokudeaketaren bitartez interesgarria izan daiteke, baina ez ekitaldi honetarako, urrengorako, 2020erako, kontuan hartuta labentan eraikin antzekoa dagoela eta ebaluatu behar dugula kudeaketa horrek nola funtzionatzen duen. Beste gauza batzuk aipatzen dira, Lagaleako gotorlekuaren kontua adibidez, ez dakit lehentasuna den hori inbertitzea lehiaketa batean une honetan, kontuan hartuta bestelako reforma batzuk egin behar ditugula eraikin ospetsu batzuetan, oso beharrezkoak direnak gainera. Bueno, hemos aprobado también el mantenimiento. Horrez gain, parken mantentze lana onetsi dugu eta batzordean onartu dugu partida areagotzen bat dugu eraginkortasuna hobetuko delako eta gainera aurrekontu parte hartzaileetan jasotzen da.
Paperontziei dagokienez, txakurren paperontziei dagokienez batzordean aurkeztu zen, eta osoko bilkuran emendakin batean azterlan bat onetsi zen horretarako, eta ezin gara ados egon. Zenbateko bat paperontziak esartzeko oso ondo iruditzen zait, baina azterlan bat egitea horretarako horrekin ez gaude ados. Alde gaude. Villamonteko tunela hobetzearen alde alegia, nola ez. Gasolindegiari dagokionez ezin dugu alde bozkatu. Ezin delako esku hartu deskontaminazio fasean dagoelako, eta horregatik ezin da aurrekontu hauetan sartu. Baina nola ez, etorkizunera begira hori kudeatu beharko dugu. Harrigunako pasabideari dagokionez ez gaude ados proiektuarekin, ez dugu uste ingurumenaren ikuspuntutik jasangarria denik. Ibai pasealekuari dagokionez ez dakigu dimentsionatuta dagoen edo ez, ondo dimentsionatuta dagoen edo ez, proiektua ez dago oso ondo landuta eta gonbidatzen dugu Alderdi Popularra hobeto lantzera proposamena eta edukiontziei dagokienez gustatuko litzaidake Elkarrekin Podemosi hauze galdetzea. Lan egiten ari gara horretan, ez dakit zein den Podemosen eredua batzuetan batera ezinak edo aldakorrak dira. Legegintzaldi honetan proposatu da guztiak aldatzea, erabat. Erre ez daitezen lurpeko edukiontziak jartzeko proposamena egin da, pedala jartzekoa eta guztiak dira osoko bilkura honetan Podemosek aurkeztutako ekimenak. Bai, bukatzera noa, mi esker. Eskerrik asko. Rodríguez jauna, hitza hartuko duzu? Vale. Bueno, primero, vuelvo a recordar. Lehenik eta behin gogorarazi nahi dut arazoren bat bazegoen, emendakinak finantzatzeko iturriekin, esan zen esakete, eta akordio batera heldu. Ematen du gureak ez dira garrantzitsuak. PNV-ek esan duela, onartutakoak lehentasunen isla diela, eta onartutakoen artean ez dagoela komertzioen belaunaldiko transmisioa. Eta horrek, PNV-ren hitzak hartuta esan nahi du, ez dutela lehentasun bezala. Eta hori kezkagarria da. Elkarrekin Podemosen zuzenketen inguruan, esan dut horren inguruan etxengo genuela, labur bilduz, onartuko ditugu danak. Baina batzuekin badaukagu nabardura batzuk edo zalantza batzuk. Aurrezkolen inguruan, bueno, argi dago, igual nik ez dakit eskaria dagoen ala ez. Zalantzan jartzen dut eskaria ez dagoela. Baina zaharkitzen doan herri batean aurrezkola jartzea gaztetzeko bide bat izan daiteke, naizta eskaria ez egon, horrela sortu daiteke eskaria. Eta zalantza dauzkagu ere hor kontsulten plangintzat. Ez horren inguruan, ez Elkarrekin Podemosek egiten duen proposamenaren inguruan, baizik eta kontsulta hitza eta parte hartze hitzaren inguruan gobernu taldeak egiten duen erabilerarekin. Baina onartuko dugu. Baina pedalaren inguruan bai hitz egin nahi dugula. Hori onartuko dugu, baina onartuko dugu abisua bezala. Hau da, guk onartzen dugu pedala ikonoa bihurtu dela. Ja, inork ez, nola betzateko eta gutxira etorrita, Gipuzkoako puerta zenekoa getxoko pedala da. Inork ez du benetan horren inguruan hitz egiten. Eta guk zehazki, edo nik, printzipioz, zalantza dauzkat pedala egokiena den ala ez. Zalantza dauzkan gogoratzen dudalako pedala zegoenean askotan ez zuela funtzionatzen, eta gero eskua erabili behar izan nuela tapa ondo zabaltzeko eta gauza sartzeko beraz. Orduan ez dakigu hori dela. Baina ikonoa da. Eta abisu bezala onartuko dugu. Porque es posible compartir el pedala beste irisgarritasun modu batzuekin kombinat daiteke, baina egia da gobernu taldeak EH Bilduren babesarekin baduela erdibideko konponbide bat, agian ez da guretzat egokiena, baina gu alde agertu gara edo agertu ginen bere garaian, eta hau testuinguru orokorrago batean. Que implicaba una campaña. Bueno, getxon, birziklapenen aldeko kanpaina proposatu zen, horren zain gaude. Eta horrek barne hartzen zuen, zaborraren gaineko tasaren aldaketa bat, egin beharreko azterlan baten arabera, eta horrela tasa justuago balortuko litzateke. Denarekin berandu, hainbat arrozeun daitezke, baina dena berandu, horregaitik, pedalaren alde egingo dugu, ikono bezala. Baina gauza da ziur gaude hori ez dela konponbidea. Ikono bada. Eta etxe bizitza bulegoari zer esan, guk eskatu genuen,
Lo mismo las ayudas a Libi, que si... OHZ-etarako laguntzak eskatu genituen beste izen bat badute ere, eta bai, babesa emango diegu guk proposatu genituelako eta EJ kendu zituelako. Gero, alderdi popularraren kasuan denetari daukagu. Batzuetan ikusten zaien ondi doa, zen esate baterako Zubietaren kasuan ados gaude, baina guztia euskararekin finantzatzea ez da genik, hor ikusten zaie zerbait eta gero bakoitzaren obsesioak ere ikusten dira. Getxo biaren kontuan, ez dugu babestuko, eta zergatik gustatzen zaigulako esandakoa mantentzea, promesutakoa mantentzea, eta getxo bin, elkarrizketa batzuk egon dira, eta askotan aipatu dira, etxebizitza arlokoak esate baterako, eta zer komentatu zen proiektu bat zegoela, udal zerbitzuak orain Martikonan daudenak getxo bira eramateko, eta Martikorena bestela gaitzea, Zuzkidura etxebizitza modura edo UPPO modura. Martikorenarako leku aldaketa aurreko legegintzaldian hasi genuen, guk uste dugu hori egin behar dela, eta beraz kontra bozkatuko dugu. Galeako gotorlekuaren kasuan, gauza bera. Akorde balortu genuen kasu horretan ere, martxan jartzeko fundazio bat, gero ikusiko dugu zer gertatzen den gobernu taldearen partetik, Punta Begoña fundazioa ari gara, eta bertan Punta Begoñaren ardura hartzeaz gain, gure ondarearen berreskuratzea zer arduratuko litzateke. Alderdi popularren gainerako kontuan batzuetan, San Bartinen kasuan, abstenituko gara, berreskuratu behar da. Erekina baina ez erabilera horrekin, nagusien etxea, guztiz ados. Eta beste zerbait bukatzeko gasolindegia, berreskuratu nahi dugu, baina gu beste erabilera badugu buruan esan genuen bere garaian, gizarte zentro bane dugu bizilagunentzat, eta bukatzeko igerilekoa. Andramari kiroldegia berritu baina igerilekoa ez du guzti lehentasunezkoa denik, ikusita nolako defizita dagoen kirola azpegituren arlotik. Beraz, kirol batzuetarako pabioi bat egin liteke esate baterako. Jauna eta Andrade jauna, zeurea da txanda. Gracias, señora alcaldesa. Eskerrik asko, alkate Andrea. Guk ere, gainerako taldeen emendakinekiko boska iragarri dugu. Lehenik eta behin, ikusi dugu ze uste duten gure emendakinen inguruan, onartutakoak, ez direnak onartzen, abstentzioak, horren inguruan zer esan, errespetu osoz. Izugarrizko esfortzua egin dute EH Bilduk eta Elkarrekin Podemos emendakinak egiterakoan, eta gure taldeak bilerak egin ditu, eta proposamenak aztertu ditu, proposamenak egin ditu, eta errespetu osoz, batzuekin ados gaude, beste batzuekin ez. Horren inguruan, zein da gure jarrera? Elkarrekin Podemos, lehenengo emendakina. Prozesu parte hartzailearen inguruan nagusien etxerako, edo apostu etxen konturako. Abstenitu egingo gara, guk uste dugu nagusien etxearen kontuan hori landuta dagoelako, eta apostu etxen kasuan, uste dugu prozesu parte hartzaile bat egin behar dela Santa Eugenia kalean, inguru horretan, baina abstenitu egingo gara. Urrengo emendakina, eguneko zein gaueko kontaketen ingurukoa hori egiten da harrera zentroetan bertan beraz kontrako bozka emango dugu. Udal zerbitzuak egokitzeko partidari dagokionez, esaten da azterlan bat egin behar dela, aztertzeko ze diru laguntza ematen diren, gu badago proposamen espezifiko bat. Laguntzen simulatzaile bat, horrela jendeak ikus dezak erraztasun oso zein egoeratan dagoen eta ze proposamen izan dezaken, eta ideia ona bai da ere gure inventatuta dago, eta gure aldetik badugu proposamen propioa beraz, hori ze. EH Bilduren kasuan dispertsioaren emendakina ez dugu onartuko, ludopatiaren kasuan abstenituko gara. Gure ustez, Eusko Jaurlaritzaren eskumenekoa da, eta kasu honetan baliabidei lehentasun eman behar zaie, eta kasu honetan abstenitu beharra dago Eusko Jaurlaritzaren lana delako. Urrengo emendakina emakumeen etxearen ingurukoa kontrako bozka badagoelako bat Portuzarrean eta ez delako erabiltzen, abandonatuta dago. Hori gobernu taldearen arazoa da, sistema berez eskaintzen delako. Gero San Martin Parkeko eraikinaren eraberritzaren kasuan abstenituko gara, EH Bildu proposatu baitu bertan emakumeen etxea egitea eta gu topagune bat proposatzen dugu. Gure ustez topagunea behar da gehiago. EH Bilduren proposamena baino, eta Uribeko estasoak behar du topagune hau gure seme alabentzat. Eta nik uste erakin horretan egin behar dela, egokia dela, eta abstenitu dugu gara, horren ondorioz. Elkarrekin Podemosen proposamena bulinaren inguruan, zilegi da, baita ere, eta gure ustez udalak asko du egiteko, kiba metoda daukagu errezate baterako,
instituto eta ikastetxe askotan aplikatzen dena, eta hemen ere aplika daiteke gure udaletik. Beraz, gobernu taldeari esatzen diogu beharrezko lana egiteko Getxoko eskola publiko guztietan aplikatzeko. Beste emendakin bat, Elkarrekin Podemosena, Nagusien etxearen ingurukoa, guk ere emendakina daukagu horren inguruan, beraz, bat gatoz, gaur goizan esan bezala, penagarria da benetan egoera, gutxienez, bankoak arreglatu, margolaritzarako aretoa, gimnasiarakoa, eta baliabideak eskaini behar dizkiegu hoe guztiak hobetzeko. Hurrengo emendakina, Elkarrekin Podemosena, edukiontziak lurperatzeari ingurukoa, gure alderdiaren eskaera historikoa izan da, sute arazoa konpontzeko, bai gu bat gatoz, baina badago irizpide bat partekatzen ez duguna, nondik atera behar den. Hemen esaten da, gauza bat, baina gero guk akordio bat daukagu, legegintzaldia bukatu baino aurrerago gauzatu nahi duguna, baina abstenitza besterik ez dugu. Hurrengo mozioa, emendakina hobeto esan da, Elkarrekin Podemosena. Edukiontzien pedala instalatzearena guk ere aurkeztu genuen, oinarrizkoa da, eta benetan legegintzaldi honetan egitea nahi dut. Horren alde borrokatuko gara. Hurrengo emendakina Elkarrekin Podemosena airearen kalitaterako neurgailuena. Existitzen dira. Eusko Jaurlaritzaren asko dauden ikusten falta zaiguna zera dela. Bizilagune jakitea, neurgailu horiek zer esaten duten, Kike Pradak esate baterako esatzen zigun, neurgailuek zer erakusten zuten, zer markatzen zuten. Eta, partida hau, lehentasunak markatu behar izan ez gero, aparte utzi dezakegu. Elkarrekin Podemos, hurrengo emendakina. Getxoko akuarium zerbitzua remunicipalizatzen aldekoan ikusten ez dela egingarria. Udal zerbitzua zen ja da. Egunen baten historia osoa kontatuko dizuek Getxoko akuariumen ingurukoa, bilakaera osoa, eta denbora atzera egitea udaloren partetik akatsa litzateke. Getxoko herribusa EH Bilduren proposamena. Mados gaude, aldeko bozka emango diogu, ea lortzen dugun behingoz, gobernu taldea konbentzitzea. Eta martxan jartzea. Elkarrekin Podemosen hurrengo emendakina abstenituko gara, etxe bizitzaren gaineko kalkularitza eskatzeko bulegoa ezinbestekoa da, Elkarrekin Podemos baita ere, diru laguntzak esate baimentzen dira gurasoentzako, familientzako, horren alde baita ere. Protección de patrimonio histórico. Ondare historikoaren babesaren kasuan abstentzioa, Elkarrekin Podemosen beste emendakin bat, horren kontrakingo duguna, eta amaitzeko Elkarrekin Podemosen emendakina Eusko Jaurlaritzaren eskumeneko diren kontuen ingurukoa abstenitu baita ere. Eskerrik asko. Gracias. Uriarte jauna. Eskerrik asko. Zeure da txanda. Alkate Andrea. Yo. Bozeramaile lanetan aritza tokatzen zitzaidan, baina horretaz gain naiz ogasun zinegotzia ere, eta uste dut zerbait egin daitekela ikusita, borondatea dagoela, gogoak daudela, eta horixe erakutsi dute 5 talde politikoek osoko bilkuran daudenek. Oposiziotik zein gobernu taldetik. Batzordean azaldu nuen zer espero dugun datozen aurrekontuetarako, eta uste dut joko eremu zabalagoa izango dugula akordioak lortzeko. Keiz asko egon badira ere. Ekitaldi honetan 3.750.000 euro genituen, 3.750.000 euro genituen inbertzioetarako, batzuk konprometituta Manuel Gaintza Parkerako eta Esponde kolokaziorako, suposatzen da datorren urterako 1.700.000 kendu nahi dela, zorrarekin desagertuko delako, hasieran 300.000 aurreikusten ziren, gero ikusiko udalkutsaren partetik igual badagoela aurreikuspen hobea dirusarren aldetik, eta gutxinaka nabaritzen goaz, dirusarrera gehiago egon daitezkela, kontuan izan gabe zergaguneraketak. Testuinguru hori izan da, helburu bat izan genezake, 6% aurrekontuena inbertsioetara bideratzeko, eta gero horren zati handi bat gastu arruntareagotzeko. Urte honetan moldatu egin behar izan dugu,
lehen aipatutako gastu batzui aurre egiteko, hondakin bilketa, lore zaintza, garbiketa, martxan jarri behar izan dugu baita ere Erromo kulturetxea, musike barri baita ere, eta gastu horiek guztiak aurrekontu honetan sartu ditugu. Horren bestez, eta, zetasunak ematen ari naiz lehentasunen baitan daudelako, esarritako lehentasunen baitan. Aitortzen dut, margina ez dela horren handia, nahi bezain handia, aurrekontua leku batetik bestera pasatzeko, aurrekontuaren zati handi bat udalerriaren funtzionamendurako delako, baina daukagun finantza planarekin edo finantza ideiarekin, ogasun arlotik erakutsi dugunarekin, zer egin nahi dugu. Inbertsiorako gaitasun ekonomiko areagotu eta gastu arruntera kargatu udalonen partetik, eta nik badakit bostalde politikok esfortzua egiten badugu elkarrizketa gehiago izateko, segurueniz sendotasuna irabaziko dute aurrekontuek. Eta gainera, emendakin gehiago onartu ahalko ditugu datozen aurrekontuetan. Baina, gure partetik, EAJaren partetik, horixe, eta gobernu taldetik uste dut baita ere, esfortzu hori egingo dugu, horrela izan behar delako, eta lehenik eta behin joko eremua landu dezagun, eta iragartzen joango gara zen neurri hartu beharko diren 2020an, 2020ko aurrekonturako. Beraz, aurrekontu parte hartzaile batzuk martxan jarriko ditugu urte hasieran, eta nik uste dut horrekin esan dudala nahiko, eskerrik asko. Eskerrik asko, Uriarte jauna, eta Amieba Anderea, azken txanda duzu. Eskerrik asko, alkate Andrea. Voy a intentar ser breve por el tema de que ahora son 3 minutos. Labur hitz egiten saiatuko naiz 3 minutu ditudalako orain. Edukiontzien kontuarekin guk inoz ez dugu aldatzeko eskatu. Berriro diot, Diez Andrea mesedez berrikuzu, oseoko bilkuretako aktak eta gure mozioen edukia. Esan dako ez da egia eta. EAJak planteatu baldin badu joko eremu berri bat, ea guztio joka dezakegun, ikusiko dugu baloiri dagoen, eta ea ze ate dauden. Ikusiko dugu momentuz, goiz osoan zehar zera esan dugu. Oposizioko 3 taldetako bakar bat ere ez dago pozik zure jarrerarekin eta aurrekontu hauen planteamenduarekin eta haiek lantzeko moduarekin. Emendakin desberdinak lantzeko jokaerarekin. Goazen lehengo aprezioekin jarraitzera Alderdi Popularrari honako esango diogu. Zalantzak ditugu urgu lokalaren inguruan esate baterako BBK kudeatzen duelako eta beraz bankuari diru ematen egongo ginateke. Ados gaude espazioak behar ditugu adinekoentzat eta askotan esari izan dugu, beste proposamen batzuk babestuko ditugu, baina kasu honetan ez litzateke egokiena. Egia da bai, berritu behar dela, baina gure ustez hori ez dudalak egin behar, BBKak edo Kutxabankek baizik. Gauza bera, zahartze aktibaren aldeko partida igotxarekin. Ez duzu ondo zehaztu zertarako izango denez behintzat emendakinaren testuan eta beraz zalantzak ditugu ea gobernu taldeak erabiliko ez duen beste helburu batzuetarako. Beraz, ez da ideia txarra, baina ez denez zehaztu zalantza ditugu. Behar bada, jarduerak bikoiztera bideratuko dute nagusien etxean ez litzateke lehen aldia izango. Edo, hauteskunde programako gauza martxan jartzeko behar bada, horregatik ez gatoz bat. Guri gustatuko litzaiguke ideia zehatzagoak izatea, horren besteko margina ez usteko gobernatzen ari denaren irudimenari. Badakigu zuez gatozela bat lurpeko pasabiden kudeaketarekin atzo, hiri debekatuaren maparen inguruan aritu ginen, eta gu nahiko genuke puntu hauek ez egotea, baina tira. Nahi dugu horren aldeko borroka egin, vigilantzia gehiago jarri baino. Hau da, punturik ez egotea. Edo hiri debekatuaren maparik ez egotea. Poligono gorriaren proiektuaren kasuan, auzoetan bizi gehiago egon behar da, eta goera txarrean dauden lokalak erabili behar dira, baina hori ez dugu lortuko gure udalerrian euskara sustatzen dutenen poltsikoetatik. Instituto Zaharrarekin gauza bera. Gure ustez, lehenik eta behin hobeto da egoera aztertzea, jakin ahal izateko zenbaterainoko proiektuak egin aldiren, edo ikusteko zuzenean oso hori berritu behar den. Hori oinarrikoa da parte hartzaile prozesu bat martxan jarri aurretik. Eta azkeni gure ustez kontraesankorra da merkatariari diru laguntzak ematea, baina gero kentzea aldi berean euskara sustatzeko diruri jasotzen ez dutelako. EH Bilduri, lehen esan nahi duen referentzia gehiago, baina denbora agortu zait eta ezin izan dut ezen errespetu falta, Honako komentatu nahi dizuet, ez dugu zuen emendakinen aurka egingo. Eta bat gatozen kasuetan, badiez ludopatiaren prebentzioa, herribusaren beharra izana, txakurparkea, ONG emandako
laguntzak, beharrezko neurriei eman beharreko babesa, eta kirolaren sustapena batez ere emakumeen artean guztiz ados, noski. Eskerrik asko. Díaz Anderea. Bueno, quisiera replicar al PP. Erantzun nahi diot Alderdi Popularrari. Kiba metodoari dagokionez, bulinari aurre hartzeko metodo danimarkarra da, ez da metodo bakarra, gehiago daude eta gure ikastetxeek erabiltzen dituzte beste metodo batzuk horiek aukeratzeko eskumena dutelako. Eskumena berez Eusko Jaurlaritzarena da, berak finantziatzen duelako dirulaguntzen bitartez. Benetan, posten gaitu ikusteak informazioa, batzordetan lortzen duzuen informazioa apuntatzen duzuela ikusteak, baina eskumen Eusko Jaurlaritzarena dena. Getxo Cesaren alde, bai, argi dago, Alderdi Sozialistak ondo garatuta daukalako hauteskunde programan eta konpromisoa delako. Komun publikoen kasua baita ere alde, baina gauza da horretan ari garela da. Getxo Lagunkoiaren kasua da baita ere, plangintzan sartzen delako, hirigintza garapenerako planetan dagoelako, eta, irisgarritasuna bermatzeko kasuetan ere alde gaude, egin gaudelako, etxe bizitzaren gaineko kalkularitza eskaintzeko bulegoen kasua, bai, planare egin diteken ekarpen balitzateke, baina gauza da neurriak proposatu edo guneratu ordez, proposamenak egin behar direla, horretarako esfortzua egin behar dela, eta, beraz neurria berez garrantzitsua eta interesgarria litzateke plangintzaren arabera. OHZ ordaintzeko diru laguntzen kasuan, bai, erantzun bat eman nahi diot Elkarrekin Podemosen bozeramaileari, laguntza horiek ez ditugu etengo, halabeharrez. Legediak ahalbidetzen ditu, baina badago Auzitegi Gorenaren epai bat gai hau lantzen duena eta esaten du, hobeto esanda, ezartzen du udalak ezin ditugula zuzenean diru laguntzak eman, zerga bat ezin delako diruz lagundu. Alokairurako laguntzen kasuan esan dugu ja nahikoa. PSE-ren partetik beti iruditu zaigu diru laguntza hauek beharrezkoa diela. EH Bildurentzako erantzuna hause. Ikusten dugu etxe bizitzarroan arazoa dagoela eta beti aipatzen dugu. Inoiz ez gara kontragertu. Inoiz. Beraz, ez gatoz bat zure parafernaliarekin, ez gatoz bat zuzenean hitz egin digulako eta gainera esan digu akusi derribo, kanpaina bat martxan jarri dute batez ere gobernu taldea eta PSE-ren kontra, eta kartelak ikusi ditugu gainera, ez bakarri PSE-rentzako kartelak guztioi, eta ez du komentatuko, baina benetan ikusten du zure estiloko kontua dela, eta ez da egia. Bestalde, EH Bildu bada aurkeztu du proposamen bat, Getxoztarra txartela garatzeko askotan proposatu du, beraz interesatzen zaie, eta udal talde honentzat ikusten dugu bai, nahi dutela, 500.000 euro aipatzen zituzten, eta orain eskatzen den partida 300.000 eurokoa da. Nik gehiago ezagutu nahi du proposamen hori, izan ere proposatutako inbertsio hauek oso handia lirateke, eta proiektu landuago bat eskatzen dute guztiok ezagutu beharrekoa proposamena, gobernu taldearen proposamenak aldatu alizateko eta zenbateko hori erantzuten dieten proposamenak egiteko. Merkataritza bizitegiari dagokionez, denbora bukatu zait, ez dut sakonduko gainerako kontuetan, baina batzordetan landu da, amaitzeko zera esango dut. Borondate kontua da, eta gure borondatea da, aurrekontua aurrera eramatea, lehenengoa da gure legegintzaldikoa, eta benetan espero dut adostasun gehiago eta gehiengoa lortzea aurrengo aurrekontuetan. Eskerrik asko. Eta Rodríguez jauna, azken txanda. Bien, voy a empezar por el partido. Alderdi sozialistari erantzungo dio lehenengo. Nik ez du kontu bat ere landuko, nik ulertzen du zuen interesekoa izatea biktima lan egitea, baina ez da egia, eta egia ez denez erraz utziko dut. Erronka bat zuretzako, erakutsi kartela. Erakutsi kartela eta erakutsi zuekin bakarri sartzen garela. Hortik aurrera, beno kartelak, gure kartelak, bai, egin ditugu, gobernu taldea aipatzen dugu bertan, EAJ eta PSE. Eta PSE-ri zuzenen ez diogu erantzun, gure gana jo zuen arte, EAJ zentratu ginen, baina, etxe bizitzaz ari garelarik. Zer azpimarratu nahi dut? Proposatu den ez bizitarloko bulego. Elkarrekin Podemosek proposatu du eta, guztio proposatu dugu, baina gero Elkarrekin Podemosek zerbait gehitu dio, zerbait interesgarria.
eta kontuan izan beharrekoak, etxebizitza arloa, aholkularitza zerbitzu bat, efizientzia energetikoaren arlorako, hori uste dugu garrantzitsua dela. OHZ-ari dagokionez, gauza bera, bakoitzak nahi duena esan dezake, baina OHZ-aren laguntzak ez ziren horrela laguntzen. Komunitate ordaintzen laguntzeko diru laguntzak horrelako izenen bat zuten, zerga bat ordaintzeko ziren, 2016an eman ziren, eta gero ikusten dugu epai bat dagoela 2014koa. Batxe Folandarekin hitz egin berriro gauzatxoa kontatzeko. Hori ze iradokitzen dizut. Eta baita ere, Alderdi Popularrak aipatu dituen bi proiektu horren inguruan hitz nahi dugu zehazki, eta bada Portuzarra eta Arrigunagaren arteko oinezkoen bide horretatik. Ezetza eman genioen bere momentuan, badago bidezko oinezko pasabide bat, Portuzarra eta Arrigunaga artean, gainera gobernu taldeak igo gailua jarri nahi dio, ez dugu inolako beharrik labarrak berriro zapusteko, y hay que aprender de la experiencia. Si el paseo de Donosti está cerrado cada vez que hay mal. Ikusten dugu itsasoan marea goia dagoenean behitxi egin behar dela, eta beraz, apurtzen den bakotxean zer egin, ez du zentzurik, ez dugu lertzen ez da ere, zein den ibaiaren inguruko pasealekua, ez dugu ulertzen, ni Romotik joan naiteke, berangoko biribilgureraino, oinez beste gauza bada, leku guztietan ez dela zementoa gongo, ez dudan bide sidortxo berde bat izango dut, baina bertaraino oinez joan naiteke, beraz, nire ustez, ibilbide hori iaia egin dago, noraino eraman nahi dugu aizkorriraino ez dugu ondo ulertu. Eta gainerakoa, esandakoa, ni gezurtia naizenez, gonbidapena luzatzen dizut Carmen zuri kartelak erakusteko, eta erakusteko guk erreferentzia peseri bakarrik egiten diogula. Eskerrik asko. Bueno, egingo dugu aurrera. Andrade jauna, zeure da hitza. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, yo para esta última intervención ya os iré explicando. Eskerrik asko, alkate Andrea, azken txanda honetan, gobelako pasealekuaren azalduko dut beste gauza batzuen artean. Dakizuenez nire helburua gobernu taldea da beti. Beraz, Inaziok bukatu du bere hitzaldia eta esan du aurrekontu hau trantsizizkoa dela. Urte batetik besterakoa, datorren urtean gero, la bomba izango dela hau. Nik gaur goizean esan dut, eta erakusten saiatu naiz. Nire ustez, proposatutako aurrekontuari anbizioa falta zaio. Baina, ezin besterik espero udal honetatik aurten zein datozen urteetan. Hausnarketa bat egin nahi dut, PSeko bozeramaileak esandakoren inguruan. Esan du, da noizbaiten entzun izan dut, batzar nagusietako kide baten eskutek edo, aurrekontuak lantzen direnean, aurrekontu goietan gobernu programa edo hauteskunde programa islatu nahi dela esaten da. Eta gero hori, proiektu hori aurkezten dela horren arabera. Nik ulertzen dut gobernu taldeak aurrekontu bat lantzen duenean eta aurkeztu behar dituela bere ideiak eta bere politika ekonomikoa, soziala eta abar ezarri behar dutela. Horregaitik irabazi dituzte hauteskundeak. Baina gauza da, gainerako bizilagunen kontra ezin dutela gobernatu. Ezin duzu aurrekontu bat ezarri bizilaguna kontuan izan gabe, hori ez dago ondo. Jende kopuru jakin batek ez zaituzte bozkatu. Beraz, beste alderdi politiko batzutatik etorritako proposamenek beste pertsona batzuen borondatea, erakusten dut zuei bozkatu ez dizueten pertsonena. Beraz, bezedez egin dezagun hausnarketa sakonagoa gainerako alderdi politikoen emendakinaren inguruan, gainerako alderdi politikoen ideien inguruan, getxo osorako gobernatu beharra dagoelako. Ez bakarri zuek bozkatu zaituzteten pertsonentzako. Argi dago, gobernatzaile zarete eta gobernutu behar duzu udalerri osorako, baina beraz, isla ezazue borondatea udalerri osoarena. Beraz, gaur aukeratu onetsi diren emendakinak, oposizioko alderdiek onetsitakoak batzuetan adostasuna lortu dugulako, askotan, eta egin dezagun esfortzu bat gure aurrekontuetara gehitzeko, zuek egindako diru mugimenduekin, posible delako. Carmen, utzi telefona mesedez. Beraz, nik uste dut aurrekontura gehitu beharko litzatekeela guztiontzat lan egin beharrekoa. Andrade jauna,
Eta Uriarte jauna, zeurea da azken hitza. Bai, alkate Anderea, eskerrik asko. Eta, bueno, EAJaren izenean, eskerrak eman alkateari, bereziki. Berak aurrekontui eman dion babesagatik. Eskerrik asko gainontzeko 23 zinegotxei, zuen lanagatik eta zuen pazientziagatik. Udal talde guztien langileei ere eskerrik asko, udal langileei ere eskerrik asko egin duen lanagatik, aurrekontu hauek aurrera ateratzagatik. Eta batez ere irritarroi zuen konfiantzagatik. Aurrekontu hauek aurrera eramango ditugu zuen konfiantzagatik, zuen babesagatik. Eskerrik asko beraz, getxostar guztiei. Aurrekontu honak dira, dudabarik, eta legialdi osorako plan batetan kokatuta daude. Ilusioz beterik garatuko duguna. Eskerrik asko beraz. Eskerrik asko Uriarte jauna. Orain enmendakinak bozkatuko ditugu. Asko daude, beraz hasiko gera. 11. 36, 3, 9, 3. Aldeko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. Abstentzioa, Partido Popularra. 8. 36, 2, 7, 0 enmendakina registroan. Aldezko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, Partido Popularra, EAJ, PNV eta PS Euskadiko Ezkerra. 21. enmendakina, 36, 4, 4. Aldezko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. Abstentzioak, Partido Popularra. 13. enmendakina, 36, 3, 0, 1. Aldezko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. EH Bildu bakarrik. Vale. Kontrakoak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. Eta abstentzioak, Elkarrekin Podemos. 15. emendakina, 36, 3, 7, 3. Aldezko bozkak, Partido Popularra. Kontrakoak, Elkarrekin Podemos, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. Eta abstentzioak, EH Bildu. 11. enmendakina, 36, 2, 9, 9. Aldezko bozkak, EH Bildu. Kontrakoak, berriro bai, orain 11. eta registroan 36, 2, 9, 9. Bai? Lokalizatu duzu? Bale. Ordenean ari naiz egiten, Aldezko bozkak, orduan EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. Abstentzioak, Partido Popularra. 18. 36, 4, 0, 7. Aldezko bozkak, Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PP, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. 9. 36, 2, 9, 7. Aldezko bozkak, Bildu, EH Bildu barkatu, eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. Abstentzioak, Partido Popularra. 10.
37, aldezko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrako bozkak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ. 23 garren enmendakina. 36.400, aldezko bozkak, Partido Popularra eta EH Bildu. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ. Eta abstentzioak, Elkarrekin Podemos. Bosgarren enmendakina, 36.267, aldezko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ. 15garrena, 36.401, aldezko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ. 12garrena, 36.394, aldezko bozkak, PP, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ. 6garrena, 36.345, aldezko bozkak, Partido Popularra. Kontrakoak, Elkarrekin Podemos, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ. Abstentzioak, EH Bildu. 17garrena, 36.379, aldezko bozkak, Partido Popularra. Kontrakoak, aldezkoak Elkarrekin Podemos bai. Kontrakoak, Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra eta EAJ-koak. 14garrena, 37.480, aldezko bozkak, Partido Popularra. Kontrakoak, 14garrena, 37.480. Pepen, bai? 14garrena. Orduan, aldezko bozkak Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ. Eta abstentzioak, EH Bildu. Bigarrena, 36.337, aldezko bozkak, Partido Popularra. Kontrakoak, PSE, EAJ. Abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. 13garrena, 37.489, aldezko bozkak, Partido Popularra. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. 18garrena, 37.491, aldezko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, EH Bildu, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ. 6garrena, 37.319, aldezko bozkak, Elkarrekin Podemos eta EH Bildu. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra, EAJ. Eta abstentzioak, Partido Popularra. 7garrena, 36.329, aldezko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ. 12garrena, 36.394, aldezko bozkak, Partido Popularra. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ. Eta abstentzioak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. 22garrena, 37.340, aldezko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, Partido Popularra, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ. 25garrena, 37.495, aldezko bozkak,
Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. 9. 36, 2, 71. Aldezko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrako bozkak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. 9. 36, 3, 57. Aldezko bozkak, Partido Popularra eta EH Bildu. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra eta EAJ. Abstentzioak, Elkarrekin Podemos. 8. 36, 2, 56. Aldezko bozkak, EH Bildu eta Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. 16. 36, 4, 04. Aldezko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra, EAJ eta abstentzioak Partido Popularra. 19. 36, 4, 11. Aldezko bozkak, EH Bildu, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, Partido Sozialista Euskadiko Ezkerra eta EAJ. 2. 36, 2, 07. Aldezko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. 20. 36, 4, 12. Aldezko bozkak, Bildu eta Elkarrekin Podemos. Aurkakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. Abstentzioak Partido Popularra. 4. 36, 2, 22. Aldezko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. Abstentzioa Alderdi Popularra. 6. 36, 2, 24. Aldezko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, Partido Popularra, PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ. 7. 36, 2, 28. Aldezko bozkak, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra, EAJ eta abstentzioa Partido Popularrarentzat. 3. 36, 2, 89. Aldezko bozkak, EH Bildukoa. Kontrakoak, PSE Euskadiko Ezkerra EAJ eta abstentzioak Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. 16. 36, 3, 95. Aldezko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra, Elkarrekin Podemos eta EAJ. 21. 36, 3, 92. Aldezko bozkak, Partido Popularra eta EH Bildu. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra, EAJ. Eta abstentzioa Elkarrekin Podemosentzako. 22. 37, 4, 92. Aldezko bozkak, Partido Popularra eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, PS Euskadiko Ezkerra, EAJ eta abstentzioa EH Bildurentzat. 19. 36, 3, 97. Aldezko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Kontrakoak, Alderdi Sozialista eta Eusko Alderdi Jeltzalea. 20. 36, 3, 98. Aldezko bozkak, Partido Popularra. Kontrakoak, EH Bildu, PS Euskadiko Ezkerra, EAJ. Eta abstentzioak Elkarrekin Podemosera. Eta 15. 36, 3, 04. Aldezko bozkak, Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos.
eta kontrakoak Euskadiko Alderdi Sozialista, Euskadiko Ezkerra eta EAJ-PNV. Eskerrik asko. Orain, itxoin, ez da, amaitu, Orain bozkatuko dugu 188 garren puntua urterako Getxoko Udalaren aurrekontu orokorraren proiektua behin-behingorako onesteko proposamena. Beraz, proposamenaren aldezko bozkak PS Euskadiko Ezkerra eta EAJ ditugu. Kontrakoak Partido Popularra, EH Bildu eta Elkarrekin Podemos. Honekin aurrekontuen osoko bilkura amaitutzat ematen dugu. Eskerrik asko.